Vinga, zu hemen. Eustak izan doan hau. Lehenengo zer doa bideo? Lehenengo bideoa doa edo zer? Jari, prestako. Bertatik itzai dugu. Bideo. Egunon guztioi eta ondo etorriak gaurkoan be Euskal Museo honetara. Euskal kulturaren bihotza izanik tokia proposa dugu berau euskaraz hitz egiteko, euskararen inguruan hitz egiteko, euskara bera entzuteko eta zelanez euskara aztertzeko be. Euskarak dituen soinu eta euskalki anitzak hobeto ezagutzeko erakusketa da egunotan bertan izango duguna Euskal Museoan. Euskara bere osatasunean ezagutzera emoteko ekimena. Euskarak aldaketak bizi izan ditu eta oraindik ere bizi ditu eta ojala bizi izaten jarraituko baditu. Seinale ona dalako hori. Moldatzen ari dan neurrian, aro berrietara egokitzen doala ere adierazten daualako. Holan egitea ezinbestekoa dalako edozein hizkuntza bizirik eta indartzu izateko. Badakizue Bernardo Atxagak zer esate ban, jaboia erabiliaz gastatu egiten dela eta hizkuntzak ordea aberastu. Euskalkiak batu, zailkatu, zaindu eta aztertzea da euskaltzaindiak dauan lanetariko bat. Eta horregaz batera, euskara batu baten beharrabe argi ikusi eban. Hizkuntza guztiak behar dabe eta daukate aldaera normalizatua ere. Ez dago, nik esango neuke, dakidanetik behintzat, ez dagoela hizkuntza hegemonikorik bere aldaera estandar bateraturik ez daukanik. Guk be hizkuntza normalizatua izatea nahi dugu. Beharrezko dugu hortarako eredu estandar bateratua izatea. Eta horixe da euskara batua. Egindako ibilbidearen ostean gainera, hasieran izan ziren ikamikak eta eztabaidak euskalkien eta euskara batuaren inguruan gainditutzat emondaikegu zalabe esateko moduan gagozala uste dut. Baina euskereak sekulako berezitasuna dauka eta hori da daukazan euskalkien aldaeren ugaritasuna, aberastasuna. Eta hori ezin da albo batera itxi.
ikusi egin behar da, ikusarazi egin behar da, balioan jarri behar da, eta agian momentua da ez bakarrik identifikatzeko zein dan euskalkiek euskara batuari egin beharreko ekarpena, baita ere, ekarpen hori benetan ezurmamitzeko eta horretan zeregin nagusia norbaitek badauka, euskaltzaindiak badauka behintzat, bera izan daikegulako gidari nagusia. Hizkuntzaren akademia dan neurrian, hori guztia euskararen mesedetan egitea jagoko eta eskaintzen dauzku. Zabaldu egiten dau bere lana. Kontua ez da euskararen aldaera bat, euskara batua hori gainditutzatago. Kontua da euskara bera. Alik eta euskararik aberatzena. Euskeraz ari dan edonor eroso sentidu daiten euskeraz ari dala. Horixe da importantena. Importantea da gainera, euskalki guztiak ondo batuta egotea. Izan be, hizkuntza bakoitzak nahita ez dauan bilakaera propioa gaitik, beste hizkuntza guztietan gertatzen danaren antzera, hainbat euskalkik desagertzera joko dabe seguruenik, baina seguruenik beste batzuk garatu be egingo dira. Eta oso garrantzitsua da testigantza guzti horreik batuta izatea. Hizkuntzak bizirik iraundagian, gainontzeko datozen belaunaldiei transmititu ahal izateko eta agertuko diren aldaera barri guzti horreitara behar dan moduan egokitzeko be. Erakunde eta elkarte askoren lanari esker, herritarren atxikimenduari esker eta herri erakundeen aldeko jarrera eta neurriei esker, euskerak aurrera pauso nabarmenak emon dauz. Eta horrein guztion aleginari esker da euskerea gaur egun eredugarri hizkuntza txikien artean bizibirritze prozesuari jagokonez. Nazioartean guri begira dagoz, eta nik esango neuke euskaltzaindiari begira ere badagozala. Eskerrik asko euskaltzaindiari egiten dauan lanagaitik eta eskerrik asko gainontzeko guztioi tartetxo hau eskaintzagaitik. Mila esker Bizkaiko Euskara eta Kultura Saileko Foro Diputatua. Egunon guztioi. Buenos días, bon día, buenos días. Egunon denoi. Mila esker, eskeranitz, muchas gracias. Azken batean, euskaltzaindiaren izenean jardunaldi hauetan dialektologiari buruz gogoetak egitea ez da berria. Bigarren nazioarteko dialektologia jardunaldiak dira, eta nik esango nuke gure historian ere ez dela berria. Hasieratik bertatik izan bai genuen, Iker sailean honetariko keskak. Irizkizunde hirukoitza hortxe dago, argitaratuta dago, guztion eskura, eta berak erakusten digu beinola euskaltzaindia sortu zuten haiek zeukaten kezka eta ardura. Non baitetik hasteko beharrezkoa da zer dugun ezagutzea. Eta zer dugun hori ezagutu ahal izateko beharrezkoa da ezinbesteko esango nukenik, herriz herri, joatea, ikustea, biltzea, sailkatzea, eta gero hortik ondorioak ateatzea, eta nola ez, gizarteari berriro eskaintzea. Horretan jardundu euskaltzaindiak gure atlasaren bitartez luze gainera jardundu, luzea izan baita, datu bilketa, luzea baita, nola ez, eta hala onartu behar dugu, egitasmo akademiko eta zientifiko bati dagokion bezalaxe, luzea izan baita, horren sailkatze lana, horren biltze eta sailkatze lana, eta nik esango nuke, luzea izanik ere, merezi izan duela, eta batez ere, aukera aparta eman digula, betidanik izan dugun bigarren helburu horri heltzeko. Hau da, Ia González, euskararen erabileraren ikuspegitik,
gizarteratzeko eta euskaldunok eurok jartzeko euren euskararen errealitatearen aurrean. Atzo erakusketaren inaugurazio ekitaldian esan genuenaren haitik gaur hasten gara jardunaldi akademikoak. Orduantxe esan nuena berriro azpimarratu nahi dut, Euskaltzaindiaren ongietorria emateaz aparte. Baldin eta badakigu zer daukagun, hortik egin beharko dugu aurrera. Lortu dugu testigantza, lortu dugu argazkia, argazki hori kaleratzen ari da. Argazki horrek ematen digu, behar bada egunen baten diakroniaren historiatik edo diakroniaren ikuspegitik oso baliagarri izan daiteken hizkuntzaren aurpegia, hizkuntzaren ikuspegia une jakin batean. Baina horrek ez gaitu ase behar. Horrek eskatzen duena da aurrera, aitzina joatea eta errealitate berriei muzin egin gabe, errealitate berri hoien aurrean lan egitea. Horretara bultzatzen gaitu. Seguru nago, bestaldetik, horren inguruan jardun beharko dela eta horren inguruan jarduteko aukera hemen, gaur, hasiko dan jardunaldi honetan, horretarako abagune ezina proposagoa dugula. Baina gure mendeurrenaren garaian, beharrezkoa da abagune hori baliatzea. Ez bakarrik zer egin dugun ikusteko, ez bada zer egin behar dugun hausnartzeko, gogoetatzeko eta etorkizun hildo batean jartzeko. Hori da gure helburua, hori da Euskaltzaindiaren helburua, hori da Euskararen Akademiak duen helburua. Batasuna ez da eraberekotasuna. Batasunak ez du ukatzen Euskararen kaleidoskopioa. Aldiz, batasuna oinarritzen da, batasuna aberastu egiten da, batasuna osatu egiten da, Euskararen kaleidoskopio hori, Euskararen prisma hori eta prisma horren kolore guztiak barnean hartzen dituenean. Eta hartzen dituenean, eta ez bakarrik, behar bada euskalkietatik datozenak, ez bada gaur, hiztun berriak ditugun hoiengan ere jasotzen duguna, hoiengandik jasotzen duguna ere kontuan hartuta. Beraz, hori da gure espiritua. Aldez aurretik, eskerrak eman behar dizkiet gurekin partaide izango diren islari guztiei, eskerrak eman behar antolakuntzan aritu eta ari diren guztiei, eta aspalditik esaten dudana errepikatuko dut. Ekin eta jarrai. Mila esker. Bai, eskerrik asko, Andres. Egun on guztioi. Hasi baino lehen, alkateak esan dit barkamena eskatzeko ezin duelako gaur hemen egon gugaz. Opa dizue jardunaldi probutzuegarria izan dezazuela. Bilborentzat, harro egoteko modukoa da Bilbon ospatzea Euskaltzaindiak bere 100. urturrena dela eta antolatutako 2. nazioarteko dialektologia biltzarra. Bilbon, pare bat egunean, aniztasuna landuko da, hizkuntza aldeerak jarratuko dira eta arreta jarriko da euskarak berak dituen aldaera batzuetan eta besteetan. Beti esan ohi dugunez, Bilbao eta euskara eskutik oratuta doaz. Guk, udalak, euskararen ezagutzaren eta erabilaren alde egiten dugu eta euskal kulturaren alde. Horregaitik da, axolazkoa gure sustraiak ezagutzea eta horregaitik daukagu horren axolazkotzat gure hirian gauzatzen ari den biltzarra. Hiri honek ateak irekitzen dizkizue. Hemen zaudete artean goza dezazuez hiriaz beraz
bere kulturaz eta euskara ibiltari erakusketaz ere bai, guk atzo izan genuen erakusketa ikusteko eta gozatzeko aukera. Aurreko jardunaldia aipatu nahiko nuke, Iruña izan zen eta parte hartzeko aukera izan genuen. Ordukoan, hizkuntza gutxiagotuak jagon euskeraz bizi izan zen gaia. Jardunaldi hartan, hizkuntza gutxituen eremua jorraten zen eta zenbait aurrerapen egin ziren. Euskara erabiltzeko alorrak eta hizkuntza eskubideak berneratu genituen. Gai hau, bestalde, udalak euskara zaintzeko eta haren erabilera bultzatzeko lantzen dituen ildo estrategiko bat da. Oso interesgarri izan zen jardunaldi hartan parte hartzea. Beste lurraldeetan egiten den lana eta Euskal Herrikoa uztartu ziren. Ikuspegi akademiko egokia bilatu zen eta euskara erabiltzeko alorrak eta hizkuntza eskubideak berneratu genituen. Orain, 2 hilabete beranduago Bilbon gaude eta euskararen aldeerak aztertzen jarraituko dugu. Gainera, azken urteetan dialektologiaren alorrean nazioartean egin diren azken lanak ezagutzera emango ditugu. Seguru nago, emaitza sano interesgarriak izango direla. Biegun hauetan hemen landuko duguna garrantzitsua da eta euskararentzat bai euskaltzaindiak berak egiten duen lanerako. Zorionak jardunaldi hauetan izango den maila handiagatik, espero dut probetxuzko jente dakiola gure hizkuntzari eta asti hartzen baduzue guri hiriaz ere goza dezazuela. Egun on bat izan, eskerrik asko. Jaun-andreok, herri ordezkariok eta euskaltzainok egun on guztioi. Joan den urrian Arantzazura deitu gintuen euskaltzaindiak, Euskara Batuaren 50. urte hurrenean. Egokiera ona izan zen, gure hizkuntzaren eredu estandarraren abiapuntua gogorarazteko eta handik ona egindako bidean garbiketa eta entresaka lana egiteko. Bilkuraren ikur eta oroigarri modura jaso genuen Euskara Batuaren eskuliburua, liburu formaz eta sarerako moldean. Laburpen egokia dela esango nuke eta modu argian ebatzita utzi duela, hala ikusi nahi duenarentzat behintzat, zertan den Euskara Batua. Zertan den, zer den eta zer ez den. Zer erabaki den, zer ebatzi den, zer gomendatu eta arautu duen euskaltzaindiak. Eta zer ez modu arinean jakiteko tresna lagungarria da. Eta beharrezkoa zen. Asko eztabaidatu behitugu urtetan zehar, zertzen eta zer estenaren inguruan. Batez ere gure lanerako eredu estandar komunikatibo bat lantzen joan garenean. Eta beharrezkoa zen modu zehatzean jaso eta zehaztea zeri deritzogun Euskara Batua. Gaurko egoeratik begiratuta nik esango nuke Euskara Batua ezurdura baten antzeko hizkuntza egitura dela. Eta ezurdura horrek gorputz bihurtzeko odola, ura, giharrak, zainak eta organuak behar ditu. Eta hizkuntzaren soinua eta gero hornitzeko eta jazteko, plazara ateratzeko hornigarriak behar ditu. Osagai eta edergarriok norberak armairuko funtzean, fondo de armario esaten dugu gaztelaniaz, armario funtzean gordetakoak izan litezke, edo beste nonbaitetik eskuratutakoak. Udazken atarian beraz, Arantzazura deitu gintuen euskaltzaindiak ezurduraz hitz egitera. Eta udaberriaren atxarrean aldiz Bilbora deitu gaitu, 2. nazioarteko dialektologia biltzar honetara, azal, osagarri eta edergarriz hitz egitera. Alegia, Euskara Batuarekin hasitako bidea, Euskararen euskalkiekin ontzera eta osatzera. Euskara Batua ez da euskaltzaindiak, ez du euskaltzaindiak egin. Eta ez du euskaltzaindiak egingo. Euskararen erabiltzaileok egingo dugu, edo ez da izango. Haren proposamenak, gomendio, aholku eta arauak jasoko ditugu, bai, eta aintzat hartuko hartzen ditugun bezala. Baina geu gara, Euskara erabiltzaileok gara, gure une oroko erabaki eta utzikeriekin, gure ohitura on eta txarrekin,
Ikasi eta ahaztutako lezio guztien bitartez, estandar hori osatuko dugunak, eta zernahitarako tresna bihurtuko dugunak. Eta hor kokatzen dut nik euskalkien ekarpena eta garrantzia. Euskara Batuak jantzi bat edo bestea hartuko du, aldiro, honako itxura hau edo besteko hura. Baina jantzi eta itxura hori erabiltzaile bakoitzak emandakoa izango da. Enborberak, beraz, hiztun edo idazle adina itxura hartuko luke erabiltzaile bakoitzaren ekarpenaren arabera. Bizkaieraren jantzi eta itxura handiagoa hartu beharko luke batzutan, eta nafarrerarena beste batzutan, edo lapurdi edo zuberokoarena. Sarritan, sarriegitan, gipuzkerarena hartu izan duen bezala. Euskara Batu eta euskalkien arteko zubi hau etengabe landua eta aztertua du euskaltzaindiak, beti bere sorreratik, baina bereziki azken 50 urte hauetan. Mendeurrena ospatzen duen honetan, on eta bidezko da bere ekimen jarraitua aitortzea euskaltzaindiari. Eta gaur, herri erakundeon ordezkariok biltzarroni hasiera ematen diogun ekitaldi honek balio beza horretarako. Ekin eta jarrai euskaltzainok, ekin eta jarrai euskaltzaleok. Eskerrik asko. Mila esker, eta orain ja jarraian hasiko gara lehenengo hitzaldiarekin. Beraz, zuek libre zarete. Edo entzule nahi baldin zuek geratu, zuek ikusiko dozuek. Adolfo Arejita euskaltzain osoa eta Iker Sailburua, mesedez, gerrarte aurkeztuko. Hemen duzu zure lekua. Ez dakit azkenean Ramon esan dio, handik edo hemendik. Jarri. Nik aurkezpen txiki bat egingo dizu. Egunon, eta beraz, programaren lehen hitzaldiari hasiera emateko Adolfo Arejita euskaltzain osoa, Euskararen herri hizkeren atlasa egitasmoaren zuzendaria gurekin dugu. Adolfo Arejita orkestean niretzat egia esan behar baldin bada, erreza izan daiteke eta aldi berean komplikatu xamarra. Batetik, aspaldiko adizkide garelako, aspaldikoak, ez zaharrak, aspaldikoak. Espaida gauza bera. Aspaldiko adizkide garelako eta esango nukenik ekimen, ekitaldi. Eta jardunaldiotan borondatez eta gogoz obligazio bat dauka euskaltzaindiak, hain zuzen ere, herri erakundeek horretarako lagundu dutelako eta laguntzen dutelako. Bueno, esango dut, euskaltzaindia sortu zenetik izan duela dialektologia lanaren ikerketa eta deskripzioa egiteko, plan handi bat egiteko asmoa. Zergatik, batetik aurreko mende 3 laurdenean egindako bideak berez zekarrelako horretara. Euskara etzen garaiaretan beste edozein hizkuntza. Euskararen egoera etzen Europako hizkuntza nagusien ofizialtasunaren bera. Premiak ez ziren estatu hizkuntza ofizialen berberak. Eta dialektologia atlas bat egitearen helburu nagusia ere
ez zetorren guztiz bat nire ustez behintzat hizkuntza nagusien lanarekin espreminekin. Estatu handi biren lurretan eta mendikate luze baten egalbiren artean partiturik, zegoen hizkuntza baten errealitate xumea zen, txikia eta aula. Hil zorian eta ezin bizirik zegoen hizkuntza batena, baina hala ere bizirik. Euskal hizkuntzak ez zuen 19. mendearen erditik onuntz inolako ofizialtasunik, ez erdi legezkotasunik. Eliza zuen ia aterbe bakarra, baina beti ere politika goraberen mende eta morroi. Eliz idatziek, kristau doktrinak batez ere, erabili duten eredua, gramatika eta lexikoa berariaz, baina fonetika ere egin batean, lekuan lekuko hizkeran eta administrazio lurralde jakin bateko hizkera, kakotxartean, aman komun antzekoan oinarturik egon dira. Gaur egun dialekto deitzen ditugunetan funtsean. Luis Luciano Bonapartek paradisu antzeko bat aurkitu zuen Europaren bihotzean, urrunetara joan barik, eta lurralde txiki batean, eta aukera sekulakoa izan zuen, mende erdi lehenago alemaniar erromantikoek, Wilhelm von Humboldt, aintzindari zala, estalgetu zuen paradisu bera. Dialektologia ikerkuntzak euskararen kasuan bazuen egoera horrekin zerikusirik. Hizkuntzak bizi zuen ahultasun egoera horrekin. Wilhelm von Humboldt, Prusiarrak, 19. mende hasieratan iragarri zuen, gero Segrario Alemani entzunion lenguan Arturo Kampionek ere epai bera sartu zuela, baina aspaldi izan zuen belaunaldi bateko kontua izango zela euskararena. Behar bada belaunaldi horrekin joango zela, aldenduko zela betiko. Baina mende hiru laurden beranduago, Bonapartek egin zuen ahalegin bat euskararen dialektoak, azpidialektoak, aldeaerak ezagutu, bereiztu eta identifikatzeko. Eta horretarako zer hautatu zuen? Hautatu zuen, da ez gaitu bat ere harritu behar, evangelio txatalak eta doktrina testoak. Hau da, Trentoko kontzilio ondoan egin ziren, finkatu ziren doktrinen testoak. Eta laguntzaileak ere halakoak hartu zituen. Hemen atzean dagoen, uste dut, zein da San Nikolas Eliza. Hor ezagutu zuen Jose Antonio Uriarte, Arrigorriagako semea, Frantziskotarra, eta ikusi zuen zer lokuzio oratoria ederra zuen, eta laguntzailea hautatu zuen. Eta horrela, Euskal Herriko hizkerak bizi ziren leku guztietan, batzuk elizgizonak, beste batzuk euskaltzale bestetarikoak, edo herrietako jende xehera ere kasuen batzuetan, eta horrezaz baliatu zen bere bilketa egiteko. Urrengo, 20. mende berria zita laster Resurrección Marea de Azkue. Hiztegi alorrean zentratu zuen bere ahalegin dialektala. Hiztegiaren, lexikografian. Bonapartek aditza erabili zuen, aditza izan da Euskal hizkuntzaren deskripzioetan hasieratik izango neukeia gorputz nagusia, aditza eta deklinabide. Azken baten latinetik eta zetorren tradizio baten arabera. Euskararen morfologiaz geroago arduratuko zen batez ere Azkue, baina hiztegiari eman zion lehentasuna. Eta Bonapartek finkaturiko azpiegitura gabe, ark zehazturiko hizkera dialekto banaketa gabe, etzen agian eta berak aitortzen du murgilduko euskal hizkuntzaren deskripzio lexikografiko zehaz bat egiten. Behar bada bere aitaren antzera, poesian babestuko zen. Poesia, esan dezagun, halako erromantiko moduko horretan. Eta lexikoaren deskripzioan, Azkueren ustean, arteragoko hiztegiak, esan dezagun, Larramendi, Eizkibel eta ez ziren fidagarriak.
ziren gehiago beste espiritu aldekotasun hizkuntzaren bat egin nahirik eginak, baina ez ziren deskriptiboak eta zehatzak, askoren ustez. Eta bestetik, arteka marteka handik zebiltzan glosario nomenklaturak, Mogel, Salaberri, Arakistain, mugatu egiak ziren. Eta askoek josuen, idatzizko tradizioko testuetatik ere, eskuratu ahal izan zituenak ez gaur ezagutzen ditugun guztien askoz gutxiago, horiek ere dialektoen eta dialektoen arabera markatu zituen horietatik hartutako hitzak, tradizioko gorputza. Baina askoren aleginik handiena dudabarik ahozko iturriak izan ziren, ahozko iturriak. Artean, beste inork egingabeko ahaleginaz eta lehiaz ustiatzea. Horretarako, Bonapartek bezala, elizgizonak, apaiz lagunak asko izan zituen lagun, baina baita zaharretxeetako aitonamonak, eskualde diferentetako euskaltzale eta idazleen kolaborazioa, eta inguru hurbileko zenide lagun eta laguntzaileak, informazio iturri garrantziz. Askoren hiztegia, ezer izatekotan, dialektala da, orduko irizpideekin. Eta gaur egun dialektologian darabiltzagun parametroekin neurtzeko ez bada ere, hildo horretakoa da. Ez da ahaztu behar, askoren eta Andres Urrutiek aipatu duen geroago Euskaltzaindia sortzeaz batera bideratu zen erizkizunde hirukoitza, triple kuestionario delako hori, ez zuela egin Euskaltzaindiak berak ere lehen dialektologia leginak ez zituen egin, bakarrik jakitunen gogoa eta premiei erantzuteko, baizik eta hizkuntzaren hil edo biziko erronkari laguntzeko, helburu pragmatikoa izan zen. Literaturarako baliagarri izango zen hiztegi korpus bat bildu nahi zuen. Larramendik lortu ezin zuena iritsi nahi zuen, bere hiztegia idazleentzako tresna baliagarri gertazedin. Eta alaixe gertatu zen, Pirineos hegoaldean behintzat. Ez ditut bere jarraikitzaileak aipatuko. Erizkizunde hirukoitza, 1922-25 bitartean, ikusten da Euskaltzaindia sortuta gutxira zertu zela, ezta? Da hor, azken baten hizkuntzaren morfofonetika, fonetika eta gramatika atzizkiak eta horrelako persona izen ordain deklinabideolako gauza mugatuak aipatzen ziren. Baina harin egin zuen kuestionario hori eta harin bideratu zuen. Gero, tamalez, gerra dela eta ez dela hor geratu zen bideratu gabe. Bueno, hirugarren urratsa da Atlasarena, ez da, orain ezagutzen dugun Atlasarena. Baina horren aurretik izan ziren beste alegin batzuk ere azken baten honetara ekarri gaituztenak. Aipatuko dut, gerra aurrean bertan, Hugo Schuhartek egin zuela Sarako hizkuntzaren deskripzio bat, Zurketnis des Baskischen von Plazara. Eta 25ean, William Rollo Holandarrak, The Basque Dialect of Markina, eta gero, batez ere lexiko gintzan etorri dira barruko aleginak, kanpotik barrurantz izan da dinamika. Eta etorri ziren, nik bi aipatuko ditut importanteak, lekuko hizkeren deskripzioetan, batez ere lexikoan, eta da Toribio Etxebarriaren el euskera dialectal de Ibar, eta Candido Izagirreren el vocabulario de Aranzazu Oñate y zonas colindantes. Eta bada beste bat kanpozarra, urrunekoa, Nils Holmer dalakoa, apuntes bizkainos, materialak argitaratu zituena. Horrek danak 60-70 urtera arteko zeretan. Azken baten, Atlasaren aurreko aleginak dira, baina hor bada beste figura importante bat, azken baten Atlasaren sorreran izango dana eta bultzatu zuena, eta da Luis Michelena, Koldo Michelena. Bueno, Atlasgintzaren kontuan izan da, Euskaltzaindiaz aparte, beste alegintxo bat ere, eta aipatu nahi dut, ezta? Da izan da,
1983an Euskal Herriko Atlas Etnolinguistikoa, Aranzadi elkartearen bidez liburuki bitan dakidala argitaratu zena. Baina, erreferentzia asko lana duda gabe da gure Atlasaren korpusa. Kontua da, eta honen ustiakuntza, nolabait zelan bideratu. Dakizuenez, 1000 bidera aipatu ditugu, 3.000 galdera, 800.000 bat hitz erantzun, 4.000 orduko inguruko grabazioak baditugula, eta azken baten nik ikusten duana horren oinarri hori referentzia dela, eta horren referentzia gabe ezin daitezke albo ikerkuntza asko egin. Zuk nahi baduzu, edo Herrigoitiko, edo Gipuzkoa, edo Iparraldeko, edo zein lekutako monografia dialektal bat egin, ezinbestean jo behar duzu, gaur ja konsultagarri duzun gure Atlasaren iturrietara, korpuse ja sarean dauden horietara. Bueno, zertan aitzinatu daiteke, honetan behar bada Xarles Bidegainek, ez dakit denbora zelan nabilen, zertan aitzinatuko daitekeen oraingo honetatik zerak. Nik apuntatuko ditut puntu batzu. Batetik uste dut, Atlasak 300 puntu edo kontzepturen inguruko inkesta berez handia izanik, hor badituela alderdi batzuk etorkizunean osatu ditzakeenak. Lehen landutako eremu semantiko batzuetan. Zergatik, lehen genituen baliabideak ziren artesanalagoak. Sareak irekitzen ditu beste bide batzuk, inkestak modu mugatuagoan, ez 155 lekutan, 155 informanterekin, baizik eta eremu mugatuetan eta era bideratuagoan egin ahal izateko. Eta lehen bildu ez diren zenbait arlotan edo eremu semantiko jakin batzuetan askoz ere terminologia, askoz ere materiale gehiago biltzeko. Giza bizitzaren zikloarenean adibidez, izan dira etnografia aldeko beste monografia importante batzuk, orduan horrek bide gehiago irekitzen du. Lan bizitza zikloko alderdi batzuk, haurtzaro eriotze eskontza, nahiko ondo hornituak daude, beste alderdi batzuk ez behar bada gizarte bizitzari buruzkoak, eta hor uste dut badagoela nondik nora lan egin. Langintzen mundua, langintza asko, baina langintzak Atlasean kontemplatu dira, da ondo finkatuta hain zuzen ere Euskal garai hor 80. urteetako gizarte errealitate tradizionala entzatarturik, baina pentsaturik lurralde osorako zela, horretatik eginda inkesta orokor bat, baina badira hor ere lanbide batzuk, zer esango dut, nahi baduzue teilaginenak edo alfareruenak edo lur horrelakoak eta hainbat, eremu askoz bere mugatuagoak direnak, hau da, lan egile gutxiagorenak direnak, eta horietan Atlasa aberastu daiteke, asko eta asko. Lehengo arloei oratuta, ez naiz luzatuko horretan. Badira, lexikoan bertan, urrunago jo gabe, eremu batzuk gehiago sartu daitezkeenak. Eta nik ikusten dudan beste alderdi bat da apuntatu baino ez dut egingo, baina ondo dakizue, Atlasak, oraingo Atlasak, lexikoa duela zutabe nagusia, eta gero gramatika duela albo osagarri bat, eta gramatikaren alderdian morfologia gehiago, sintaxia apur bat eta fonetika beste apur bat. Nik uste, Euskaltzaindiak urrengo hildoak bultzatu behar lituzkeela bere premien arabera apur bat. Hau da, Euskaltzaindiak
zertan bere aholkuak, arauak emateko orduan, zertan ditu premiak, zertan behar du oinarri sendoagoa. Nik uste alde horretan, gramatika aldetik, baduela alderdi bat oraindik betekizun. Alegin handi bat dago egina, baina idazleetan, idatzizko tradizioan oinarritua. Lehen urratsak eta gainerako materialak, eta badit ondo ezagutzen dituzue. Baina, ahoskotasuna dago oraindik ez behar bezala eta modu sistematikoz deskribatua. Hor nik uste dut, ez ditut zerrendatuko gaiak, baina baduela gramatika deskriptiboaren aldetik, baina ahoskotasunean oinarriturik zer bildu eta azken baten onomastikan edo literaturan eta beste alderdi batzuetan eta korpus idatzietan egindan bezala baduela Euskaltzaindiak hortik ekarri berri baten premia eta hori zertu beharko luke. Eta amaitzeko, aipatuko dut, eta hau Charles bidegaini askotan entzun diot, atlasean bere barruan izkutaturik bada altxor bat, altxor importante bat, etnotestoak ipuin, pasadizu, errefrau, legenda, etnografia edo herri jakintza deituko genuen eremu zabal horretako materiale asko dago, oraindik 4.000 orduen horretan dagoena, sailkaturik dago, baina nolabait loratu, gizarteratu beharko genuke, oraingo atlasaren, esan dezagun, lexikoaren horretatik, lexiko hitzen soiltasun horretatik, esaldiaren, hau da, ezur mamitzera lagunduko duen material hori, baina dagoena, hor dagoena, hori modu sistematikoz elaboratuagoz gizarteratzen. Nik hortuk ikusten ditute gure atzera aurrerako soak. Eskerrik asko. Mila esker eta orain Amaia Jauregizar eta Charles Bidegain urreratu mesedez. Nola egiten da hori? Martxan, nola da? Martxan? Berak pasatuko du. Martxan dago. Ja. Bai? Hasiko gara? Hau, dut ikusten da. Nahi duzu zutik egin? Ez, doio ikusten da. Atzera. Nahi duzu azter? Test. Egunen guztioi, Charles Bidegainek 1989an Jan Aritzelarren eta Jan Luis Fosaten zuzendaritzapean tesi egin ondoren, urte askoan Euskal Hizkuntza eta Literatura irakaslea izan da Paueko eta Aturrialdeko Unibertsitatean. Euskaltzain urgazle izendatua 2003ko martxoaren 25ean eta Euskaltzain oso izendatua 2009ko martxoaren 26ean. Euskaltzain buru ordea da eta Ipar Euskal Herriko Ordezkaria Akademian. Euskararen herrizkeren atlasa egitasmoan arduran teknikoa da eta egitasmoaren hasieratik dabil honetan. Horrek esan nahi du, berea dela merituaren parte bat behintzat, berea dela galde sortaren diseinua, berea dela galdetzeko prozedura, bereak dela besteak beste informazioaren informatizazioaren gainekoa, eta lanerako metodologiaren gainean erabakitakoa. Charles, zure da hitza. Egunon, aipamen batekin hasiko naiz, joan den hastean hemen ginuen delako Pedro Sánchez bat, gobernamendu burua, eta halako hitzak izan zituen idatzi urrezko erregistruan Euskaltzaindian.
Euskarak iraganaldia aberatsa izan balin badu, adian aberatsago duke bere etorkizuna, espainolez esan da. Nik uste dut hitz ederrak direla eta aplikatu nahi dizkiot Atlasari. Adolfo Arregitak aipatu duen bezala, historioa badu Atlasak, usta diorria eta uste dut memento ona dela, baldintzak onak direla, programazio eder berri baten editeko. Proposamen guziak gain giroki aipatuko ditut, luzea litateleakoz bestenez. Lehen biziko hori da Baionako untzia katedralan daroena, konparatzen dudana gure Atlasarekin, adian ez dela joando aldezruaze. Serida, Adolfo aipatu duena, unen beste galdera, ez dakiru ere zonbat ordu, 4.000, 5.000, esaten didate, eta gero oso luzea da. Gelditzen dena da, antolatua da, informatizatua da, astapenetik. Dena ez da tratatua izan. Tratatua izan dena da, gehienik, mapetara joan dena. Mapetara joaten ez dena asko da, eta bereziki badira grabaketa batzu lo daudenak, oso ondi konserbatuta bada lo, ez baita dena transkribatua izan. Anitzetan galdera bat egiten da, Atlasa zertarako, eta askok erantzuna badute deusetarako. Nik horri erantzuten dut egia da, latza dela, fortaleza bat dela, zerbero anitz, zaila dela sartzea, datuak brutuak batutik urrun. Nik uste dut bestalde, datu bilduma handia dela, gigantea da, astapenetik antolatua, eta azken urteotan soziolinguistikak aipatzen dituen gauzak astapenetik ez zituen asmatzen ahal, baina alere arlo hori uni ere erantzunak ematen ditu edo bederen ikerketa egiteko bidea. Beaz, nunaro, bai, Atlasa zer da tresna bat dialektologian erabiltzeko. Alde batetik, ahozkotasuna badu bere pisua. Guk biltzen duguna da ahoz. Eta ez da atxular, ez atxara. Ondarruko arrantzalea kontuan hartzen dugu edo nun nahiko hartzaina. Eta atxular usten dugu iztegian. Inkesta gintzaren pisua ere haundia da, hori da egin duguna, baditu bere baldintzak, komunikazio pribatua izan da, ni hemen inkesta egilea eta parean lekuko bat, mintzokide ezaguna da, ez da idatziz bezala, bada afekt handia, egoera batean errotua da, presentzia bada, elkarre eragin handia bada, elkarrizketa bada, eta diskursoa bat-batekoa da. Ez dute demorarik izan, beharrik idazteko eta gutun batzuen bitartez egiteko, ataz batzuetan bezala, egin duten bezala. Zaude, atzetek, berriz. Arreologia detzen dut, eremua hori dela konzeptu oso handia dialektologian, baina baita ere kontinuum, hori aipatua izan da. Guk ikusten duguna aldatzen direla gauzak, baina alako sistema baten barruan, euskararen sisteman gure kasuan. Eta uste dut hori Atlasak bere datuetin lan egiten du, baina dialektologia konparatista da. Konparatzen du izkera bat auzoekin. Ni konparatzen dut lehen kursu hitzarekin. Lehen kursu zer da, ez bali maduzu, kursiak ez bali dituzu. Beti erlatiboa da, behar da, egoera batean izan. Eta izkerekin ere gauza bera gertatzen da. Kontinuum bada, edo forma fonetikoa, nola aldatzen den emeti, badira asko ikertu da hori, Europan, eta jo bada forma ere adieraziarena, erren edut, signifikatua ditzen baita, nola kanbiatzen den ere zentzua. Etxempluak emango ditut. Nunaro, txelida, otoi, ordean, korpusaren helburua zoin da. Alde batetik,
hipotesia teorikoak egitea informatzen ditu, baliostatzen du edo ez. Joaten ez, korpus baten ikustera, egia ote da. Eta informazioa biltzen du, balin bada, 5.000 ordutan ez balin bada, ez da inoiz agertuko den, gertalitake, eta fenomeno batzuen existentzia erakusten dut, ea erregulartasun batzu badiren, ene isartuko lege fonetikoen balioan, eta badut iz barbaro bat, serendipitatea, eta hori zer da zerbait atxematen duzu bilatzen ez duzulait. Baina ariztira, arere, ondioka bezala, perretxiko bezala, ibiltzen, alere. Eta batzutan agertzen zauzu, pentsatzen ez duzun tokian. Eta hori korpusean agertzen da. Gero ez du denborarek izateko, fonetikan eman dezan, nik erreten dut, mendiz joan naiz, mendiz joan. Baina eskola ondi darkien batek, ez du horrela esaten iparaldean, erreten dut, mendiz joan niz, jo erreten du kontekstu untan. Ez dut bilatu, baina korpusean badaro. Mapara ez doa leku tipia delakotz. Hori detzen dut delako izen horrekin. Bi etxemplu eman ditut. Zeren bada ere, alako ez konflikto, baina korpusaren eta atlasaren artean zer. Gure kasuan atlasak egiten du korpusa ere. Korpus untxalaz etortzen da zuzen bidetik, korpus juriz, antolatu da eta ez da bakarrik bilduma. Espainian eman dezan, gaztelerari buruz, bada korpus famatu bat, kozer, hemen Pilar Garzamutonek eta gero Inez Fernandez Ordonez, beti trompatzen naiz izenarekin, idazten dute hortaz, eta askotan erraiten dute, atlasak atxematen ez duena, korpusak horren berri eman ezakeela. Parentesis bat, etxemplu gisa ematen dute, eskola herrian, hemen espainolez egiten da leizmo. Le llamo a Pilar, omen ez dela esan behar. Hemen hola esaten da, eta hori atlasak, hando atlasak, ez dute altsatu, bana korpusak bai. Gure kasuan hori gertatzen da ere bai. Galdera batean bilatzen ginuna ez, bana korpusean badan nunbait. Ordean, Fernandezek erraiten duena da, ezkontza polita izan dela korpusaren eta zerraren arteko eta atlasaren arteko lana. Kampoan ere badira, hemen zan Korsedan bada Banque de Données de la Langue Corse, gero bada Trésor de la Langue Occitane, izena antzidut inglesez sintaktik zerbait RBR-etan ere bada atlas sintaktiko bat, eta hor asko bildu dute, lehenik galderaka du bezala eta jo teksto libroak. Inkesta dintzan, gauza batez arro balin bada naiz, inposatu nuen, inkesta egitea ez galdera eta erantzuna. Tekstuak ere bai, eta frora da hemen badaulet dela tekstuak. Lana luzatzen du, baina nozez kalitatea ez da tipiaroa izan. Ordean, etxemplu gisa hartuko du, behaz, bi hartu ditut. Pilar Garzamutonek nunbait aipatzen du, si el DRAE, el Diccionario de la Real Academia Española, utilizase los atlas lingüísticos. Quiere decir que no, ez ditula baliatzen. Eta hartzen du etxemplu bat, la dueña. Berba ez dakizue, beste nun bat, Sabadeño deitzen dute, da embutido bat. Janari zerbait. Eta hori agertzen zen, Aragoiko datu gisa. Eta berak erakusten du atlas gintzari esker, hitz horren erremua askoz handiagoa dela. Mapa ez dut ekarri. Atlas gintzat zuzentzen du, historiak bere, zeren historiak xerroxe ipatuko zuen hango atxulak bat, ez da asko mintzatzen, enozez, goenaz, eta izango zuen lekukotasun bat edo bi, eta ez beste. Eta alde hortatik, atlas gintzak, hemen ere bai, enozez, non da Miriam, bai, zera, histeria aberazten aldu. Beste etxemplu bat, arurtzen dut ementit, eta Marie-José Stefanagi d'Albera, Korseran ibiltzen dena, atlasa egin haintzin, lebadura, legamia edo altxagarria, horre hori aiteko, bazuten izbat, rnuime, ene Korserako hizkuntzan. Eta rnuime filologuek del latin nutrimen, janaria.
baina Korsegako atlasak eratesten du, badirela pila bat hitz diferente, eta azkenean, eta lekuko batek erraten dio, bara, hori da berriztatzeko, aste batetik bestera, horia, baliatzen zen horre, pasta hori. Eta azkenean, viene de renovar, gauza berriztatzeko. Atlasak, frodatzen du gauza bat, lehen, bestenez ezin zena ikusi. Eta uste dut, jure eta soan ere, zerbait, hola, gertatuko dela, espaniz trompatzen. Horren, eman dut, pixka bat lotua Pilarrak erakutsi du eremua. Horren, enesemeari galein diot, zerbait editia. Guk baduru El Rio Uhaitz. Siberuan, belzez ikusten dut, ikusten duzu bospasei herritan erraiten dela U-haitz, U-haitz, Urdaiz, torrente, handi da. Burzie, duela 100 urte ibili zen, eta ikusten duzu duela 100 urte U-haitz, ez dela bakarrik siberutarrez erraiten eskuin, badira beste herri batzutan, eta militarra izan gabe ikusten dut izan dela eremuaren tipitze, murritze bat azken denboretan. Oian, Pilarrek erakusten duena edatzen dela, nik hemen erakusten dut nola tipitzen den izbat, eta seurniz, haren onduan, haren ordez, sortu dela erreka edo ura handi edo ez dakit. Atlasa izaiten alda ito bat, enetako alderdi hartaik. Bestia da El Milano. El Milano zerrendapitetea dela eta goian ikusten baduzu bardozen mu-lu. Idatzia da mulu, mu-lu. Del latin milbanus. Eta bardozen ez da siberuan super-hiper siberotarra da. Zena egiten dute L latinez bezala, ez R, eta egiten dute U-U. Siberotarrak egiten ez duena. El miru, muru. Denetan ikusten da miru, hemen, han, Gipuzkoan ere bai, eta aldiz berdez, ulaintza eta ilaintza. Kasualitatez, Michelena jaunak, bere fonetika historika baskan, erreten du, ilaintza puede ser que se ha perdido una labial inicial. Aski da realitia, Michelena. Eta ikusten bali baduzu tipi domintxinen, ez ikusten duzun ulaintza eta ilaintza, herri batean bada 1000 aintza. Horret frodatzen du, ilaintza lotua dela miruarekin. Eta hori ez genuen pentsatzen, astapenetik, mapak begien antzinean ematen dauku. Hori guai alzatu dut, bene kasu anitzetan interesgarri dela uste dut. Orduan, etxeko lanak ere baditut, hori da, miru, ikusten dut. Eta ilantza, Michelenak erreten du, hoien hartak esaten du, ilaintza. Eta guk bildu dugu, bai ilantz, bai ulantz. Eta dudarira be, asimilazioa dela eta berriaro da ilantza baino. Horrek erakusten du, eremua ikusten du, eremua da denboraren proiektzio bat. Beraz, diakronia eta sinkronia ezaguna den bezala agertzen direla bietan. Etxeko, hori da. Hemen bada belzez, hori da elgabilan, lepervier, belatxa. Nunbait esaten dute azpeitia inguruan, hori da karitatea. Eta lekukoak bera esaten du, karitate gutxiunak, elgabilan. Eta zer ertatzen da, ikusten da auzoko formekin, que viene de Gabilan. Ez da karitate, gero izan da paronimia, bada jarri ikusten da Gabilan Kaprin, RD, eta hori fonetikan ibiltzen den jendeak esplikatuko du, gut datuak ematen ditugu. Belatxa eta hori apart. Uste du behaz, laguntzen duela unek. Etxemplua, behaz, erromanistek eskorat jakin gabe, denbora baute ikusteko, de rata raton, mila forma daudela eta arbola egin ditate. Gauza bera latinetik etorzen ezten hitzarekin, la hormira baditugu hogei eta 5 forma, beti irusilaba, xe, zero, i, naur, naurri, naurdi,
posible da arbola egitea. Nien ez hasti aditua fonetika historikoa, pentsatzen dut harrikita ona dela eta atlasak ematen duela. Hor pixka bat komplikatua da, hemen erakutsi nahi dut, aldatzen dela ez dela forma fonikoa. Baizik eta motivazioa deitzen dena. Zergatik ote espantapajaroz. Bueno, bai, bada txoriz, ularri, jagola, baina. Ni abiatu niz, esanez, Nafarroan, Siberoan, kuso. Ataun inguruan kukuso. Eta Bizkaian kuso. Beaz, espantapajaro da la pulga. Zergatik ez dakit. La pulga balin bada, izango da insekto bat, eta onduan baduzu kuku, mamu, mozorro, marrika, insekto guziak. Marrika da, iparaldian, gizon bat emazte jauntzitan ibiltzen dena, ez da beste zerbait. Eta txori malo, uste nuen, malo para los txoriz. No, malo da, barbalot, insekto, ataunak esaten du, un insecto nocturno maléfico. Beaz, denetan, naiz, hitza oso diferente den, ikusten da, badela batasun bat nunbait, bederen motivazioaren aldetik. Hori da, gauza bera. Horrean, ea gartutu behar den. Nik uste dut, ikasi dut izbat Miriamen esana, friendly, nien lesan. Esan edut, bildutatu datu guziak, konsultagarria go izan behar direla. Bai idatzizkoak, bai hauzkoak. Ez da guztiz horrela, en ustez. Transkribatu ez diren soinuak eta editeko dira. Luze da. Gero? Orduan, ordenatu behar da, ea osoaren arabera. Guai egiten da liburuka. Orduan, konsulta berri batzu kreatu behar dira, salkapen egin behar dira, eta hor bada lan bat, lan gure taldean behar bada egin behar ez dena, egin dutena delako tezok hortan, edo zoin hitz batek badu beti bere lema eta alaz bere etimoia. Eta ordean aldrebes ari naiz, zer da hori, zertaz etortzen da, nuntik etortzen da, posible da hori ikia. Eta behaz, indizak eta behar da ahaltsua izan. Xerida, tratamendu berria esan nahi zer den, lehenik osagarrietan, osagarria deitzen ditut, salto egina, Jona. Zer dira ez ezko datuak, evangenepen arabera, gu jendere esaten duzu, galiten, hau nola deitzen duzu, biltzen. Eta ondutik, plausible diren hitza proposatzen. Eta berat esaten du, bai ez. Ni proposatzen dut, zaila izango da iztegi gileentzat, ez ezko datu hoien tratamendua egitea ez baita egina izan. Egin dugu itxuki sobera komplikatua mementoko mapat lehenik. Orduan, ni konparatzen dut, ez dakit hausuman ezagutzen duzuen lexikografian edo Korben eta Kasigia, variazioa kontuan hartzea iztegietan. Beaz, hitz bat, proposatzen du, sukarro, zer da sokarro, ez dakit iztegiak egiten du. Sokarro entzun du ez dakit zer den. Nun jatopikoa, hitza nun bildu den. Gero eman ezan galiten dut, zut esperar aidurunaro. Eta bea esaten duzu, bea ez. Bea enetako eskutsar. Bea eskutsar. Kontuz, deklaratiboa da, lekukoak esaten duena, berbada ez da egia, guri izanen da, joite ikustera egia den. Edo hori Martinan esaten da, berbada eta ez. Bada beste xerida, behaz, ondokoa, bada alderdi diafrekuentziala barka hitza. Hitz hori seskezi ez dizuru erarten. Egan nahi du berek esaten dutela. Guri da
joitia ikustera, ea frekuentzia handia duen, ala ez, hizterian ere importanta da, gero batuaren aldetik eman ezan. Berezia ere bai, dia teknikoa deitzen dut, eran nahi dut, ardi bat bada zerratuta, hemen daruru bezala zerratuta ez, hortzik ez dure jaro egiten, hori da zerratu hitz teknikoa, edo hortzik ez du ezartzen, eta ezarri hitz teknikoa da. Eta hori sartzen dut beste sail batean hiztegiak egiten aldu. Gero, hor pixka bat, plantakoa ezarri dut, behar bezalakoa, diakonotatiboa, gane dut, ume egin du. Zuendako behar bada ume egin da oso polita da. Bestalian, emazte andre bati hori egaitea, iraingarri da. Ezin dut esplikatu zeratik. Gane dut, konotazioaren eltit itxusi da. Ze zorro daukan, oso gozer, hiztegi batean unen marka eman behar dute eta proposatzen dute egitea. Gero, ondietorria den ala ez hitza hori dia integratzailea. Horien, batzutan falsoa da, Guk ganbera egiten dugu, ez da eskoa hori, gela arren behar da. Ez da huartzen gela latina dela ere, berdin da. Juzgatzen dituzte gauzak eta gero aipatuko dut. Eta azkena diamezikoa da, nola hitz egiten duten, eta ez duzu ulertu, errepikatzen dute zuk ulertzeko moduan, eta rumbinaz ez da ditzea da, behar naz, hola komprentzen dut, baina ez da berdin. Edo dut ihoi siberotarraz, ihoi egiten dugu, idazten dugu, erori, eta batzuta, berriz ezartzen. Uste dut horrekin, zaude, xerida, posibele litateela eta interesa baduela Waiko batuarekin. Egan nahi dut, gure lekukoek ebaluatzen dute bere mintzatzeko manera eta are gehiago besterena. Betiko klitxeak, han hitz guziak jaten, dena jaten dabe, eta zeizak. Baina posible da ene ustez, hortaz lan egitea. Oharrak badira, hasti da apuntatzea. Eta ikusi behar da, zein da fenomeno gehien ebalueketa baiezkorra edo ez eragiten duena. Ahostera da, han egiten duenet, leizti, frantzese bezala. Jota ezin diasan egiten duenet, ez du jauna esaten. Edo maileru gehieri, bentaine eta baio. Horien, badira klitxeak, urgun arrurdu egiten dira. Eta gero, zein dira emandako arrazoinak ebaluaketa egiteko. Eta anitzetan hor badira ez direla mintzatzen lehen bezala, badela dekadentzia bat, hezkuntzan ere bai, edo estetikoaren kontra egiten dela, eskualdun guziek berdin izin behar dutela, ez dela ondi alde egitea, eta B maileko jendeen ezaurarria dela, eta milako, eta hor bada gauza bat eno ustez, ikertu behar litakeena, gaur ere badu enetako bere pisoa, euskalki guziek, edo euskalkiaren arabera, jendet ez dute indar bera egiten behar batuari buruz. Eta hori nolazpait egiten dute. Bidenet aipatu baitu hor, ez dela askien zuten bizkaiera, eno estez, edo siberotarra, eta bada zerbait, distantzia linguistikoa objektiboki urrunago delait, normala da, batuari buruz joiteko urrats handiagoa izaitia lorgantekak egin gabe. Eta eno ustez, oharrak egiten dituzte hortaz jendeek eta balio luke hortaz mintzatzea nahiz etzen astapenean atlasaren helburua eta orduan labof nogotezen ez dinatien ez eta ere Bourdieu. Bourdieu aipatzen du la exis corporel, gorputzaren etxia. Gane dut, hitz egiten delaik, nire bai, gorputza ere mintzo da, azentoa, indarra, diarioa, eta hor ere ebaluat eta bat, hori gitano bada, ez da egan behar, ditua bezala mintzatzen da, duzet itentu, nahi, paralean, edo gorputza ez dauka, hau aldiz izlari da. Ez dute horrela erraiten, baina eno ustez, interesgarri hortaz lan egitea. Waiko batua dela eta. Zer dira osagarriak?
astertanoa, Barta. Osagarria da hitz bat, bildu duguna mapara ez duena. Nola deitzen duzu latrutxa, arrainkari amurrain. Ni amurraina harrapatzen dut alako insektu tipi bat, harri azpian, zertadu deitzen da. Zertadu behin entzuten dut, osagarri, ez du mapa egiten. Frantsesez, portoboa, hemen ez da nola deitzen den. Edo, fonetikan berdin, fenomeno bat behin entzuten dut, martatzen dut. Ordan, komplikatua da, eta behezetik gure hiztegi edileentzat zaila izan da definizioa. Definizioa bada, lekukoak ematen duena, aktualizatua, nik detzen diot, eta hiztegiat noa erranen duen. Estela Batuaren definizioa izan do, segurazki. Nik uste dut, lekukoak eman duen glosa importanta dela. Badira ereduak kanpoan, Chambon irakurri behar da, daizto da, baina interesgarri da. Bada glosser de patois de la Suisse romande, hartu dut, eman ezan Kaminot, inatik edo hartu duena amikuseko euskaraz, edo bada beste Kamino bat luzaiden, ez da ditzen bat hitz dituen, baina duk baduru horren beste, edo astoz dio herrian hitzetan. Ez da normal duk ez egitea, arrazoen dute eta egitea. Dut hori lo ustia ez da hondi. Beraz hori osagarrietan sartzen da, letzikoa degenik ez bakarrik. Gero, gramatika, Adolfort zuzen aipatu du gramatika, nik hemen aipatzen dut, tekstuak baditugu. Nik erreten dut, zer egiten du narrazio batean, zein da plus hori, egiten baitu tekstu bat ez dela bakarrik esan aldien justa posizioa. Zer egiten ematen jo koherentzia, xarrol egiten dut. Badira kohesio markatzaileak, hitzak, bai, uai, eta ora, konektarailuak eta gero adberbio zein nola erran kuadrotzaileak, eta uste dut gramatika horren arabera ere gure tekstuak ematen dutela material ona. Gero fraseologia bat zer den forma izoztuta. Esaten duzu gauza bat izin duzu aldatu. Nik esaten dut, gatu honek badu beste bustanit. Hai gato enferrado eta hile handi ez urrosa. Zerrote da aman komun eta bildu dituru anitz. Indezak eta egin behar da, train bat galdu genuen, hor bada Manuel González eta antzinuen egin duen artikulua geolinguistikan, eman ezan, metaforak, kolokazioak, esaerak. Eta hor bada problema gardentasuna, erran edu batzutan ez da ulertzen zer den. Erreten delaik aserria idantzai artean, erran edu asarretu zela. Zuzu komprenitzen, ez baduzu entzun. Baina amabostaldiz sartu dut, ez daki zeinen dugun horrekin, baina enostez, iztegi on batean sartu behar litate. Gero Barta ondokoak, oai mapadintza, duziz beste gauza bat. Mapadintza egiten alduen eskun bezala, erantzun Rusiak eta horkonpon, zeratik ez. Guk arrakasta izan du, baina astapenean fusilatu gintuzten, hautatu ginuen sistema hori, antza duten hitzak eremu batean, eta ikusten da ez dela anabasarit. Bada zikiru erdian, desikitatu, eta bada ahari, harrito, bi, mapa gehienetan ordena agertzen da, eta dure mapa dintzat badu. Bada, dure mapa dintzat badu dinosaurio baten adina, denbora ordu da darkotzeko. Orduan, puntuz puntuko mapat ez dinituen editen, batzutan beharrezkoa da. Lehen milaintza, galdua balin badakon ilaintza ez da ikusten behar da edin. Ordean, mapat loropetuak da gradazio bat, fenomeno bat, eta ikusten duzu belz, ezain belz, gris, ez da ezer. Mapa laguntzaileak, erliebea, mendiak, errekak, mapa mura historikoak, ez dugu atlazean. Ez da normal, gaurko sisteman ez da ezer. Gaurkotze erreza, sakona, lema bakotzearen eremua, lehen eakutsi dauzut, artitz biderenek egin duela. Nunda huaitz, pum! Aderzena, ezin duru egin gure atlazarekin mementoko. Dinosaurioa apatu dut hortan. Aldrebesko mapat ere bai, gane dut, aldrebes da, zer da zuretzat gambera, habitazioan, no, desban, no.
hori ezin dugu eri mementoko eta enoizez interesgarri dela. Mapa kumulatiboa, hori dudan beti badana urdina, ez da ezagutzen duzun Europako mapa bat, datu pila bat biltzen, eta hemen Euskal Herrian ezagri zituen alambreak. Eta hemen duet gero horren kontra sortu zuten Arko Atlantikoa, indar. Uste dut mapak asko erraten duela gizarte bati buruz eta mapa dialektometrikoak, ordean hemen bada abasolo lagundu nau, artitzere bai, eta mapen tipologia baitoa ez da egiten den, mapetan agertzen dira modelo tipo batzu ea hori automatizatzen aldurun. Ordean, etxemploa, artizet hartu du Boursier, eta hartu ditu erantzun guziat, maileru ez maileru, eman ezan pean, joeten naiz norbaiten gana, hori esuara da. Baina laugarrena edo ahate de latin anatem el pato, mailerua. Eta hori edinez, kumulatzen du, eta agertzen da urdinez, maileru gehien daukan zera. Berbada faltsua da, baina enetako sorpresa da, ez dela Suberua ateatzen. Basio Nafarroa da, korredore bat, maileru asko, erakusten duena, eta gero kostalian. Ez da ezer, erun bat, behar du, egiteko, ene ustez politalitate hortan hartzea, mapa kumulatiboa deitzen dena. Gero aurreko txearekin egin nuena, bera ibiltzen da askoz gehiago dialektometrian, dena biltzen eta hor ikusten dugu Boursier iparaldean. Zer gertatzen da, ene sartuko dialektometriaren alde edo ez, arbola egiten duzu eta nun muzten duzun eta dialektoen eremua aldatzen da. Goian, badira hiru, Siberoa tinko, ez da muritzen, Navarre oriental delako Buenapartera eta dero Navarro Laburden, Lafitena. Behera joeten baniz ikusten dut Siberoa ez dela aldatzen eta aliz Basio Nafarroan agertzen dela bi Basio Nafartarren arteko zera. Eta hori dialektometriak erakusten du, guai, hemen, kaminot, zoazot, nola deitzen da, abaitoak, eta historiaren aldetik, bilatzen baitute nolakoa izan den, uste dut laguntza emaiten da alduela, zeren gaur ikusten dugunak badu eragina, izan du iraraldi baten, historio baten eragina. Ondotik, eta hor, hor, erakutsi nahi du pixka bat beltz, artitzezk egin duena, bada herri tipi bat lohitzun, ez dori bare lohitzun. Ikusten da lohitzun mugan dela Siberuarekin. Eta, guai ez dut interneten, horren berri ematen aldut eskema baten arabera. Joana? Salto hindu? Eta zaila da, ikusten da lehenbiziko pundua lohitzun dela. 2 kilometrotan daukan herria, uarte hiri, eta oso urrunda linguistikoki, eta li Santagarazi 100 kilometron dagoena oso urbil. Horrek erran nahi du gure atlasak meheziduela teknika berri bat, nik asmatua, eta hori deitzen da datu visualizazioa. Datuak erakustia beste manera batez. Eta horrean norbaitek egiten du, horren arabera, irudi baten baliorik handiena da, zerbait espero ez genuenenaren ikustera laguntzia. Kontuz, ez du sobera bortxatu behar diendera, sori zue eta ikusizazue nik nahi dudana, hori esaten ziruten gure maparintzaz pixka bat. Baina, datuak ez molde bakar batez erakustia uste dut interes egiten. Badu bestek, bai, bukatu da? Hori ikonografia beditu du 4.000 argazki egun batez. Gero, soinua. Untxalaz, nik nahi nuen ordu bat eman soinuaz, 5 minutu. Arritza barroak egiten dut izierriko lana, hizkuntzari buruz, guai hasi dira, dola 10 urte, 20 urte nahi ginen ez ginen prest, ez ziren baldintzak, ordean,
baina hemen badaude batzu, entzuten dena, jendek errandutena entzun. Ez darik bideo entzuten alden. Bideo bai? Torri zaitz. Bon, xerituru dut. Nahikoa. Erran nahi dudana da, hor, zera, entzuten da soinua ikusten da nola kambiatzen den. Gaur ez da entzuten, baina hor entzuten da, eta uste dut hori eskolan ere eta nunai interesgarri dela, eta kalitatea ez dela hain txarra. Batzutan ez du lehiten du, kongeladorea entzuten da, baina gehienetan ondi da. Eta nik uste dut, hortan, asko badugula narrazio anitz. Bat kontatuko dautzut. Ado denbora? Bai. Hor agertzen zaiztitzu bi bersat jaun. Baionako egoitzan, harrapatu nuen un Capricornio. Ene amak eta detzen du basat jauna. Hor baduzu bat beltza eta bestia argia. Falta dena basanderea. Eta bada narrazio bat, hartzainak erraiten du, martxoa, enut ire beldur, asuriat eta salbatu ditiat, eta martxoak zeiten du, otsailari egunak hartu eta izogatzen jo hartaldea hartzainari. Hori, la vieja, leku askotan entzuten da, Europa duzian. Nik berzio hori jakurri dut, duela 2005 urte, Grezian, hartzain bat eroten da mendian, eta Zeus jaunak erreten jo, behera, utzi mendia, jastoa. Eta horrean Zeus izogatzen jo hartaldea. Eta hartzain hori deitzen zen Keramboz. Eta Keramboz, hango dialektuan da, El Capricornio, bilakatzen da Capricornio. Nik nahi eta ez lotura egiten dut horrekin eta Prop eta Levi-Straussen variazio batekin. Ez da variazio linguistikoa. Guk ez baduru egiten, ez da egingo duen, zeren Barandiaran askoe eta besteat, aniz ibili dira alakoak ez dituzte bildu, eta dut suerte izan dugu letzikoaren bitartez historio aniz biltzeko. Oian, badakit hizkuntzalari utxean delitzen direnak, ez direla bero-bero. Oian, nik uste du konkurrentzia egin behar dela, eta jo indizatu zaila da. Eta jo Adolfo erranduena gaita eta publikatzen aldela. Azkena, nik uste dut errana izan dela, eskualtzania altxor baten jabea da. Federatzaile eta integratzaile izaiten alda earen inguruan dialektologiarekin. Badira anitz, dialektologo beharrit lanian nahi direna gabe, eta bana laguntzen badituru ondi. Eskualtzaniar bere errekurso guztiak integratu nahi dituen gune honetan, earen ematzea sartzea kontuan hartzea ondi da. Harreman intelektuak lat edatzea, gaur bezala, alor berdintxoak lantzen dituzten jendeekin, Alir, Atlas Roman, Atlas Europae nola da, linguarun Europae. Alpi hemen daro, Tezok, Galizian, Katalunian badituru lagunak antit, Banque de Données Corse. Gero, iteklariek ere, gure datuak eskualtzandiaren datuak erabiltzia, eskualtzandiak universitateak lagundurik, ez da nola, bekak eta. Azkenik, argitarapen politika berri bat bultzatzea, eako datu ez errana izan dena. Eta uste dut lehen hasi naizela Pedro Sánchezekin, eta hoai butatzen dut santu batekin, santu eskolduna, San Frances diaktsukoa erreten du. Nahi zenukuen guzia ez edinik ere, edin ahalduzuna. Eta hortan daude, mil esker eskualtzandiari, eatideei, Jonari Amaiari, itzultzaileei eta entzule guziei. Mil esker. Ura nahi baduzu. Ura nahi baduzu. Zu, galderak, ez? Bai, horregatik altzatu nez, bai mikroa, edo mikrori baldin badago. Galderarik batek izango balu? Mikroa da bilen hortik, edo ez? Bai. Mikroa hartzeko da. Batek galderarik izango balu?
Galderari badago. Manu dauka mikroa eta Rocío beste bator. Beraz, aprobetxatu. Bihar. Ez dago galderari, bueno, dena dela hemen ausartzen ez denek gero seguru izango duela sarlesekin hitz egiteko tartea eta atsegin handiz erantzungo ditu. Hans. Thank you very much, Charles, for your talk. Near the end, you mentioned about the use of your data in schools and that kind of things. But we have a problem. Zatu nahi bira kontestu horretan, baina arazo bat dugu une honetan Europan. Ze arau berriak daude Europan pribatutasunaren inguruan. Nola kudeatu daiteke arazo hau? Eta gai hau datuak, datu bilketak duela 40 urte bildutako datuak behar bada araudiak sartu aurretik. Orduan, nola tratatu daiteke arazoa? Ze abokatu askok eraso egiten digute askotan gai hau dela eta. Est-ce que je dois traduire en français? Oui. Que tous les problèmes soient communs, parce que j'ai fait semblant que c'était facile. Ditzen dugu, baina orain ez daukagu frantzez. Tratatzea. Baina korpusa ez da egina batuaz. Ikusten dudalai, batuaz nola baztertzen dituzten batzu ez baita guztiz behar den bezala, gure kasuan, zailaro da, horrendatik errandut. Erantzun fonetikoak bederen, bakotxak behar du bere lema edo bere etimoia. Nik esaten badut, erraiten balin badut erten, esaten edo erraten. Baina etimoria ezautzen badu muru, milbanus, eta milbanus guziak zer dira. Ez dakit hori, baina bestalde, ez da hori, garrantzana? Non, ça, ce n'est pas la question, mais pardon. C'est le fait que vous voulez, par exemple, utiliser les enregistrements que vous avez faits il y a 20 ou 30 ans, sans les règles du privacy de l'instant qu'on a en Europe. Et comment est-ce que vous allez gérer ce problème quand vous voulez publier des fichiers son, par exemple, ou utiliser les choses pareilles? Est-ce que vous devez recontacter les gens ou comment est-ce que vous allez faire ça? Je commence par la fin. Recontacter les gens, joan dira denat beste mundura, gehienak. Bai, triste da, elu ere bai joeten gira. Eta aldiz, la question que tu poses, on n'a pas de, moi j'ai pas encore de réponse et ça fait partie du programme justement et je crois qu'on ne peut pas faire sans compter avec les spécialistes d'ailleurs, indépendamment du problème de la langue basque en elle-même. Et moi je suis hésitant parce que c'est des quantités astronomiques et si on fait les mauvais choix au départ, bon, mais on se reverra peut-être. Merci. Besteri balego. Pardon, ez dut erantzun zuzenik ematen, bada. 3 minutu ditugu, besteren bat animatzen bada. Bai, bada bat. Bai. Egunon. Bai. Egunon, eskerrik asko. Nik ekin nahi nuke mesedez, zelako programak erabili dituzuen datuak tratatzeko. Ze gaur egun badaude programa berriak, datuak tratatzeko eta halako material handia egonik, zelako programak erabili dituzue? Hor segitu dugu pixka bat informatikak ekarri dituen aurrera mendua. Hastapenean Windows ez zeruen, eta horien fonetika lehenik egiteko A zen 2002, A zentua 2015. Windows agertu delaik, bestenez, badinuen datu base bat, D base 3 edo zeitzoin, eta segitu dugu ementik. Eta maparintza izan da etxeko gauza. Eta ene ustez, etxeko gauza ona izan da bere denboran, ez baitzen besterik, hartu behar dira maparintzan dauden
sistema onat eta badira geografoak baliatzen dituztenak. Eta hor uste dut berant, atzean daudela eta hor sartzen du programazioan. Eta datu basea ondi antolatu da. Ez dira, xehetasunetan sartu, hauat egin dute, erantzun bakotxar badu zer nahi atributu. Eta atributu ka ere bilatzen alda informazioa, gai semantikoak ere badira, uste dut zerbait dela. Eta informatikaren aletik ez da hain zaila. Zaila dira da basean sartzea mementoko. Horrenatik, errandut, friendly edo amigable, konbibial izaitia, gure ametsa dela. Baina mementoko, amets gaizto. Bueno, eskerrik asko guztioi. Dena dela, zerrez badakizue lagun ona dela eta beti prest izaten dela hizkuntzaren gainekoak azaltzeko eta entzuteko eta beragandik ikasteko. Beraz, eskerrik asko guztioi.
Jaun Andreok, egunon, eta kafearen tarte honen ostean, dialektologiaz berbetan jarraituko dugu. Saiatuko gara arejitak eta bidegainek ipini diguten maila altu horri eusten, baina ez dakigu oso erresa izango da. Dena den, bigarren atal honetan nazioarteko egitasmo nagusiei erreparatuko diegu. Eta horretarako prestigiozko 4 aditu izango ditugu. Joan Behin, katedradun emeritoa, doktor honoris causa, katalanaren eremuko hizkuntza atlasaren zuzendaria. Xulio Sousa, bere aldamenean, doktorea filologian, ikerketarako estatu agentzia Espainiarraren ebaluatzailea eta Atlas Linguistiko Galego proiektuko ikerlaria. Azken orduko aldaketa bat ere izan dugu. Elisabeta Karpiteli doktorea etortzekoa zen, baina Grenobleko Unibertsitateak bertan behar du, nonbait, eta bere ikerlana euskaltzain oso batek irakurriko digu, aurkeztuko digu, Batitu Koiosek. Eta motorrak berotzeko, Iñaki Kamino euskaltzain urgazleak Garaziko euskararen oharrak egingo dizkigu. Hemen zaudeten guztio dakizuen bezala, Iñaki Kamino filologian letren fakultateko irakaslea da, Euskal Herriko Unibertsitatean. Euskararen hizkerak biltzen dituen atlas horretan ikerlari gisa aritu zen. Espezialista da dialektologiaren alderdi teoriko metodologikoan, eta gaur egun Ipar Euskal Herriko mintzoak ikertzen ari da. Iñaki, zurea da hitza, bota bertsua. Egunon guztioi, eta esker mila hemen zartelako, euskaltzen dire esker mila deitu behin hau. Zera, aldatu duten honbait hemen eukan testua. Bai, ongi. Mintzatuko naiz Garaziko Ibarreko euskaraz, ohar batzuk izanen dira, ikuspegi orokor bat ere eman nahi dut, naiz xehetasun handietan sartuko. Ez dugu ikusiko Garaziko euskararen hainbat eta hainbat xehetasun, baina bai paradigmatikoak diren adibide batzuk edo problematika berezi bat agertzen ahal duten ezaugarri batzuk ikusiko ditugu. Mapa bat baneukan erakusteko Garazi non den, dakizuen bezala Garazi Baxenabarreko hegoaldean dago, saiertz batean, Xiberoari hurbil, baina mendia dago bien artean, Apanizeko ordokia dute bien artean. Garazik hegoaldean aezkoa dauka eta eskuin Zaraitzuko ibarra. Garazi ondokoa da Baigorriai alderdia ere, ezkerrean, eta goraxeago arberoa dago. Eta Garaziren gainean, dakizuen bezala, Oztibarre dago. Denbora guztian, Beñat Etxepareren lana aipatuko dut, ez naiz bakar-bakarrik oraingo Garaziko euskaraz mintzatuko. Kontua da, Etxepareren lana eta euskara ezaguturik eta oraingo Garaziko euskara ezaguturik zer gertatu ote den aurkeztea da helburua orain. Berrogaingo lepoa, aipatzen dut, horrek muga egiten duelako Garaziko euskararen ezaugarrietan. Hortik ezker, Baigorri aldeko mintzoan sartuko ginateke. Garaziko euskarari hurbil edo lerraturik diren herriak dira Azkarate, Lasa, Nauza, Irulegi, Baigorri eskualdean. Aski ongi ezautzen ditugun hizkuntza mugak ditugu Garazin, alderdi batetik Garazi eta Oztibarre alderdi handirik edo alde handirik ez duten ibarrak dira mintzoaren aldetik. Garazi eta Xiberoa dakizuen bezala alde handiko ibarrak dira linguistikoki batetik bestera sekulako lezea dago, hiztunek berek ere ezautzen dutena, eta Garazitik Zaraitzura bada aldea, eta aezkoa ere aldea handia da. Gero, Garazitik Baigorri aldera edo Arberoara ez da horrenbesteko alderik, baina dauden ezaugarri partekatuak eta dauden etenak horiek hobeki ezautu beharko genituzke. Zein da Baxenabarreko eragina Nafarroa garaian. Nafarroa garaitik begiratzen dugunean aski ongi ezautzen dugu zein ezaugarri iragan diren beko aldetik goiti. Azken batean
nafartarrak Baxenabarren lanean ibili dira menderen mende eta handik itzultzean ezaugarri batzuk gora eraman dituzte. Demolingustikoki ez luke iduri Nafarroa garaiko ezaugarri batzuk ara joan direnik. Nafarrak baitira Baxenabarren egon direnak eta haiek dira Baxenabarren artean berrikuntzak bildu, edan eta beren etxera eraman dituztenak. Eman dezagun despalatelizazioa, IN-IL bezalako sekuentzia fonikoak, niz, zira, gira, adizki monotongatuak izanen, nu, ju, gitu, zitu, adizki monotongatuak edunen, edo xuketa ez alokutibo. Hori guztiak teorian, nafartarrek, zaraitzuar, erronkariar, ahetz, horiek, Baxenabarretik eta Xiberotik goiti eraman dituzten berrikuntzak dira. Ez dakiguna da, Nafarrek eraman ote duten berrikuntzarik Baxenabarrera, Baxenabartarrek berek Nafarren gandik bildu dituztenak, zein diren eta zenbat diren. Hori aztertu gabe daukagu, behar bada ez da horrelakorik ere. Ekendu daukagu, ekendu aditza, ekendu daukagu berrikuntza bai Baxenabarren da bai Nafarroa garaian dagoena. Iduri luke man, torri, karri, bezalako aferesiak dituzten eskualdeetan ekendu bezalako berrikuntza sortu izan dela. Baina ez dakigu hori nafartarrek, Baxenabartarrei eramana den, ala Baxenabarretik nafartarrek beren eskualdera eramana den. Hori ez da ize jakitea. Palatalizazioa daukagu Garazin, hori ezaugarri berezia da, gero eta Baigorri alderago palatalizazioa apalduz doa, eta gero eta ekialderago Xiberora eta Garaziko ekialdera gero eta gero joan, orduan hor, nie eta le sekuentziak ozenetan gero eta gehiago dira. Etxeparek ez zuen palatalizaziorik, horrek adieraziko luke, behar bada, berrikuntza gertatu dela, eta ondarreko mendeetan palatalizazio hori Garazin gauzatu dela. Baina ezker joan ezkero Baigorrin eta horrelakorik ez dago. Baxenabarreko mintzoen egitura ene ustez argia da. Lehenik beharko genuke ikusi zer dagoen Baigorri aldean. Eta Baigorri aldean dago Baxenabarren nuklearreko berrikuntzarik eza, eta aldiz Lapurdiko hegoaldeko berrikuntzen helmena eta edadura dago Baxenabarreko mendebal horretan Baigorri aldean. Gero bada beste alderdi bat Baxenabarren amikuzekoa, ura Xiberoari loturik dena, eta horiek bildu dituzte Xiberotarren hainbat berrikuntza ezpaita mendirik alderdi batetik bestera joaterakoan. Eta gelditzen zaigu Baxenabarren nuklear bat, eta hor sartuko genuke Baxenabartar orokorra. Hor legoke Garaziko euskara, Oztibarrekoa, eta baita Arbero aldekoa ere. Arberoko euskarak biltzen du bestalde Azparne aldeko berrikuntzen eragina. Beraz, alde horretatik Arberoa hor dabil Zangalatrau edo Istaklok euskara batzuen eta besten artean. Eta hor gauzak kontinuum batean bezala aldatzen dira berrikuntzak, edatzen dira eta batzuk heltzen dira Garaziraino, baina ez urrunago, beste batzuk heltzen dira Xiberoraino eta beste batzuk ez, eta bar. Hor bada dinamika bat hizkuntzarena oso ongi ezautzen duguna. Kontinuum geografikoetan bezala denboran ere bada kontinuum bat. Horregatik, periodizazioak izanik ere guk ikusi behar dugu menderen mende edo menderik mende gauzak nola diren. Eta guk dugun arazoa da, Beñat Etxepareren euskara zorionez aspaldikoa da eta emaitza bikaina da, baina gero hor bada bi mende Garazik ezpaitu idatzizko euskararik. Horregatik, Etxepareren euskara nahi dugunean konparatu, heltzen gara 19. menderaino. Eta ditugun 18. mendeko testuetan, ez dakigu zenbateraino islatzen den garaztarrek orduan egiten zuten ahozko euskara erreala. Beraz, literaturaren eragina testu horietan zenbaterainokoa den, ez dakigu eta ez gara gai neurtzeko zenbateraino den ahozko bertako euskara baten ordezkapen leiala testuan dagoena. 18. mendeko testuetan ohiko problematika dago, horregatik ezaugarrien ebidentziaren ausentzia anitz dago, eta ezaugarrien ausentziaren evidentzia guti dago. Hori hizkuntza guztietan gertatzen da, ez da euskararen arazoa hori. Hizkuntzen eta dialektoen iragan argitzeko Schleicherren eredua daukagu, arbola horretan bilatzen da berrikuntzarik zaharrena horretarik eskuin muintza batzuk guzteko, eta horretarik ezker beste guztiak guzteko, eta horrela,
vertikalki, menderen mende, ikusten da zatiketak nola gertatu diren hizkuntzaren barrenean eta euskalkiak edo dialektoak batzuk bestetarik nola astandu edo urrundu diren. Eta gero badugu beste eredu bat, Smigena, Uinen teoria, eta hor ikusten da badela erdigune, behar bada demografiko, historiko, sozial, ekonomiko, politiko bat edo kultural bat eragina izan duena hizkuntzan eta bertatik edatu baitira berrikuntzak uinen arabera eta urrunduz bezala joan dira berrikuntza horiek beren sorgunetik. Hori litzateke dialektalizazioaren beste ikuspegi bat geografian gauzak nola edatzen diren ikusteko. Nola ulertu behar dugun Garaziko euskara nahi dut adierazi. Lehenik ikusi behar da euskara batu zaharraren hildoan, orain ekialdean gelditzen diren ezaugarri zahar anitzen partaide dela. Eta hori Etxepareren euskara litzateke. Orain guk ekialdean, Xiberon ikusten ditugun ezaugarri zahar ugari, Etxeparek partekatzen ditu. Horrek adieraziko luke Garaziko euskara aldatu dela eta batez ere mendebal aldera aldatu dela, mendebaletik etorri zaizkion berrikuntzak bildu dituelako. Ekialdeko zabaleko berrikuntza batzuk partekatzen ditu Garaziko euskarak eta mendebal erdialdetik etorri zaizkion berrikuntzak bildu ditu Ondarreko mendeetan. Etengabeko harremana izan du, Garazik, ondoan dituen Arberoa, Oztibarre, Zuberoa, Zaraitzu, Aezkoa, Baigorrirekin. Eta horiekin, hizkuntza harreman etengabean jardun du Garaziko euskarak. Aspalditik ukandu Donibane Garazik eskualde buru eginkizuna, lehenagoko buru zen Donazarreri kendurik. Donazarrek galtzen du 1719 bere merkatua eta osoki gelditzen da Donibanearentzat merkatuaren abantaila. Gaztelua dauka, 12. mendetik eta garrantzia dauka diplomaziaren aldetik Donibane Garazik. Donibane baita Garazi eskualdeko burua. Azken mendeetan Donibanera begira bizi izan dira Baigorri, Oztibarre, Garazi, Aezkoa bederen. Asteleonerozko merkatu hori beti merkatu horretara joan dira eskualde horretako jendeak. Garaziko euskarak bere berrikuntza bereziak sortu dituela ez dago arazorik hori onartzeko. Kontua da, horiek gero edarazi direla, Garazik garrantzia izan duenez edarazi dira, eta azkenean ez dakizu eskualdean edatu diren ezaugarri berriak Garazitik abiatu diren ala nondik abiatu diren. Beti ez da ise jakitea. Izan daiteke ezaugarri bat Baigorrin sortua, Azparnen sortua, Garazin sortua, ikaragarri edatu dena eta gero jakitea non sortu den zinez ez da horren aize. Badak ezaugarri bat oso berezia Garazik daukana ene ustez behintzat, eta hori orain arte aipatu gabe dago, uste dut Baxenabarreren saietxean egonik eta hegoaldearen ondoan egonik Ipar Euskal Herrian Lapurdi Baxenabarretan sortu diren berrikuntza batzuk ez direla Garaziraino heldu. Esate baterako, ez da estandar, Baxenabarren artean neure, geure, zeure, xeure erako izen ordain, anpatu, zaharrak genitioan erabiltzea. Hori Euskara zaharrean estandar zen, ohikoa zen, baina orain horiek guztiak galdu dira Baxenabarren. Non gelditu dira, non gorde dira, horiek Garazin dauzkagu. Eta ez da kasualitatea ondoko Aezkoan, hori aura aldaturik ere naure, gauren, zaure bezalakoak erabiltzea. Zait erabiltzen du Etxeparek, eta ez zaut, hori baita orain Baxenabarren eta estandar, baina oraindik ere zait entzuten da Garazin. Zait eta zahat biak entzuten dira Garazin. Horregatik, iruditzen zait, Garazik oraindik ere, Baxenabarreko hegoaldean saietxean, hegoaldeko euskaldunen ondoan egonik, horrek eraginduela euskara orokorreko ezaugarri zahar batzuei heldu izana eta gorde izana. Egin dut halako konparazio bat Etxepare ezkerrean utzirik eta Etxauz ondotik, 40 bat urte geroago idazten duen Bertran Etxauzena, eta ondotik Lukuzeko Charlesen gutun bat alabak idatzia. Ikusten da Etxeparek eutzi daukala eta Etxauzek utzi. Etxeparek zein, Etxauzek zoin. Etxeparek ez duienik eta Etxauzek nitien, ja palatalizazioa gertaturik. Etxaperak derautazu eta darautazu eta Etxauzek darauzu dela berriagoa.
Etxeparek hitzak erabiltzen du ezanen agintezkoan eta Leizarragak skik, hori berrikuntza da, Nafarroa garaian ere erabiltzen dena. Beraz, ematen du Etxepare garai hartarako gordetzaile zela, non ez dugun pentsatzen, behar bada 40 urteren buruan ezaugarri horiek aldatu eta berriztatu direla, edo bi gauzak batera. Garbi dagoena da, Etxeparek 40 urte lehenago idatzirik etxauzek baino ezaugarri zaharragoak darabiltzala. Beraz, pentsaliteke orduan ere saietxeremua zela garazi eta ezaugarri zaharrak gordetzen zituela. Hala, belaunaldi eta erdian Etxepare eta etxauz bitartean aldaketak gertatu zirela Baxenabarren. Badira egoera kiribilduak eta korapilatuak. Esate baterako zaigu darabil Etxeparek, eta hor guda datibo morfema, hori litzateke ezaugarri zahar bat, horreztu esan nahi zaiku eta horiek zaharrak ez direnik, baina ondoko testuetan zaiku eta zaikunez bezalakoak ditugu. Eta zauku dauka San Mateoren evangelioak Kaznabek idatziak, edo zaukun dauka Donibaneko Katiximak, baina zaun daukagu Jonasen liburian Kaznaberen ari ere. Zer daukagu orain? Pedro Izierren emaitzetan zau daukagu, gu duena eta ez ku, Donibanen, Suskunen, Gamarten, Mendiben, Eialarren, Arnegin Luzaiden, Anauzen, Bankan, Urepelen, Kintoan, Baigorrialdean, Ostibarreko Ibarlan eta bar. Aldiz, zau, Bankan, Estaren Zubin, zaugu ezkoan, baina zaraitzun zauku zaiku. Eta berriz ere kurekin, garazin berean, Uarten eta Gamarten zauku, edo Orzaize Arrosa Aldude Bidarrai, Landibarra, Irisarri, Arbero Aioldi, beraz, Baxenabarren nuklear horretan ere badaku datiboan. Etxuki da, berrikuntza bat, Bazkazaneko 18. mendeko predikoan ageri zaiguna, ez da estandar, hor badira adibide batzuk, eta noiz dabiltzan harta etxukitzera, edo ezpalu norbait brida etxuki lezokeenik, edo etxuk zazu ene legia bihotzian iskiriatuia. Hori da, berrikuntza bat gero ematen duenez galdu dena, zeren zuberon etxeki dago, oraingoan etxuki ez da entzuten, atxiki dago Ostibarren, Lopezen itzulpenean, Garazin, Kazenaben, Erezkizun diroikitzean, edo Gamarten 21. mendean orain atxiki dago. Aldiz testuetan etxuki daukagu, eta etxuki horren arrastorik ere ez dago orain. Beraz, ematen du berrikuntza izanik ere gerora galdutako berrikuntza dela. Ikusiko ditugu tasun zahar batzuk nola aldatu diren Garazin historikoki literaturari begira. Alde batetik Etxepareren egiara, da hori da, epentesi bat absolutiboa adierazteko, hori galdu da, orain egia erabiltzen da, batori galdu da, orain bata erabiltzen da, ihaurrek eta zuhaur horrek horiek galdu dira, eta ezein edo ezin izen ordaintzaz gabea hori ere galdu da. Beraz, horiek ez dute emaitzarik utzi. Badira beste batzuk fonikoki aldatu direnak, eman dezagun buruian, orduian duiena, horiek dira burian, ordian, diena orain, edo haur eredun erakuslea orain hau dena, edo zeinbait iduna, orain zenbait, edo zemait, edo zonbeit daukaguna. Hori ere aldatu da. Zerutik eta isilika bezalako gauzak orain zerutik eta isilik dira. Horiek ere aldatu dira. Badira Euskal Herri Orokorreko berrikuntzak Lapurdi eta Baxenabarre heldu direnak, baina Xiberoa heldu ez direnak. Esate baterako tarzun, horrek Xiberoan darrai, baina tasun berrikuntza daukagu Garazin, ene zure destinatiboan, enetzat eta zuretzat adieran, hoiek iraundute, Xiberoan iraundute aezkoan, baina Garazin orain hoiek enetako eta zuretako dira. Edo oreki, soziatibo zaharra, orain erekin da. Garazin, nahiz eta Xiberoan oraindik ere gordetzen den hori. Nizaz edo nitzaz, bezalako instrumentala, nitaz da oraingo Garazin. Hoiek denak ezkerrean ditugun guztiak Etxeparek idatzia dira. Erakusten digute aldaketa. Honez eta aiez, orain juntaz eta hetaz dira, ebili, ekusi, edo ikus, Etxeparenenak orain dira ibili ikusi, ezarten jalgiten igorten, orain dira ezartzen eta igortzen, edo beteren, ebiliren, galduren, etorkizuneko morfemak, horiek orain dira beteko, ibiliko, galduko. Horiek Xiberoan irauten dute, beteren, ebiliren, galduren, baina horiek erabat galdu dira oraingo Garazin. Ipar Euskal Herriko berrikuntzak badira Xiberoan ez direnak, Lapurdi eta Baxenabarre batu diteztenak. Beraz, Xiberotarren gandik urrundu da berrikuntza hauetan Garaziko euskara. Begiez hilezetik joan dira begietaz hiletazera. Ehonetik, hori Etxeparek idatzia baita, nehor nihunera joan dira, baledi zaharretik baladira joan dira, senperetik
Ostibarreraino baladi berria dago, Zaraitzu eta Zuberoa dira baledi eta Aezkoa ere baledi gorde dutenak. Derauzut hori dauzut da orain, laburdura hori 17-18 garren mende artean gertatua da, eta Xiberoan deizut daukagu. Hitzak, agintezko esanen aditza hitzak erabiltzen du Etxeparek, baina skik dago orain Leizarragaren lanean bezala Garazin. Eman dezagun, ekarskik, emanskik, eginskik, mugizkik, horiek Nafarroa garaian ere badira, Aezkoan eta hainbat lekutan badira, baina Etxeparek hitzak erabiltzen zuen, beraz hor ikusten da Garazi berriztatu dela Lapurdirekin batera eta urrundu dela horretan Xiberotik. Badira gero beste ezaugarri berri batzuk Baxenabarre eta Xiberoa batu dituztenak, eman dezagun niri beharrean eni, edo erekila beharrean erekilan, edo zein beharrean zoin, eta zuk eta alokutiboa Lapurdiko aturri aldera doana, baina Xiberoa, Zaraitzu eta Garazi eta Ostibarre eta Xiberoa bera batu dituena. Berze, Dakar Etxeparek beste daukagu orain, eta horretan ere Xiberoa berriztatu da, zeren Etxeberz izeneko etxe bat orain Etxebestia baita Xiberoan, aldaketa hori gertatu da bietan. Badira aldaera berri batzuk galdu direnak edo aurkitzen ez ditugunak, behar bada galdu ez direnak. Bata da, ideren, gure ediren edo aurkitu, ideren hori testuetan dago, baina orain hatzeman eta hatxemaiten daukagu Trebigen 1913ko Donibaneko datuetan, eta atzeman daukagu egungo ahozko Garazin. Bitartean badugu eriden zarra, Etxeparerena, ediren Dakar Ibarlako Salaberrik, baina bada ideren, Suarez Dolanen testuan, eta idereiten ere bada. Bada ideinen Kazenabek itzulia Garazin, eta bada idein Kazenabek berak itzulia, bada ideren ere, Ibarlako Salaberrik Dakarrena, eta Mañez Etxamendi Ezterun Zubiarrak, bersolariak, ideren Dakar. Eta Burzizek ere Lakar herrian idiren Dakar. Beraz hor badira galduak diruditen berrikuntza batzuk. Badira hitzak galdu direnak, Etxeparek zerabiltzanak, nabaritu bat, hoien artek eta Etxeparek zerabiltena, edeki, Etxeparek darabilena, hoiek egun galduak dirudite. Ez dituzte ezagutzen hiztunek, haiekin egonik ez dituzte ezagutzen. Badira beste hitz batzuk behar bada galbidean direnak, arren, beraz, ekialdekoa dena, Zaraitzun eta Xiberoan bezala, hori Garazin nik behintzat ez dut bildu, Alex Artzelusek esaten dit, behar bada arbailetan Xiberotarrekin, hartzainekin dabiltzan Garaztarrek hori gorde dezaketela. Errazek, erraz da barabil Etxeparek bere garaian, eta orain aiz eta aizezi erabiltzen da. Zer gertatzen da, hiztun batzuek inoiz errex ere badakartela. Eta nik dutan zalantza da, errex hori zer da, arkaismo bat iraunduena Etxepareren garaitik, ala orain Lapurditik eta irratiak eta ekarri duen errax berri bat da berriz ere sartu dena. Jalgi, ateratu entzuten da Garazin, baina jalgi Dakar Trebijek 1913an, orduan, jalgi hori Garazin gordetzen dute ala galduxea da. Hori da ene galdera. Badira, bidean galduiren aldaera gehiago, esatetarako auhari bezalakoak, edo auhaldu bezalakoak ez dira ageri, afari Dakar Etxeparek, gero badira auhaldu bezalako batzuk ez ditugunak orain entzuten. Bada, ainguru, Etxeparerena, orain aingeriak entzuten da, beraz orain aingeru dago, eta ez ainguru, hori ere galdu da. Burzizek, 19 bardin dauka oraindik, baina orain berdin entzuten da, hirur, aldaera orain hiru edo hiru da, eta etzin Etxepararena orain etzan da, eutzi orain utzi da. Beraz hor aldaketak gertatu dira. Entzuten dira oraindik etxen, bezalako inesibo arkaikoak, eta entzuten da heben, baina nagusitzen ari dira etxean eta hemen. Beraz hor ere aldakortasuna nabarmena da, eta Euskara estandarrerantz, edo Ipar Euskal Herriko liteken batu horretarantz ari da lerratzen Garaziko Euskara. Badira ezaugarri batzuk iraundutenak, dono, doain adirazteko ahatsan bildua, edo janari, ez da hitz bat Baxenabarren hitzetik hortzen entzuten dena, baina janariagatik eskerrak ematen baldin bazaizkio jaunari mailan orduan entzuten da, beraz formula gisa edo. Badira berrikuntza endemikoak Garazin, baina Baigorriko ekialdean ere baliatzen dira, eta Ostibarreko euskara Garazikoaren iduria da, beraz berrikuntza horiek ez dira aize aurkitzen. Beraz ez gaitezke mintza beste ibar batzuetan egin liteken bezala, Garaziko euskara berezi batez, Burundan, Erronkarin, Zaraitzun, Aezkoan, Amikuzen edo Leintzinguran egin liteken bezala. Zergatik behar bada Garaziko ezaugarri berriak edatuz joan direlako.
Batzuek xuketa adierazten dute dela garaztarren ezaugarri definitzaileena. Eta hori jendeak horrela dio, gertatzen dena da, oztibartarrak ere xuketan ari direla, eta arberoarrak ere bai, eta zaraitzuarrak ere bai, zuberotarrak ez, baina aetzak alokutibo espada ere xuketan ari dira. Orduan, xuketa izatea garaztarren ezaugarri bereizgarria, ez dut uste hori xuxena den. Badira, ezaugarri batzuk ari direnak garazira etortzen erdialdetik mendebaletik edo erdialdetik ekialdera. Hori da, esateatarako duen adirazi beharrean edo duien adirazi beharrean edo dien adirazi beharrean diin egitea. Hori 19. mendean agertzen da testuetan lehenbiziko aldiz, eta ez dago argi hori azparnetik edatua den, ala baigorritik edatua den. Horiek baitira, lekukotasun idatzia daukaten eskualde bakarrak horrelako farmak lehenik ageririk. Eta horiek emeki garazira etorri dira, eta horiek arrangoitzeraino heltzen dira. Beraz, Baxenabar erdigunetik arrangoitzera eta garazira etorritako berrikuntza da hori. Erizkizun dirokitzak badakar, Donibane Garazin, tenguko Garazin, inoizka entzuten da, luzaidarrek din esaten dute. Naiz dien den nagusi Garazin. Eta Oztibarren ere entzuten da hori, Charles Bidegainen datuetan emaitza horiek ageri dira. Bada berrikuntza bat hor egoaldean, Baxenabarreko egoaldean ageri dena, eta hori da OU bokal sekuentzia aditzetan denean, OO berdintzea, asimilazio bokalikoa gertatzea. Lopezek, 1782an derakogun egiten du. Oztibarren diakozu, diakoxu, bezalakoak ditugu zibitzen ibarren jutsin edo dakou diakozu ibarlan. Arberoan dugu diakoxut Donamartirin, dakoxut heletan, dakozu irisarrin, armendaritzen mehainen, dakoxu iholdin. Edo Bonaparteren garaian diakozu. Eta irisarrek Garazin, dakozu, dakou mendiben, diakozu tuarten, diakoxut, niakoxu nuharten eialarren, diakoxu anauzen arnegin luzaiden, edo dakozu, dakou, anauzen, dakozu arnegin, dakou luzaiden. Beraz, hauek dira ezaugarri zaharrak, OU sekuentzia gordetzen dutenak. Baina gero bada, Jacques Allierrek, gure Jacques Allier galduak, aipatzen zuen askatasunez eta Bonaparterekiko askatasunez bere kartografia egiten zuenen aipatzen zuen ideia bat, eta hori zen Baxenabarreko egoaldearen. Eta egoalde horretan gertatu du berrikuntza bat, bereziki Garazin, baina baita Baigorri alderen, eta hori da OU sekuentzia aditzetan OO berdintzea. Eta horregatik, erizkizun dirokitzak Donibanen niakozon dakar, eta ez niakozun. Zo hori, zu, bigarren persona pluraleko morfema baita. Eta Baigorriko San Mateoren evangelioan, Iribarne Garaik dakar, badako o, beraz badako gu. Irizarren emaitzetan niakoxon ahatsan, diakoxot, diazkotxo, lakarran, dakozo eta dazkotzo eta ginakoxon gamarten, naiz ala ere baden dakou gamarten. Baigorren eta alduden eta kintoan dako o eta ez dako gu. Beraz hor ikusten da, sekuentzia horretan bokal asimilazioa gertatu dela. Naiz bidarrain dakogu, Baigorren eta dakou daukagun. Badira, ezaugarri batzuk zalantzagarri direnak, ez dudalako uste horiek ahozko, benetako Garaziko hizkuntza diren. Gehiago ematen du, literaturak ekarri dituen aldaera jantziak direla garaztarrenak ez direnak. Baizikan, bakarrikan, hantikan, libanotikan. Ez gaizki zinikan in, San Mateok Kazenabaren itzulpenean. Baina behar bada tradizioa dauka, ahozkoan, ahezkoan bezala, kontzesiboetan ikan horrek. Jalaikan ere, Kazenaberena, loilakaten etxea salduikan miserian hiltzen gure gizona, Trebijek 1913an Donibanen bildua. Beraz, horiek uste dut ahozkoak diren eta goitikoak uste dut eragin literarioa diren. Testuetan agerpen zalantza dago, behar bidian, forman, hori lapurtarrek erabiltzen dute, Zuberon ez da ageri, lapurdin emankorra eta Baxenabarren ageri denean beti dira idazleak lapur dira lerratzen dutenak beren mintzoa. Horregatik, 1781ko apez batzuen konstituzioaz egindako testuan, bordan, bortatik sartu behar bidian, hartzain bezala horretan behar bidian hori ez nekik esaten benetan garaztarrena den, ala norbaitek horra literaturaren bidez sartua den. Lexikoa dela eta, honekin bukatuko dut, Baigorri, Garazi eta Oztibarre konparaturik gauza bat argi ikusten da.
Oztibarretik Garazira badela aldea lexikoan, baina ez handia. Badira batasun handiko ezaugarri lexikoak Garazin eta Oztibarren. Gero, Garazi eta Baigorri konparatzen ditugunean egia da Baigorri batzuetan Baigorriko mendebala lerratzen dela Garazira. Eta Garazin berean ere batzuetan ikusten da Ergarai alderdia, eskuinekoa Xibirora hurbil dagoena, eta Garaziko mendebala beti ez doazela batera. Beraz, hegoalde horretan lexikoaren azterketak erakusten du zatiketa bat baino gehiago daukagula. Lan gehiago inbarko da, Garaziko euskara aztertzen, eta behar badaba horretan jardun beharko dugu urranen urteetan, eta hau zen kontatzeko neukana eta esker mila guztiei. Eskerrik asko Iñaki Camino. Eta Pirinioetako ertz batetik, Garazitik, Katalanaren herrialdera joango gara. 10 milioi hiztun, Norvegiak edo Danierak dituenak, baino gehiago. 4 estatutan barrena, banatuta. Espainian hitz egiten da, Frantzian, Italian ere bai, Andorran ere bai, eta eremu zabal horri Dominik Katala deitzen zaio. Eta Dominik Katala horren hizkuntza atlasaren zuzendariak Joan Beinek geolinguistika interpretatiboaz hitz egingo digu. Lehen aipatu dugun bezala oso nahiko luke, Joanek nahiko luke hori da, eskerrik asko. Kurrikulum aparta du, Bartzelonako Unibertsitateko katedradun emeritua, doktor honoris causa Valentzia eta Balearretako unibertsitateetan, letra katalanen ohorezko sariduna eta Institut d'Estudis Catalans erakundeko kide numerarioa. Bon dia, Joan, egunon. Muchas gracias, presidenta. Eskerrik asko. Bon dia. Así. No. No. No es correcto esto. No funciona bien esto, ¿eh? Zabilondo. Lo siento. Ahora, vamos a ver. ¿Hasta aquí bien? Ahora ya pasamos a las conclusiones. ¿No parece correcto? Horren ondoriotan gaude ez du ematen zuzena denik. Sería demasiado rápido. Perdón, sí. Hace casi 30 años. Duela 30 urte hementxe izan itzen Bilbon. Eta lehen dialektologia biltzarrean izan nintzen nahi zuzen ere. Hor gauza asko ikasi nituen nire lankideen aldetik. Euskal lankideak, Europar lankideak oroar, eta baita ere, garai hartan, zuen herrialdearen ikuspegiaren edertasunaz gozatu ahal izan nuen bertearen kolore horiek konkisatu egin ninduten egia esan. Ederki. Del Petit Atlas Linguistique del Dominik Katalani buruz hitz egingo dut orain. Eta hitz egin behar dut noski obra honen egila izan dena. Atlas Linguistique del Dominik Katalan, eta gero azkar oinarrituko naiz berritasun izan duen Petit Atlas Linguistikoak, txikiak Atlas Linguistikoak izan duena. Proiektua nire Badia Margarirena eta Jaume Kolonena izan zen, Basiliako irakasle urte askotan zehar, eta arrazoiak zeuden ekimen geolinguistiko berri bat egiteko katalanaren inguruan, ze aurreko lanak, Kataluniakoak, Grierarenak hain zuzen, eten egin ziren. Frega larraba.
Alpik bakarrik lehen liburuki argitaratua zuen, oain zorionez Alpik baditu argitalpen gehiago, online argitaratuko dira, eta Alpo delakoak dialekto bakarra hartzen zuen Erroselerakoa, eta hor bazeon zerrenda bat ipar eta hegoa hartzen zuena Erroselonen. Azkar laburtuko ditut izakiaren aitaren ezaugarriak. 2000 enuntziotako galdeketa, landagunekoa batez ere, inkestak in situ egin ziren 14 urtean zehar, gutxi gora bera, eta ikertzaileek taldean lan egin zuten, ez bakarra, garai hartan oso sarri bakar bat eritzen zen, era askotako demografiako 150 herri eta hoietan hiriak ere zeuden barnez. Teorikoki hasieran berritasunak beti hirigunetatik ateratzen dira. Aurreko atlasekin alderatuz berritasunak. Datu bilketa esate baterako puntu sarea zabaldu zen, 150 pasa zen, inkestak taldetan egiten ziren, 3 eta 6 egunetan egiten ziren, 2 egunetan egin genuen, goiz arratsalde, vigilia eta hurrengo egunean berriro lan eginez, beraz, informatzaile lekuko oso bikain bateketu genuen, gizonezkoak gehienak, baina 13%, lekukoen 13% emakumezkoak ziren. Bera zifra garrantzitsua zen guretzat, 60ko hamarkadan baikaude. Magnetofon bitartez grabatu genituen zati batean inkestak, ez guztiak, baina 150 gutxi gora bera, gero etnotextuen bilketan, hain zuzen ere grabazioi esker, garai hartan etzen bat ere sarri gertatzen, eta lankideren batek ere pixkate txantxe egiten zuen horren inguruan. Hori, etzela leiala izango, etzela fiatzeko modukoa izango, gero jardunaldien dietario moduko bat egin genuen, ikertzaileek egindakoa, inkesta bakoitzaren ondoren, eta garrantzitsua dela iruditzen zait, ze horrek aditzen ematen du zer nolako ahalegin handia egiten zen, lekuko egokiak aurkitzeko, adin jakin batekoak, oraindik ere hortzak dituztenak eta behar ganorazkoak direnak. Eta hori argitaratu zen urte amaieran. Eta emaitzen lanketari eta argitarapenari dagokionez, afine sistemara egindako transkribapen fonetikoen transbasea egin zen, afira pasa ziren, datu base digitalizatua bestalde batetik eta mapak landu ziren. Aldiamengoak edo zeinuen bidez egindakoak eta gero zerrendak oso ere bai eta neko homogeneoak. Zuzendaria badia zen lehenik eta behin, baina obra bazter batera utzi zuen une batean, eta nik hartu nuen enpresaren eginkizuna, eta gero ondore Lidia Pons etorri zen zuzendaritzakide gisa jardun zuen, Lidia Pons Griera, eta gero beste 2 langile, Institut Katalanekoa, koordinatzailea Nuria Jolis Masjuan, eta kolaboratzailea Montserrat Roma Urget, Buru Belarri eta gaitasun handiz lan egin zutenak datu bilketan. Paperean egindako argitalpenak, aldetegian 1993koa, 9 liburuki egin dira. Eta horietan biltzen dira mapak eta erantzun zerrendak. 8 izan dira horien arte, baina datorren hilabetean aterako da 9. Gero aurkibideak, ekialdeko katalanaren etnotextoen liburuki bat, eta gero etorriko da ipar mendebaldeko katalanarena eta valentziararena. Horretan ari gara lanean. Emaitzak online jarri dira, pixkana jartzen ari gara online, eta, horrek ez du interesik. Horren ikus dezagun ze ezaugarrik dituen petit atlas honek, hau da nire aurkezpenaren muina, ikus dezagun bere garrantzia. Nola pasatzen da atlas handi batetik atlas txiki batera? Hau da, hemen ikusten duzue zerrenda bat, atlas handikoa, eta sagutzarrari dagokio, ratapina da. Hau da zerrendaren zati bat,
non transizio fonetikoan, afira egokituta ikusten diren zen ditu diren aldaera askotarikoak, eta gero mapifikazioa, esan dezakegu neologismo bat sortuz, ez dut uste oraindik onartuta dagoenik. Baina, kartografiatu ditugu materiala, hemen ez da ondo ikusten, baina hemen laburbilduta ikustitzakegu emaitza batzuk irakurgarriak direnak, lehen erantzun badago, batzutan bigarren erantzun bat ere egoten da, eta batzutan erantzun bat baino gehiago izaten da. Eta orduan hori pasatzen da iruzkinera. Ondoren, petit atlasak zer egiten du. Kartografiatu egiten du, eta hautatu egiten ditu emaitzen artean, hautatu egiten ditu arlo nagusiak, nolabait esateko. Hemen dituzue hainbat emaitza, aldaera fonetiko batzuekin, ratapena da, eta ratpenada, ratapenera, murizek, eta bar. Eta aldez aurretik, eta ondoren dator iruzkina. Eta hor dago berritasuna, bi berritasuna, alde batetik. Aurkeztu egiten dira aurreko atlasen emaitzak koloretan. Eta jada isoglosaetan, adierazita daude isoglosa kolore desberdinetan, eta hor dago gauzari garrantzitsuena iruzkina dago. Hitz guztien iruzkinak dago. Adiera bakoitzarena, kontzeptu bakoitzean, enuntziatu bakoitzean ikusiko dugu zertan datzan hori aurrerago. Ze ezaugarri du petit atlas honek, erdi divulgatiboa da. Horregatik ez dugu transizio fonetiko ez mapa hauek fabrikatzeko, gero ALDZ-ko mapen auta bat egin da, batzuk interfonetikoa dute, beste morfologikoa eta beste batzuk lexikoa noski, eta beraz operatu. Egiten da hor autaketa bat, eta iruzkinak izaera etimologikoa du, jakina. Hitz bakoitzak alegindu behar dugu jakiten zen demere jatorria, badakigu. Eta gero horrela zelantza balin baditugu adierazten ditugu, apal-apal. Zentzu horretan, iztegi etimologikoa, korominasen iztegi etimologikoa, elan funtsezkoa da, oinarrizkoa guretzat. Eta gainera, etimologiaz gainera, guretzat oso garrantzitsua da motivazioa da. Motivazioaren ezagutza. Hau da, ze eginkizun duten hainbat fenomenok. Aldatu egiten denak. Behin hitza katalanaren ondarean sartu danean ikusi behar da nola konparazioak eginez eta bar aldaketa semantikoen ondorioz nola hartzen dituzten balio semantiko desberdinak. Eta hau garrantzitsua da. Beraz, orientazio etimologikoa eta motivazionalak esango genezake lan onomasiologikoen antzik gehiago dutela. Hau da, kontzeptutik ateratzen zirenak eta signifikantetana zijoazenak. Iztegi etimologikoa beti hitz batetik abiatzen da. Esate baterako, nola esaten da, zalduneria gidatzen duena, ezkerrera joan, oske. Oske agertuko da hiztegian. Baina ez dira agertuko beste hitz batzuk kontzeptu honekin erremanetan daudenak. Biti, ra, edo baita ez da esango eskuinera, ezkerrera joateko zalduneria, saliteria ea bridarekin seinal bat egin daitekeen. Hori ez da esango. Beraz, horrek esan nahi du kontzeptu onomasiologikoago bat hartzen dela kontuan, eta etimologia barnea hartzen dela. Beti ere A gehi B gisa ulertuta, baina A eta beren artean badaude hainbat prozesu, hainbat fenomeno izaera sematiko dutenak. Batez ere hitzak interes bere bizikoak balen badira. Gainera, aldaketa formalak aztertzen dira, hitzak aldatu egiten dira, ez bakarrik zentzuan, baizik eta ere forman. Ikusten da asimilaziorik ote dagoen, erakarpen formalik dagoen, semantikorik, eta bar. Eta iruzkinak amaitzen du araudiarekin nolabaiteko harremana ezarriz. Hau da, formaren sorta handi horretan,
atlas honetan bilduta dauden hoietan ikusi behar dira zeintzuk diren estandarri dagokionak. Eta katalaren estandarra modernoa da. Hau da, 19. mendean, ia 20. mendean eginda estandarra. Eta aldaketak izan ditu. Eta horregatik, aurrerago ikusiko dugu, horregatik adierazten dugu, noiz sartu den hauetako hitz bakoitza estandarrean. Horren ikusitzagun adibide batzuk. Lehenik eta behin, komeni da espazio katalana bereiztea aldamenean dituen horiengatik, hau da, oksitaneratik, aragoieratik edo gaztelaniatik. Eta algereraren kasuan, 14. mendean hitz egiten zena algerren, hor ikus daiteke sardoa eta italierak izan duen eginkizuna. Eta mut hitz hartzen dugu, mutua. Hemen dugu kartografia, non mutek kontraste egiten du oksitanerako mitekin edo hor dialekto txiki batekin kapsil met da orduan. Lehen mut zen, frantzesa ere aldi honetatik edo egoera honetatik pasatu zen, gero mut. Eta gero dugu mudo aragoieratik eta gaztelaniatik. Beste zenbaitetan, katalanaren hortasun hori markatzeko beste hizkuntza batzuei dagokienez, latineko etimo baten bilakaerara jotzen dugu. Esate baterako, aztertzen dugu doministikoaren aldaerak. Doministikoa izan diteke hitz onomatopegiko bat, atxim, hau da, zarata egiten den doministiko egiten edo txim, baina badago beste aldaera bat asko zer interesgarriagoa dena. Eta uiz da, eta exabuiro. Eta naiz eta zuek sinestu, bi hitz horiek latinetik, etor auguriumetik, latinetik, eta ze harreman du auguriumak edo ministikoarekin? Bueno, joan beharra dago herri kulturara. Garai bateko herri kulturara, erromatarrek jadanik eta gero ondoren, erdiaroan, doministiko egiten zenean, augurio bat egiten zen, zerbait aurre ikusten zen. General batek hitzaldien bat emazien soldatuei eta soldaduak doministiko egiten bazuen, goizez balin bazen ondo zegoen, eta arratsaldez egiten bazuen gaizki zegoen, eskuinera balin bazen ondo zegoen, ezkerrera egiten balin bazuen gaizki zegoen. Hau da, augurio, auiz, eta gero augurio txarro hori saiestea, ausegura, isabura, eta bar. Beraz, hemen sartzen gera eremu interpretatibo batean, eta kontutan hartzen da herri kultura, mendetako bizia izan duena eta ezagutu berrekoa, jakina. Gero baditugu mapa fonetikoak. Kuixen ondoan. Ahoskatua. Eta horre kaldaketa bakun simple bat dakar, hau da, ekialdeko dialektoa, eta esaten du kuxa, eta mendebaldean esaten du kuxe, eta bar, iot horrekin. Eta arazo interpretatiboa izango da jakitea, iot hori xeren segregazioa ote den, edo jadanik etimologikoa ote den. Eta koksa, koisa, koisa ematen du iota horrek jatorrezkoa izan behar duela, beraz etimologikoa. Eta hemen sartzen gara lehen adibide batean. Hau da, makro banaketa hau katalana bi erdi handietan, mendebalekoa eta ekialdekoa. Eta azaltzen dugu zein den arrazoia, zein den banaketa horren arrazoia. Hau da, ea ekialdeko konderriak hegoalderantz aurrera egiten duena denean errekonkistaren bitartez, beren hizkerak eskualdea eraman egiten dituzte Aragoira esate baterako. Eta mendebaldeko konderriak esate baterako proiektatu egiten dituzte beren hizkerak, beren biztanlekin hegoaldera, orduan izango dute mendebaldeko modalitate bat. Beraz, errekonkista delako hori da banaketa handi horren jatorria. Ekialde eta mendebalderen artean. Eta horrela sustatuaren dotrinetik urrundu egiten gara. Bueno, hau amets bat izan da,
nire badia maisu handia definitu denak, eta, bueno, nik esaten nion ez negola doz. Eta ikertzaileak gara, baina adiskideak ere gara, eta elkar errespetatzen dugu noski. Erromanizazioaren dotrinak ere horrela bizi izan du. Fonosimbolismoa. Hitzen jatorria, hotxean, zaratan soinuan, ezek arrasi sortzen dan, ze oiu, izaki batek sortzen duena. Hori garrantzitsua da, esate baterako. Kilkerraren, grillus, i laburrarekin ez duke grel emango. Hau da, grill eman du. Eta pira, esate baterako, pera, pira. Eta zergatik. Zergatik latina bulgarraren laburrarekin errespetatu izan da fonosimbolismo hau da soinuaren imitazioa, hau da xomorroak egiten duen zarata. Grill eta ez grel. Baita ere garrantzitsua da kontutan izatea beste hizkuntza romanikoak, hau da linguistika romanikoa oso garrantzitsua da gure errealitatea interpretatzeko, hau da aldaketak fonetikoak interpretatzeko. Esate baterako galegoa, katalanen badago bilakaera bat, 4 eta 40-aren bilakaera bat, kotra eta 40. Kotre, 4, 40, 40. Hau da, galego dialektalean antzeko fenomenoak ikusten ditugu. Kondo, 40 pasatzen danean. Ez galego osoan, baina baizati batean. Eta gero, lexikoak ditu, adibidez, lexikoaren alorrean, basat baterako rosiñol, erresinula. Oroar aldaketa bat dago, baina hau, bueno, orain ez dago zertan azaldu. Gero, zatikatze diskretoagoa egin da, esate baterako rabosa, azeria, raposa, jatorri germanikoa dauden hitzak daude, iparraldean kokatzen direnak, eta hor eragin hori eraginkorragoa izan zen. Konde emakumeen izenak izan ziren, Lagila, Kataluniako konde emakumeen izenak. Garrantzitsua da, baina ez beti atlasek askotan ez diote garrantzirik ematen honi, paremien bilketari. Hau da, errefraua, lokuzioak, eta bar. Errefrauekin ikusten da nola sortzen diren egune dialektalak. Esate baterako regresar sin caza, adibidea. Hau da, hemen dugu, fer porra, fer diego, fer pala, duz es frare. Eta bat datoz, hainbat eremuko dialektalekin, baina material honen interpreteari zalantzak eragiten dizkio, jakiteko nondik datozen esaldi horiek, segurazki eufemistikoak dira. Ze izarik gabe edo untxi bat edo egazti bat harrapatu gabe itzultzea, ez da oso egokia. Eta arduan, azpik jokoak asmatzen dira hori azaltzeko. Zatikatze anizkoitza, rapetena, sagustarra ikusi dugu, hemen dugu ejemplifikazioa, baina badira beste kasu batzuk, non puntualak diren, eta orduan herriaren zenbakiarekin markatzen dira. Eta noski materialak inkesten bitartez jasotzen direnean, eta oso zabalak direnean, izen ez ezagunak agertzen dira. Eta aipatuko ditut hitz batzuk besterik gabe. Upe legilearentzat, botaire, karrilaire, karreteller, tonelerontzako. Eta aire atzizki horrekin, oksitaneratik datozenak, eta aberastu egiten duena unitate, atzizki honi dagozkion unitateak. Eta gero, inkesta aberatsago unekin, sormenaren emaitzak ere, ematen duen emaitzak ere baditugu. Zate baterako, prozesionaria, prozesioa egiten duen, izizare famatua. Gaztelaniatek hartu dugu, baina libera frantzesetek hartua den hori. Eta iztun askok, nonbait, ez dakiten nola esaten den, eta beraiek sortu egiten dute esateko modu argi bat, xomorro hau detzeko.
eruga de pi, kuk de pi, eta noski araudiak estandarrak kontutan izaten du hitzaren ondoan, frantsesetik jarritako hitzaren ondoan, iztunek sortutako hitz hori sartzeko eta bere grazia badu noski. Gero, inkesta horiek 60ko hamarkadan egin zirenez gero, badira erreferente zarkitu batzuk. Ontsa bat, hau da, pixu unitate gisa, ontsa, gaztek ezakite zer den hori. Nire amak de oraindik ontsa bat aragi okel erosten zuen. Gero, onspennellons, hau da, sabainones. Horiek desagertu egin dira, sabainoi delakoak, baina guk inkestatutako lekukoak 60ko hamarkadan denek zekiten zertzien penellonsak, sabainonak sufritu egin bai zituzten beren haurtzaroan. Edo mentidez, leukonikia, mantxa orban zuri horiek azkazalean ateratzen direnak, horiek ere desagertu egin dira elikaduraren ondorioz, orain askoz ere elikadura egokiagoa baitugu duela 60 urtekoa baino egokiagoa. Eta etimologiarentzat material honen bilketa ikusten dugu ze arlo hartzen duen hitz bakoitzak. Eta horrek lagundu egiten digu ulertzen zein den jatorria. Eta horrela informazio batzuk zuzendu ditzakegu. Adibide bat jarriko dut besterik gabe, esmolet, afilador. Ikus dezagun mapa, esmolet, eta nonbait iparrean Rosellonen esaten da amulet. Eta esmuletitza katalanean izango luke atzizki txikigarri bat. Eta ez luke zentzurik ogibide batean, baina makina txiki batea aplikatuta beste bat, baina txikiago dena, eta horrela gertatzen da la mulet, Oksitaniako muletekin, hau da afiladorek ematen duten harri txiki hori, eta hor ulertzen da txikigarri badela, hau da errotakoa baino harri txikiagoa da. Eta 17. mendetik zorroztaile, Oksitanierako zorroztaile asko izan ziren Katalunetik amulet oiu egiten. Eta horrela jendeak beren labanak eta iztuak ateratzen zituzten zorrozteko. Beraz, hitz hau katalanean hartu zuen oinarria, baina egokitu egin zen katalanaren morfologiara. Esmulat, esmuladora, esaten da, amulet pasatu zen asmulet izatera, eta bar. Beraz, jakitea hitz batek zeleku duen, kontzeptu jakin baten inguruan garrantzitsua da gero jatorria ezarri ahal izateko, hitz baten jatorria, alegia. Jarria nuen harremana zuen bat, euskararekin harremana zuen bat, eta noski hemen aipatu nahi nuke. Kukapanera, kukaratxa, labezomorro. Ematen du pan dusetik datorrela, konbexo esan nahi duena, baina hori onartzen zaila da. Nik uste dut konpan izango litzatekela. Orduan, dugu linguistika romanikoa, oksitanieran, panatieran eta euskeran labazomorro, okerrez banako, labeko kelkerra. Labezomorroa labetan inguruan ibiltzen da. Hau da, irina dagoen tokietan. Beraz, eratorpen hori argi dago, nire ustez. Gero, ere esaten ari nintzen, etimologiarekin batera garrantzitsua da motivazioa. Hau da, urraka, valentzieran, la blanca da. Nik beti galdetzen nuen, zergatik esaten dute blanca. Bai, zatit zuri bat duelako eta beste bat beltza. Eta Korominasek esaten du, noski, ezin zela esan la negra, ze konotazio negatiboak ditu, baina nik uste dut azalpena hau dela. Hau da, badagoela konparazio bat. Hau da, korbidoak denak dira beltzak. Hau da, belea, belatza, horiek denak dira beltzak. Baina honek bakarrik du, mikak bakarrik du parte zuria. Orduan, ezen zaila bereiztea bata besteen gandik, beste guztiz beltzak dira. Gauza gehiago, bukatzeko
bukatzeko erlastarra, bi motatako erlastar daude gutxienez nire herrian eta beste herri batzuetan. Gorria eta beltza, ros eta negre. Gorriak suerte ona ekartzen omen du, sorte ona, eta beltzak ez. Bueno, negrak, beltzak badu konotazio hau. Baina hemen ikusten duzue irudi bat, espezie baten irudi bat, boirinot negre bat agertzen da, eta ematen du hilkutxa bat bestalde batetik. Eta gero dugu hor kalabera, kaskezurra. Eta hor esan guztiz ez ezkorra zuen, berretxerrak ematen dituen zerbait. Beraz, garrantzia du herri kulturak interpretatu ahal izateko ze egitate gertatzen diren hizkuntza batean. Bueno, denbora agortzen ari zait. Pasa dezagun. Bueno, araudia aipatu dut, zenbat forma anizkoetzak egon daitezkeela mapa hauetan guztietan. Guztiek ez dute berez eskubidea hizkuntza komunaren parte izateko. Hau da, araudiaren parte izateko, katalanez esaten dugun normatiba hori, estandarren parte izateko. Horregatik, markatu egiten dugu noiz sartu diren hitz hoiek hiztegi arau emailearen barruan. Noiz sartu diren? Borinot sartu zen 2017an, Labellot 1922an, Bufaforatza begot, eta 1985an sartu zen El Borino. Hau da, hemen ikusteko, ze izaera parte hartzailea duen eredu katalanak. Nahi baitugu dialektoak neurri diskreto batean parte har dezaten hizkuntza estandarrean. Eta ondorio gisa esaten dugu atlas handiak aurrerabide bikaina ekarri du aurreko atlas katalanekin konparatuz, eta txikiak eremuko banaketarekin eta dokumentazioari esker alderdi interpretatiboak eskaintzen ditu eta osatu egiten du atlas nagusiaren izaera deskribatzailea. Nola azpimarratu egiten du beren hortasuna hizkuntza romanikoan multzoan eta baita ere bere desberdintze diatopikoa sistema bertan. Edo seinalatu egiten du arkaismoak eta jazarri egiten du jarraitu egiten die mutazio formalei eta hitzen mutazio semantikoari. Eta baita ere bereizi egiten du ondoren egon diren kontaktuak hizkuntza arloan eta boz berriak sartuz estandarrean. Labur bilduz, lan garrantzitsu bat gure ustez aberastu egiten duena dialektologia, hizkuntzaren historia, gramatika historikoa eta baita ere hizkuntza estandarra. Eskerrik asko zuen arretagatik. Mila esker, Joan. Moltes gracias. Katalana bezalaxe galegoa ere oso errotuta dago. Herritarren 88% eguneroko bizitzan erabiltzen du. Hala ere, Galiziako ikerketa geolinguistikoari ez zaio erronka eta proiekturi falta. Eta hoien berri emango digu urrengo hizlariak. Xulio Sousok. Doktorea da filologian eta irakasle Santiagoko Unibertsitatean, Instituto da Lingua Galegako kidea da, European Master in Lexicography Masterreko irakaslea, eta Lisboako eta Aveiroko Unibertsitateetako ikarleari kolaboratzailea. Bos días, Julio. Bos días. Egunon, bos días, buenos días. Egunon denoi. Hasteko eskerrak nahi dizkiete antolatzaileei proposamen hau bialtzeagatik. Azaldu nahi dizuet zer egiten ari garen dialektologiaren esparruan eta ze erronka dituen disiplina zientifiko honek datozen urteotara begira eta galegoaren kasuan. Ez dut egin den guztia aipatuko, egiten ari garen hori guztia ez dugu aipatuko ez dare, eta egiteke dagoena guztia ez dut adieraziko, baina uste dut azkenean ikuspegi bat jasoko duzuela ikusteko geolinguistika nolari den garatzen Galizian egun. Hasteko
lotura bat egingo dut aurreko biltzarrarekin, lehen nazioarteko biltzarrari epen bat egingo diot, bertan aurkeztu zen gure atlas linguistikoaren lehen liburukia aurkeztu zuen, eta berak Damaso Alonso aipatu zuen une hartan, bertan esaten zen ze lan gutxi egin zen galegoaren, galizieraren dialektologiari buruz. 1957koa da aipu hori, beraz, garai hartan ez zeuden deskribapen fidagarririk jakiteko zeintzu ziren galizieraren aldaerak. Aurrekariak bai zeuden, eta hemen gutxi batzu besterik ez ditu aipatuko, ikerlariak, zeuden, jakinmina zeukan jendea zegoen, eta ikuspegi aurre zientifiko batetik, dialekto ezberdinak aipatzen zituzten. Bi ekarriko ditutona, Martin Sarmiento, paisa, lehen dialektologoa izango litzateke Iberiar penintsulan, landa ikerlaria, hori eztabaidagarria da, noski. Duela 10 bat urte hasi zenaren lana argitaratzen, Sarmientorena, alegia, eta hor aldaera lexikoak aipatzen ditu, bi bidaia egin baitzitun Galizian barrena berak. Lexikoa aipatzen du, botanikoa, gehien bat, eta oharren bat egiten du baita ere, zenbait ezberdintasunen inguruan, ezberdintasun fonetikoen inguruan. Sakoi Arze, 19. mendeko autorea dugu, lehen gramatika galegoa egin zuena, latina eta grekera irakasten zituen berak, eta oinarri gehiago ematen die haren ikerketa lanei. Zergatik iturri idatzietatik abiatzen delako, literaturatik abiatzen delako. Eta datu gutxi horietatik abiatuta, lehenik esaten du, bere garaian ikusten zela, jada Galiziera bakarra zela, oroar hartuta. Ez zeudela alde izugarririk dialekto ezberdinen artean. Baina, tasun gutxi horiek aztertu ondoren, literaturatik abiatuta, esan duen bezala, batik bat Rosalia de Castro eta Currosen lanetatik, hor, ezberdintasunak ikusten ditu, iparraldeko eta hegoaldeko aldaeren artean. Ikusiko dugu, oker zegoela horretan, baina ulertu behar da, ze datu erabiltzen ari zen une hartan. 20. mendean zegartatu zen, zein aurkitzen ditugu, zen lan aurkitzen ditugu. Filologoen lanak ikusten ditugu. Eta haien lanak, lan bat egindaz, zuzenean edo zeharka. Bi autorea aipatuko ditut. Galizian irakaslenetan aritu ziren bitartean lan bat egin zuten, bi idazle horiek, Vicente García de Diego izan zen lehena, gramatika historikoa egin zuen berak, lehen gramatika historikoa galizierari buruz, eta lan horretan aipatzen du barne aldaerak zeintzu diren galizieraren baitan. Esaten du ez daudela argi eta garbi dialekto ezberdinak, berak ez ditu dialektuak aipatzen beraz. Eta esaten du baita ere, direla zenbait etasun fonetiko eta morfologiko, eta hor bai daudela ezberdintasunak, eta hoien banaketa gertatzen dela mendebaldetik ekialdera. Alonso Zamora Vicente etorriko zen, handik urte batzuetara, eta zenbait
Galizierak gero oinarri gisa hartuko diren tasunak hartzen ditu kontuan, fonetikoak izaten dira tasoiek eta baita motologikoak ere. Eta García de Diegoren susmo hori konfirmatzen da. Alegia aldaketa isoglosa horiek ekialdetik mendebaldera joaten direla. Barkatu, iparraldetik hegoaldera. Aurreko aipamen horiek, azken bi horiek adibidez zientifikoak ziren, aurrekoak zain beste, baina horretzeuden geografia linguistikoko proiektuak. Sistematikoki egin diren bi obrak, prozedura zientifikoi jarraiki, bi hauek dira Atlas Linguistiko de la Península Ibérica eta Atlas Linguistiko Galego. 40 urteko tartea dago bien artean. Lehenbizikoaren kasuan, historio beltza dauka, materialak ez ziren ezagutu duela oso denbora gutxi arte, eta, bueno, espero dugu gehiago ezagutzea, denbora gutxi barru. Baina ez ezagunak eta gordeak mantentzeaz gai oso ez ezagunak izan ziren Galizierari dagokionez. Landalana gerra aurretik egin zen Galizian. Beraz, gerra iritsi zenean Galizieraren inguruko lanak ia bukatuta zeuden, baina 72an liburuki bakarra argitaratu zen, mapa fonetikoa zituena, baina 76ko horiek ere ez ziren probestu egin ziren deskribapenetan, ez ziren kontuan izan Galiziari buruzko azalpen horiek. 50ko hamarkadan Alpi proiektua berreskuratzen denean, FESIKen gana jotzen du, esanez, Galizian ere egin behartzela landa lana, baina ez ekitena zen jada material hori jasota zegoela gerra aurrean. 74. urtean proiektu berri bati egiten zaio, dialektologia eta hizkuntze geografiari buruzko proiektu hori abian jartzen da, Galizierari dagokionez. Lehen elkarrizketa 84an egin ziren, eta 80 arte etzen lehen liburukia argitaratu. Hori ez da harrigarria, olako proiektuak ezagutzen dituzun ontzat. Aurten, 7. liburukia argitaratuko dugu, eta gero beste lau besterik etzaizkigu geratuko lexikori buruzkoak. Galizieraren atlas linguistikoa, nahiko tradizionala da, aurre linguistikoa izango litzateke, aldaera bat hartzen da, landa ingurukoa eta hiztun mota batek hitz egindakoa, baina oso iturri egokia da, iturri bikaina da, aldaera jakin horri buruzko informazioa ematen duela, informazio asko ematen duelako. Atlasaren edizioa kalitatezkoa da, hori aldarrikatzen da, adibidez Schweigersen aipu hau ekarri dut, hizkuntza romantzen inguruko mapei buruzko lan batean ageri da, aipu hau. Eta datu basea da orain arte erabili den korpusa, Galizieraren aldare ezberdinak deskribatzeko. Adibide batzuk ekarri ditut. Lehenbizikoa. Datu basetik abiatuta, korpus geolinguistikotik abiatuta, Galizieraren dialektologiaren mapa egin ahal izan zen, hasierako intuizioa horietatik abiatuta berretsi ziren,
ideia haiek, iparraldetik hegoalderakoak dira isoglosak, bat edo gehien bat fonetikoak, eta beste emaitza zeharkakoa kasu honetan, atlas linguistikoarena, izan ziren estandarraren arauak, galiziera estandarraren arauak. Supradialektala izan nahi du dialektoz gaindikoa eta jakin behar du, edo jakin nahi du, zeintzu diren galizieraren ezaugarritasun guztiak, adibidez morfologiari dagokionez, gehien erabiltzen ziren formak aukeratu ziren. Horrelakoak izan behar zuten, hori zen ustua. Zentzu horretan atlasa ezinbesteko oinarria izan zen arauak ezartzeko. Eta batua, galizieraren batua sortzeko. Eta zertan ari gara, zelan egiten ari gara material horiekin, azken urteotan? Informazio hori guztia hartu, base datu hori hartu, eta behin deskribapen kualitatibat jaso ondoren, deskribapen kuantitatiboa egin nahi du. Erabili dezagun iturri bera, datu horiek berak, baina erabili ditzagun beste modu batera. Adibide batzuk ekarri ditut, lehenbizikoa adibidez. Hemen, ia 600 aldaera fonetiko eta morfologiko aztertu dira, eta ikusten dugu azterlan horrek berresten duela tasun kualitatiboekin egindako ikerlan edo azterlan eura. Baina, xehetasun gehiago ematen dizkigu. Alegia, badakigu 3 bloke nagusi horietatik zein den haien arteko distantzia. Mendebaldekoa urdinez markatuta dagoena, fonetikari eta morfologiari dagokionez urrunago dago beste bien gandik. Ezberdinagoa da, beraz, beste biekin alderatuta. Fonetika eta morfologia soilik aztertuz gero, ikusiko dugu mendebaldeko blokea ezberdina dela gehien bat fonetikarengatik. Eta aldiz, ekialdekoan alde gehiago dago morfologian. Prozedura hori aplikatu dezakegu lexikoaren hiztegiaren azterlanera, konplexuago izaten da, ze hitz bakoitzak bere historia dauka, askotan entzun ohi dugun moduan, baina hala ere garrantzitsua da ikustea ez dutela bat egiten terminoiek, ez dira orokorrak, baina badaudela bat egite batzuk. Ekialdean adibidez, lexikoki alde handiagoa dago beste 2 bloken aldean. Prozedura horiek laguntzen digute ikusten zenolako aldea dagoen batuaren eta dialektoen artean. Zer ikusten dugu hemen? Tasun morfologikoetan, ze antzekotasun daude estandarraren eta dialektoen aldean. Balioak oso altuak dira, batez bestekoak 60 gorakoak dira, beraz antzekotasuna handia dago, antza handia dago, alderdi morfologikotik, antzekotasuna handia dago estandarraren eta dialektoen artean. Eta hor gainera erdi eta mendebaldeko muga horretan ikusten ditugu antzekotasun horiek gehien bat. Ze gehiago egiten ari gara? Hizkuntza atlasaren datuak osatzen ari gara, ze garai batean prosodia adibidez etzen aztertzen. Une honetan azterlan batzuk egiten ari gara, dialektologia prosodiko batera mugitze aldera. Hemen daukagu horren adibide bat.
eta emaitza batzuk ikusten dira hemen. Galderazko esakunei buruzkoak. Dialektologia pertzeptiboa deritzon horren inguruko azterlanak ere egiten ari gara. Alegia, hiztunek nola ulertzen dituzten, nola ikusten dituzten aldaera ezberdinak, ez? Hor dauzkatzue adibide batzuk, ez? Non kokatzen dituzten aldaerak hiztunek. Lan hau, doktore tesi baterako egiten ari da, estimulo batzu dauzkagu, ezkerreko mapan ikusten dituzuena, grabazio laburrak dira, eta grabazio labur horiekin Galiziako leku ezberdinetako hiztunek kokatzen dituzten mapa baten gainean, nongoak izango ote diren grabazio horiek kasu honetan estimulua Koruñan kokatzen da, eta eskuinekoan ikusten dugu zenbatetan asmatzen duten. Ilunago ikusten da non kokatu zituzten hiztunek. Hori bera egin dugu estandarrarentzat, estimuloetako bata estandarra batua. Aldaera hori artifiziala da, baino balio digu ikusteko hiztunek non kokatzen duten estandar hori batua. Asmatuko duzu ez da? Susmatuko duzu, Santiagon, bai, noski. Santiagon kokatzen dute gehienek grabazio labur hori, hain zuzen ere, estandarrean egina dagoena. Alpiren materialak ere erabiltzen ari gara, algakoekin alderatu ahal izateko. Horrela ikusiko dugu, ze aldaketa gertatu diren 20. mendean. Ze nolako hizkuntza aldaketa gertatu diren 20. mendean. Eta zergatik egin dezakegu hori? Hain zuzen ere, bi atlasetako metodologia oso antzekoa delako, hiztun mota ere antzekoa delako, eta ezberdintasun nabarmenena denborazkoa da, 40 urte pasatu dira, 33-tik 64. Beraz, morfologikoki, fonetikoki, lexikoki, ze aldaketa egon diren ikusteko gai gara 20. mendean. Landaguneetan, beti ere. Hor daukazue adibide bat, seseoaren kasua, hor ez da aldaketa hondirik egon, baina 30ko hamarkadan oren zen bai ematen zen, 40 urte geroago, ez dago arrastorik ere seseo hoiena inguru berean. Bestelako lanak ere egiten ari gara, aurreko hau denbora errealean egiten da, alegia, baditugu datuak bi momentu jakinekoak, historiako bi momentu jakinekoa, baina bestelakoak ere, bestelako azterlanak ere egiten ari gara, itxurazko denboran gertatzen direnak. Une berekoak, baina belaunaldi ezberdineko hiztunengan gertatzen dena. Hau ere tesi batetik atera dugu, datorren hilean irakurriko da, aurkeztuko da tesi hori, eta bertan aztertzen da Ardoaren Ribeiroaren eskualdean gertatzen diren fenomenoak, eta hor helburu geolingustiko bat ere badago belaunaldi aldaketa, zein den eta horrek ze lotura daukan espazioarekin, inguruarekin. Hemen kantade termino hartzen da, beltzez kantai agertzen da, 60tik gorako hiztunentzat, badaude erregistro batzuk, 5 erregistro, zehatzago esan da, eta eskuineko mapan ikusten dugu 16 eta 30 urtekoen artean bakarrak erabiltzen du kantai forma hori. Bukatzen joateko, erronkei erreparatuko diegu. Hor dagoena ez da linguistika, ez dira formen mapak, baina nik bi erronka hartu ditut, ezkerrekoa. Erronka modukoa, erronka edo, horre irudikatu nahi dana da,
gaur egungo Galiziera ezagutzeko beharra daukagula. Alegia, nola dijoan aldatzen Galiziera gaur egun. Eta hor, irudikatzen da demografia azken zikloan. 1900 hasita 2015 arte, Galiziaren demografia. 50-60 hamarkadetatik aurrera, urbanizazio prozesuak izugarri egin zuen gora, eta gaur egun, ondo jakingo duzu bezala, gero eta gehiago ikusten ari dira prozesu horren ondorioak penintzula osoan. Orenseko ekialdean adibidez, herriska asko ustu egin dira, jenderik gabe geratu dira, eta beraz ikusi beharko da horrek ze ondorio daukan hizkeran. Ze modutan aldaketa horrek izango duen ondoriorik. Baina baita ere, zenbateraino estandarra erabiltzeak, edabideek, hezkuntzak eta bar, baduen ondoriorik, baduen eraginik aldaera ezberdinetan. Itxurazko denboraren mapa horretan kantade estandar horrek zerikusia izango du. Nola ez bakarrik bertan erabiltzen delako, baizik eta estandarrak ere hori erabiltzen duelako. Eta eskuineko irudian, edo horrekin adierazi nahi dut, metafora hori, ez da, ingelesek erabiltzen dutena, alegia elefante bat gelan sartu zaigu, alegia beste aldera begiratzea, ez da, errealitate hori ez dugu ikusi nahi, gelari erreparatzen diogu, baina ez elefanteari. Soziolingusta batek erabili zuen 2000. Urtean Penelope Ekarkek eta hark aipatzen zuen hiztun ideal hori, jator hori, dialektologok bilatzen dugun hori. Ez dakigu horren bila gabiltzan, ala beste irudi romantiko baten bila gabiltzan, antropologiak datorrena. Nik ez dut horregatik erabili. Nik esaten dudana da, dialektologiako ikerlanen kasuan, Espainieraren eragina aztertu beharra daukagula. Hor dago, gai hori. Eta zergatik diot hori? Ze hizkuntza atlasen proiektuetan beti egoten da, batipat lexikoari begira, Espainierari buruz. Beraz, jakitea nola banatzen diren denboran zehar forma ezberdinak, hori ezinbestekoa da ondo azaltzeko, ez bakarrik Espainieraren evoluzio, baita Galizierarena ere. Beraz, Galizieraren aldaerak deskribatzerakoan kontuan izan beharko ditugu baita ere, Espainierari buruzko datu horiek, galdetegietan ageri direnak, eta laguntzen digutenak ikusten zenolako evoluzioa gertatzen ari den, patroi geografikoak dauden, edota urbanizazioak eragiten dituen patroi horiek, ea hirietatik etortzen diren aldaketa horiek, Espainierak gehiago erabiltzen delako bertan eta bar, eta hortik eramaten ote diren landagunetara, eta badugu, hizkuntza atlasetan badaukagu informazio hori, eta hori ustiatu beharko dugu. Hori da, nik esan nahi nizuen guztia. Mila esker. Muchas gracias, Julio. Batalau bukatzeko laugarren hitzaldia motivazio semantikoari buruzko hausnarketa bat izango da. Elisabeta Karpiteli doktoreak eskaini behar zigun, berak egin baitu hausnarketa hori, erromantzen hizkuntza atlasa oinarri hartuta, baina irakurketa Batxitxa Koiosek euskaltzainak egingo digu. Voilà, donc en fait, je vais vous lire son texte, mais raccourci de moitié. Je suis trop long, la modératrice m'arrêtera. Très bien. Je souhaite, donc c'est elle qui parle, ce n'est pas moi,
Je souhaite tout d'abord remercier les organisateurs de ce colloque pour m'avoir invité à cette manifestation à laquelle je ne peux malheureusement pas participer à cause des contraintes liées au fonctionnement administratif de la pédagogie dans mon établissement universitaire. Bilbao a déjà fait partie, en quelque sorte, de l'histoire de l'atlas linguistique roman, à lire, là on le résumera à lire, je l'appellerai comme ça, que je présente ici, puisqu'il a accueilli il y a 28 ans, lors du Congrès international de dialectologie de 1991, un exposé sur cette entreprise. Michel Contini, avec qui j'ai le plaisir de co-diriger aujourd'hui ce chantier international, avait présenté l'Atlas lorsque ce dernier était encore dans sa phase de gestation, puisqu'il manquait encore quelques années à la publication du premier volume qui a eu lieu en 1996. Laurogeita hamaseian, Bilboko hitzaldian, Kontinik azpimarratu zuen ALIR proiektua sortu zen garaian, 80ko hamarkada bukaeran eta 80ko hamarkada hasieran, Europa erromanikoan eta Frantzian bereziki, hemen aipu bat, Kontiniren aipu bat, bi joera zeudela kontrajarriak eta osagarriak geolinguistikari dagokionez. Batetik, bidean zeuden eskualdekako atlasak, lekuetako bertako datuekin, eta nazio mailako atlasek baino inkestasare trinkoagoarekin, eskualdeetako kultur berezitasunak islatzen zituztenak, eta bestalde, kontrako norabidean, ikerlari askok jada argitaratutako datu base dialektal izugarria bildu eta interpretatzen hasi nahi zuten, aipua luzea da, genetikoki ezberdinak ziren hizkuntzen ikerketa konparatiboa egiteko metodologia berri batzuei esker. Azken puntu hori buruz, Kontinik argi eta garbi egin zion referentzia Atlas Linguarum Europae ale lanari, aligentzat antolaketa, teoria eta metodologia eredua izan zelako. Hala ere, Europako Atlas eleaniztunaren ideia ale baino zaharragoa da. Naiz eta interpretaziorik gabea eta antolaketa nahiko zehaztu gabea zuen, azken horrek. Baina, aleren augetik egin zen Europako lehen benetako atlasak, oroitarazi behar dut hemen, datu gordinak biltzen zituela, hau da, datuak landu gabe zeuden eta interpretatu gabe zeuden. Atlante Linguistiko Mediterraneo ALM liburua zen, 50ko hamarkada bukaerakoa, berriki berriz abiatu dena. Liburu hori eremu geografiko eta ekologiko bakarreko itsasoko eta arrantzako terminoi buruzkoa zen. Eta 71an argitaratutako 25 mapa baizik ez dira gelditzen gaur, lan horretatik. Beste liburu bat hemen, Panorama delle lingue neolatine, Gerald Holfsena, 86koa, bertan kartografia lematizatuta zegoen, baina ez lokalizatuta. Eta azalera erromaniko bakoitzaren arabera transkribatuta zegoen. Hori, interpretazioa ahalegina egin zuen lehen atlas erromanikoa izan zen. Izan ere, lematizazioa jada datu gordinen interpretazio eragiketa bat baita. Aleren eta aliren interpretazio lanak motivazio semantikoaren ikerketa konparatua zuen helburu gehiago. Aleren sortzaileetakoa eta
82tik 88ra zuzendaria izan zen Mario Alineik honela garatu zuen lana. Lehenik 83an Hortzadagaren Europako izenak aztertu zituen, eta gero 86an Erbinudearen izenak aztertu zituen, eta 90an Marigorriaren izenak. Baina Aligek aleri ez dio motivazio ikerketa izaera hori soilik hartu. Beste gauza batzuk ere eredutzat hartu ditu. Erabilitako iturrien tipologia, argitaratutako hizkuntza atlasak eta prestatzen ari ziren atlasentako datuak, mapak eta iruzkinak lotzea, iruzkinekin mapak ilustratzeko, eta baita enpresaren arkitektura ere hartu dio. Batzorde nazionaletan antolatuta baitzegoen, aditu talde nazionaletan, hizkuntza familien arabera. Atlas erromanikoari dagokionez, hauek dira batzordeak: Lisboako hizkuntza zentroa, Madrilgo CSIC, Neuchâteleko Glossaire de Patois de la Suisse romande, Compostelako unibertsitateak, Barcelona, Liega, Grenoble, Niza, Frantziako Tolosa, Corte, Brest, Bayona, Turin, Milano, Genova, Siena, L'Aquila, Bukarest, Cluj, Iași, Chisinau eta Zadar. Eta guztira 81 pertsona dira. Batzorde nazionalek datuen lehen sailkapen bat egiten dute, azterketa etimologiko, fonologiko, morfologiko eta motivaziozkoarekin, bakoitzak dagokion eremuan. Datu horiek sintesia nazionala deitutako dokumentu batean biltzen dituzte gero. Sintesia hori maparen eta iruzkinaren egileek erabiltzen dute gero, datu erromaniko guztien sailkapena eta ikerketa egituratzeko, eta gero Aligaren sintesia erromanikoa argitaratzeko. Azken horrek Aleren sintesien izena hartzen du. Eta sintesia horiek zer dira, atlaseko mapa baten ala gehiagoren iruzkina. Alig sortu zuten erromanistak lehen Aleko departamendu erromanikoko kideak zirenez, metodologia batetik bestera pasatzea erraztu da. Hala ere, Aleren eta Aligen arteko lotura ukaezina da, baina Alig ez da Aleren eskala txikiagoko kopia. Bi atlasen perimetroak zehazten dituzten irizpidei begiratuz, jada ikusten da helburu ezberdinak direla, baina osagarriak. Dalberak honela laburbildu zuen. Aipua hemen, Dalberarena. Dialektologoak interpretazio atlasetan parte hartzen ari dira, Ale eta Alig proiektuetan, dialekto atlasetatik abiatuz sortutako sintesia mapen irakurketa eta iruzkinak egiten. Helburua zein da? Mota lexikaletan motivazioetan, mota lexikal desberdinen motivazioetan konstanteak ateratzea, adierazi primitiboak izango liratekeenak. Hori Europan ikuspegi tipologikoa eragiten du horrek. Romania mailan aldiz ikuspuntu genetikoa ere gehitzen zaio. Eta etimologiara ere bideratzen da. Lantzen dira etimologia argituak, motivazio errepikapen masiboak eta abar. Aligen hizkuntza eremua Romania kontinua da. Romania nova baztertu zen, zergatik Europaz kanpoko eremuetan dialekto material atlantografiko gutxi zegoelako. Beraz, Alen inkesta batzuk egin ziren eremu batzuetan, adibidez,
Grezieraren edo Albanieraren eremuetan, baita Portugalen eta Egiptoen komunitateetan ere, alen ez bezala, aligen ez da inkestarik egin. Eta orduan, aligen biltzen diren datu guztiak, jadanik argitaratutakoak dira, edo argitaratzeko bidean daudenak dira. Romania submersari dagokionez, Atlasaren taldean, eremu dalmateko aditu bat sartu da, Nikola Buletic, Zadareko unibertsitatekoa, eta hori esker, eremu erromanikoko zati horren zati bat behintzat sartu dugu, liburuko konparaketetara. Oroak, oraingo aligen sarea, Europako Atlasaren sare erromanikoa baino trinkoagoa da. Mapetan 120 puntu gehiago ditu. Denboraren arabera aldatu da. 91an 918 puntu zituen, eta orain, lehen liburukia atera zenetik, 1037 puntu eta laukitxo ditu. Gorakada hori, eremu italo-egomanikoari, ibero-egomanikoari eta dako-egumaniagari dagokie. Laugarren liburukitik gora, puntuak geolokalizatuta daude, eta laukitxoentzat geolokalizazioa da erdian duten puntuaren araberakoa. Sarean, ez egomanikoak ere badaude. 2 puntu zeltiko Bretañean, 4 puntu grekofono Italian, puntu eslavofono bat, eta arberexe, ez dakit nola hauskatzen den, edo albaniak puntu bat, Italian. Horrez gain, Espainiako lankideek kudeatzen duten sareak, Nafarroako 2 egiere hartzen ditu barne, Bera eta Garaioa, eta bertan euskarazko formak agertzen dira askotan. Ukipen eremu hoiei esker, motivazio konparaketa zabaldu eta aberastu egiten da, hizkuntza arteko eredu baten arabera, nonbait aleren antzera egiten da, baina eskala txikiagoan. Eremu horietako adituek ekarpenak egiten dizkigute, Jean Ledu eta Daniel Lebris ditugu eremu zeltikoarentzat, Charles Bidegain euskal eremuarentzat, Maria Luisa Pignoli Italiako albanieraren-zat, eta Nikola Buletic behiz ere, eremu greko eta eslaviaren-zat, eta orduan ekarpen horiek oso baliotsuak zaizkigu. Michel Kontinik eta biok, behin eta behiz esan izan dugu, gerora, unkipen eremuietako datuak gehiago ustiatu nahi genituzkela. Izan ere, orain arte, forma ez erromanikoak mapetan sartuta zeuden, baina gehienetan paragrafo berezi batean bilduta zeuden, deitzen zen, beste jatorrietako hitzak edo horrelako izenburuekin. Aligen, eremu erromanikoen eta puntu ez erromanikoen arteko harremana sakonduz, gutxiago espero ziren eremu konvergentzia batzuk agertzen dira. Laugarren liburukia argitaratu zenean, Alig zoonomia dialektalaren arloko lexikoaren sorkuntzan zentratu zen. Izan ere, Atlas erromanikoa, ale ez bezala, gaikako liburutan antolatuta dago, lehen sajera liburua izan ezik. Ondoko 3 liburukiek, 2 zenbakia dute denek, detaile bat da, pasatzen naiz, hoiek
basapiztien izenei buruzkoak dira. Intsektuak, araknidoak, lujeko moluskoak, ugaztunak, hegaztiak, nagastiak, anfibioak, baita haien habitatei buruzkoak ere. Guztira 50 referente dira. Hemen laburtu dut, 50 animaliak izendatzen zituelako hemen, nik batzuk emango ditut bakarrik. Erlea, armiarma, luartza, inurria eta inurritegia, igela, kilkeja, mariogatza, marisorgina, euntzangoa, eltsoa eta abar, eta abar. Geolinguistikako ohiko planteamenduetan, eremu ezberdintasunei begiratzen zaie lehenik. Hizkuntza eremu jakin bat hartuta. Alderantziz, Europako atlasean eta beraz atlase romanikoan, lehentasuna ematen zaie eremu ezberdinetako joera berdinei. Edo zein izanik ere, tarte geografikoak edo genetikoak. Lan horien originaltusana da, planteamendu dialektologikoan, ikerketa lexiko semantikoen arteko ikuspuntua ere barneratu dela. Alineien aipu bat hemen, metodologia berriarekin, hizkuntza ezberdinen arteko ezberdintasun formalak ez dira kontuan hartzen, irudikapen ideologiko eta kulturalen arteko berdintasunei eta antzekotasunei begiratzen zaie, eta horrek laguntzen du munduko hizkuntza guztiek izango luketen motivazio meta-hizkuntza argitzen eta ikertzen. Beraz, hizkuntzalaritza konparatu mota berri bat sortu da, motivazio mailan oinahitua, eta metodo hori oso emankorra da, eta arloan hitzetako ikerketak elikatzen ditu. Arlo hauetakoak, antropologia kulturala, etnologia, erlijioen historia, historia augea, arkeologia. Aligen alderdin genetikoa nagusi izate hori esker, motivazio ikerketa eta berreraikitze etimologikoa batu ahal izan dira. Planteamendua honela laburbildu du Dalberak. Alig eta aleren inguruan egin ditugun lanen karietara, azterketa ugariak egin ditugu, eta konbentzitu gaituzte dialekto atlasetako mapetatik abiatuta eraikitako azterketa finek motibo sakonak edo oso sakonak agerian jarri dituztela, itxuraz lexiko unitatea junten azpian ezkutatuta. Helburua da, forma ilunen atzean dauden irudiak argitzea, eta hori esker, oraindik ezagutzen ez ditugun etimoak ateratzea. Semantismoak edo funtsezko motiboak identifikatuz. Hoiek aurkitzeko ikerlariak unibertsoko osagai baten izenek adierazten dituzten irudikapena konparatu behar ditu barkatu.
Ziraunaren izenen sintesi hegemonikoa, Atlas hegemonikoaren 2 liburukian argitaratu zen. Horri esker, animalia itxua zelako ustearen motiboaren indar sortzailea agertu zen. Irudi hori etzen egaz aurkituko sinkronian. Izan ere, orbe hitza erabiltzen duten hiztun frantses ez adituek ere, ez dira konturatzen esan nahiaz. Orbus latinetik datorrenik ez dakite. Hipotesia hau dugu beraz. Izenek, hiztunek gehiago ulertzen ez dituzten motibo zaharragoak ezkutatzen dituztela nonbait. Horri esker, itxutasunaren ideia beste forma ilunei lotu alzaie, ala beste irudiekin hurbildutako beste forma batzuei. Ziraunaren izenak, adibidez oksitanieraz naduel, ala anuel, askotan Anatoliusetik zetozela jotzen zen, hau da Anatoliatik datorrena, ala Anabuliotik. Simpleago azal daitezke orain, ugenez zugen, begirik ez duena, ala begi bakarra. Pentsa daiteke hori esan nahi duela, erdi itxua. Antzeko irudikapenak ere agertzen dira, galepegaren beste izen batzuetan. Txori orinduna edo deitzen zaio. Galepegaren izen onomatopeiko eta demimologikoak oso ugariak dira. Adibidez, Waloniak eremuan esan nahi du zergak ordaindu PTDet. Euskaraz ere hala da, Bidegainek eta Aurreko Etxeak 2003an esan bezala, eta Walonian ere kuit po kuit, kitxo eta kitxo, eta sardinieraz ere 3 podrez, 3 bide giru. Orduan, formula horietan agertzen da galepegak mezulari eginkizuna duela, eta beraz, nekazariari iragartzen aldiola, gari usta ona izango duen ala txaja. Eta bi motivazio horiek ere nahastu egin daitezke. Bukatzeko, esan nahiko nuke Atlas hegemonikoaren kartografiaz. Bereziki oraingo polikromia bertsioaz, hau da, kolorezko bertsioaz. Sintesien egileek mapetan sartu nahi dituzten datuak ikuren bidez irudikatzen dira, aleren ohiturei jarraiki. Baina, lehen, Europako atlasean ikurrak zuri beltzean ziren eta oso ugariak ziren. Alijek hoiek erabili ditu hasieratik, baina asko zirenez gutxitu egin dituzte. Kolorea sartzearekin gutxitu dituzte. Kolorea sartuz eta ikurrak formatu betean ala osoa hutsean erabiliz, azken hori naizta jada egiten zuen Alijek zuri beltzean ere, hori esker ikur familia bera gehiagotan erabil daiteke, aterabide txarrak erabili behar izan gabe, hau da, lehokako ikurrak itzuli behar izatea, edo ikurrak pilatu behar izatea. Koloreak abantaila nabarmena du. Hau da, irudikatutako datuen edapen eremuak asko irakurgarriagoak dira, erabiltzaileentzat. Euskal Herriko hizkuntza atlasean bezalaxe,
koloreak ez dira augetik ezagitako kode batzuen araberakoak, eta erabiltzeko irizpideak ez dira finkoak. Beraz, mapa batetik bestera kolore ezberdinak erabil daitezke. Aukera, kartografiaren azken emaitzaren arabera egiten da batik bat, irakurlearentzat ahal bezain irakurgarria izan dadin. Gerora, esperientziak lagunduko gaitu seguru, kartografia hori hobetzen eta funtzionalagoa bihurtzen, baina esan daiteke jada irakurleentzat lehengoak baino askoz erakargarriagoa dela. Eskerrik asko arretagatik eta mil esker itzultzaileeri. Ni ez. Tartetxo bat baina bai zabalduko dugula galdera erantzunentzat. Just a moment, please. Thank you. From behind me. My question is to Julio Sousa. Julio Sousari egin nahi nioke galdera Galiziari buruz hitz egin dugu berak, eta mapa adierazgarri batzuk eta harrigarri batzuk erakutsi dizkigu. Datuak erakusten zituztenak, eta aldaketa asko zeuden lexikoaren edo morfologiaren arabera. Uste tala zala, ez da? Nik uste dute, onartzen dugula, teorian behintzat, dialektikoek ukipenetik transmititzen dutela. Eta hor ukipen maila berbera da, morfologian edo ahoskeran edo lexikoan. Eta onartzen balin badugu lexikoa asko aldatzen dela, oso azkar aldatzen dela. Hala ere, ez da zatiketa edo banaketa hori, hain ezberdina den hori ikustea. Beraz, hemen planteamendua izan diteke zenbateraino ari gara neurtzen edo korrelazio lortzen ari gara neurketa hoietan. Korrelazio bat, maila bateraino iritz daiteke, baina uste dut interesgarria dela. Bai, argi ez baldin badago berriz esango dizut. Bai, uste dut ulertu dudala. Bai, galdera ulertu dudalakoan nago. Tradizioz, penintsulako aldaera erromantzeetan esaten da fenomeno fonetikoen arteko mugak egonkorragoak izaten direla, eta baita zaharragoak ere, antigualekoagoak ere, eta lexikoari lotuak direnak, hiztegi lotuak daudenak ez direla hain egonkorrak eta hain zaharrak. Baina, uste dut, kontuan hartu behar dugula baita ere, hainbeste errepikatzen den zaldi hori, alegia, hitz bakoitzak bere historia dauka, ze fonetikaren eta morfologiaren kasuan sistematizazio bat dago. Hiztegiaren arabera, kontzeptuaren historiare hor dago. Eta ez formaren historia bere horretan edo soilik. Beraz hor, diskordantzia bat dago. Zailak dira azaltzen eta nik ez daukat azalpen bat. Ez erraza izango da azalpen bat behintzat. Adierazteko zergatik klaster fonetiko eta fonologikoak argi doazen iparretik gora, baina hiztegiaren kasuan banaketa hori soilik ikusten dugu mendebaldeko aldaeretan. Zeinak harremanetan daude penintsulako beste erromantzeekin, eta behar bada hor transferentzia errazago gertatzen da, edo gehiago gertatzen da, behintzate geografikoki gertuago dauden kasuetan. Baina azterlan hori egin nuenean, arlo
lexikoa izegokiena, klasterren metodologia aplikatu ezean, ez zegoen hori egiteko modurik, ze banaketa ezberdina zeukan osagai bakoitzak. Aldaera lexikoen kopuru handiagoa izaten da, beti morfologikoena eta fonetikoena, baino ez daukat erantzun simple bat, pentsatzen dute lanean jarraitu behar dugula, ikertzen jarraitu beharko dugula, eta hiztegia modu jakin batean antolatu beharko dugula, adibidez historikoki kokatuz ikusteko une jakin batean zegoeretan zegoen termino bakoitza behar bada horrek arrasto batzuk emango dizkigu, baina ez daukat erantzun bat, sentitzen dut. Beste galderarik ez badago, ordu batean bazkaltzera joan behar genuen, ja ordu bat aspaldi pasazan, 3 saioari berrekingo zaio eta hizkuntzaren variazioari eta faktore eragilei begiratuko zaie. On egin denoi.
Ez dakit, zu gero izanen zara, ez? Bai, bai, bigarren txandan, bai. Lehenbiziko hori da, bai, beraz lauetan, 10 gutxitan. Zer, ja, hasiko naiz? Arratsaldeon, ja jartzen bazarete, hasiko gara, arratsaldeko saioarekin. Tituloa hemen dugu hizkuntzaren variazioari eta faktore eraigilei buruzko ikerketak. Hor, lehenengo saioa, hizkuntzen ezberdintasunaren ikasketa, ekologia intelektuala. Lehenik, Jon, ongi etorri, uste baitut lehenengo aldia dela Euskaltzaindiak konbidatuta zatozena. Arratsaldeko ordu hau behar bada ez dago berena, gainera eguzkipean hemen, loak hartzeko tentazioa izan dezakegu, baina bestaldetik uste dut, lehen esan bezala tituloa ikusita, ekologia intelektuala niri behintzat jakimina sortu dit. Zerrote da hori, ezakit gauza hauetan ez jakinen naizelako edo, baina bitxia atzeman dut ekologia intelektuala izenburu hori. Jon Nerbon, irakasleak, Ohioan 1983an doktore egin zenak, HP laborategietan eta inteligentzia artifizialereko ikerketa zentro Alemanian egin zuen lan, 1993an Groningenen humanitate digitaletan irakasle izan aurretik. Groningenen gaur emeritu da. Nerbonen ikerketa, makinen ikasketan eta hizkuntzen aldaerak ikasteko teknika konputazionaletan datza. Gai hoien inguruan publikazio asko egin ditu, baita linguistika konputazionalaren beste zenbait gaien inguruan ere. Nerbon linguistika, esan bezala, linguistika konputazionalan ari da, eta hortan linguistika konputazionaleko asoziazioko presidente izan zen 2002an. 2005an, Herberetako arte eta zientzien errega akademian sartu zen. Urte berean, Ameriketako linguistikaren sozietateko linguistika institutoko dialektok Amerikarren sozietateko irakasle izan zen. 2013an Humboldt ikerketa saria irabazi zuen, eta 2014tik Friburgoko ohorezko irakasle izan da. Beraz, esan bezala, Friburgoko eta Groningeneko irakasle da. Eta orain berari emanen digu hitza, zuria da hitza, Jon, nahi duzunean hasi 40 minutu baituzu. Aprobetxatu dezagun. So, let me start by thanking Sagrario for that very flattering introduction. Gustateko litzaidake, hastea, eskerrak emanez, Sagrariori bere aurkezpen atsegin honengatik oso pozik nago, hemen nagoelako Bilbon, hizkuntza aniztasunari buruzko biltzar honetan, eta oso pozik nago herrialde oso eder honetan dagoelako. Atzo auto bat alokatu nuen eta Euskal Herri osoan barrena ibilen nintzen, Loiolan izan nintzen, eta hondartza askotan, ere bai, eta uste dut oso garrantzitsua dela hizkuntza iraunaraztea, zen ikuste dut hizkuntzaren bitartez herrialde ederrau mantendu eta gordea izango dugula. Baita ere nire eskerrik beroena Euskaltzaindiari aukera mandidalako gaur hemen hitz egiteko, eta baita ere ikasteko egiten ari den lanari buruz euskal dialektologiaren arloan. Nire asmoa da, lehenik eta behin, nire lanaz hitz egitea dialektologiaren barruan. Batzuetan ematen du
arroputzutz utxa naizela, eta, bueno, pentsatzen duzuetako gehienek etzen dutela irakurriko nik egin ditudan lanak, baina nire lana oinarrituten da batez ere metodoetan. Eta azalduko dut zertan ari naizen lanean azken aldi honetan. Gero ekologia intelektuala hitz egin nahi nuke gure alorraren barruan, eta aztertu egingo dut gure metodoen aplikazioa beste eremu batzuetan. Hemen ari gara ekologia bati buruz hitz egiten, ari gara auzokotasun bati buruz hitz egiten, beraz, aldamenean bat ditugu antzeko disiplinak, gure disiplinaren antzekoak direnak, eta horregatik erabilitzakegu guk landutako metodologiak azpi metodologia hauetan. Hizkuntza aniztasunean gure metodoak nola erabiltzen ditugun beste alor batzuetan. Horre guztiak gogoeta batera eraman hau. Nola posizionatu dezakegun gure alorra ikuspegi intelektual batetik. Gaur egun, gure eremua oso lotuta agertzen da soziolinguistiarekin. Guk aldaera aztertzen baitugu geografiari dagokionez, eta soziolinguistikoak aldaera aztertzen du maila sozialari dagokionez, baina guk ikuspegi zabalago bat hartu ezkero, auzoko gehiago aurkitu ditzakegu, aukera gehiago lankidetzarako. Orain pixka bat hitz egingo dut nire lanaren inguruan eta zer egin dudan nik dialektologian. Hemen errepaso bat ikus dezakezue zer lan egin dudan nik, eta hemen aipatu egiten dut alde batetik Hardy, matematikariak esan zuen, edo zein akademikoaren lehen eginkizuna dela bere lanaren, bere arloaren eginkizuna esageratzea eta baita ere ze ekarpen egin dituen arlo horretan. Beraz, pintzakin hartu behar da nire hitzaldiaren lehen zatia, beraz. Dialektologia aldaera lingustikoaren arlo zaharrena da. Eta guk abantaila bat dugu beste azpi disiplinaren ondoan. Eta beste disiplina batzuk ere aztertu ditut hizkuntzalaritzaren barruan, eta gure lanean interes laiko oso handia dago. Hemen ez da bakarrik dialektologoen kontua, baizik eta baita ere adituak ez diren publikoak bere interesa du. Eta hori abantaila handia da guretzat. Beste azpi disiplinak batzuk ere ez dutenak hizkuntzalaritza barruan, hau da, interes handia sortzen du lankide askoren artoan eta eremu askotan lan egiten duten adituen artean. Beraz, beti egongo da interes bizi hau dialektologiarekiko, baina guk zerbait gehiago egiten dugu. Ze adituak ez direna jakin nahi dute, ze diferentzia interesgarriak dauden gauza batzuen eta bestean artean. Guk urrats gehiago eman nahi dugu eta identifikatu nahi ditugu hainbat generalitate orokortasun, hau da. Ez dago aldaera bat edo diferentzia bat hemendik horrera, baizik eta zer duten komunean diferentzia edo desberdintasun horiek, eta zeintzuk dira diferentzia horiek egoteko arrazoia. Eta gure itxaropena da azalpen bat ematea, hau da, zergatik gauza batzuk aldatzen diren eta beste batzuk, ez. Nik, behin, nire ikasleekin, Brett Kesslerren lan bat hartu genuen, eta alin gindu ginen lan hori errepikatzen. Eta horrek ondorioz eman zuen argitalpen bat. Horrekin hori hasi ginen, egiten 1986an, eta hori izan zen nire lehen lana dialektologia arloan. Horri buruz hitz egingo dut orain. 1985an ikuspegi nagusiak eskuko lan handia eskatzen zuen. Lan sentibera zen, alegin izugarria lanak biltzeko, eta hori oraindik ere nik miresten jarratzen dudan zerbait. Etzen konputazionala eta metodoa etzen oso zehatza eta doia izan. Hori zen ikuspegia 1985an. Baina bazegoen salbuespen oso on bat paradigma honetan. John Segiren lana Gaskoinan jarraitu zuena. Zapuztuta sentitzen zen bere datuen desantolaketa horrekin, eta basoa ikusi din nahi zuen, eta ez bakarrik zuaitza. Eta horregatik ikuspegi bat eskaini nahi zuen diferentzia agregatuetan. Segik bere datuak hartzen zituen, hartu eta kurba bat argitaratu zuen. Ez lerro zuzen bat, eta horrela hazkunde azpi lineal bat eskaintzen zuen geografiari zegokionez. Hans Gebel Austriarra, Euskal Herrian ere egondakoak, Segiren ideiari jarraitu zion, baina erantzi zuen klusterra ere bai.
taldeak, hau da, lekuen taldeak detektatzeko. Hori ere ikusi dugu jadanik gaur, Sousa jaunaren aurkezpenean eta baita beste aurkezpen batzuetan ere gaur egunean zehar klusterinaren teknika. Eta datuak kategoriko gisa ikusten zituen. Hau da, berdinak, baina desberdinak ere bai. Eta maiztasun multzo bat ere erantsi zion. Badakit kontzeptu hauek zailak direla ulertzen, baina funtzionatzen dute. Guk Groningenen eta gero aurkeztuko dizuen nire lankideen zerrenda bat, zenik hau dena ez dut bakarrik egin. Guk tradizio honi jarraitu diogu dialektometrian. Eta baita ere posizio kritiko xamarra hartu dugu Gebelek esaten zuenaren inguruan, ark uste bazuen sailkapen aizkuz guztiak nasiak zirela, guk ez dugu hori sinisten. Guk erantzun ugari aurkitu ditugu gure datuetan, eta horiei esker, jatorrizkoak iruditzen zaizkigu, eta erantzun hauek genuinoak dira guretzat, eta hor daude datuetan, eta guk zerbait egin behar dugu erantzun anizkoitz hauekin. Eta baita ere, Gotzon aurreko etxearekin lan egin izan dugu, euskal dialektologo garrantzitsuenetako bat, Euskal Herrian beraierekin ideiak trukatu izan ditugu trataera matematiko egokienaren inguruan. Nik iradokitzen dudana da, segiren kurban, gaur egun segiren kurba du izena, nik ala iradokita, oso garrantzitsua da, eta gehikuntza azpilineal bat iradokitzen da. Hemen ikusten dira hainbat adibide bulgarierarekin, nederlanderarekin, norvegierarekin, esate baterako. Eta guk ere aukerak ikusi genituen gure eremuan aurrera egiteko. Eta horretarako neurri sentiberago bat sartu genuen. Eta teknika hau Vladimir Levensteinek garatu zuen 1996an. Hau da, teknika bat kodeak hobetzeko, autozuzentzen diren kodeak. Eta guk egokitu egin dugu algoritmo hau, neurtu ahal izateko zenbat kostatzen den sail batetik bestera pasatzea. Guk algoritmo hori erabili dugu transkripzio fonetikoetan. Eta asko kritikatu gaituzte horregatik, egia da akustika fidagarriagoa dela transkripzioak baino, baina datu gehienak oraindik ere transkripzio moduan daude, beraz, transkripzioekin lan egin behar dugu, transkripzio fonetikoekin alegia. Horrek sortu zuen guk genituen bi arazoetako bat konpontzeko, aspaldiko arazoak. Diferentzia gehienak ez dira kategorikoak, baizik eta diferentzia sotilagoak dira. Hemen ikus dezakegu gutxi gora bera 80 ahoskera desberdin hitzaren inguruan, ni esan nahi dut, alemanez, eta 200 leku desberdinetatikan datorrena. Eta ez da batere arraroa hainbeste adibide egotea. Eta begibistakoa da, horri buruz dakigunontzat, batzuk antzekotasun handiagoa dutela besteak baino. Eta horrela garatu dugu teknika berezi hau bisualizatu eta antzeman izateko zeintzuk diren diferentzia sotilenak eta finenak. Orain, atzera egingo dut pixka bat, ze honek eman zigun modu bat analisi kategoriko batzuk ustiatzeko. Ze batzuetan analisi horiek mugatu xamarrak izaten dira. Bigarren arazo nagusia, dialektologiak aurre egin behartzuena, dialektologia tradizionalak da, askotan ez dagoela gain jartzen diren maparik. Hau da, aldaera bakoitzaren mapak edo arrasto bakoitzaren mapak. Askotan ez dute bat egiten, ez dute kointziditzen. Oso zaila izaten da lerro bat markatzea, forma bat erabiltzen den toki batetik bestera bereizteko. Ze beti uarteak gelditzen dira bi aldeetan. Eta banaketa nahiko kaotikoa da, anabasa batzuetan. Hau da Bloomfielden liburuko irudi bat, Language du izena, eta hemen
ikus daiteke adibide bat. Esan dudanaren adibide bat. Nola ustiatu edo esplotatu dugu teknika hau? Hemen, erakusten dizuedan diapositiba honetan, hau Alemanian egin genuen. Ez dut zehatz mehatz azalduko zeintzuk diren ezaugarri guztiak, bere izmena ez delako oso egokia. Baina adibidez, goian ezkerrean, txuri beltzean, ez dakit ikusten duzuen, goian ezkerrean, ikusten da bigarren soinu aldaketa Alemanean. Hau da, aldaketa oso historiko eta ezaguna liburu askotan agertzen dena. Eta hemen ikus daiteke lehen z soinuaren irudia. Eta hemen ahoskera minoritarioa bihurtu da estandar. Batzuek ez dute z hau ahoskatzen, hitzaren hasieran datorrena. Eta gero zer egin genuen? Bueno, agregatu egin genituen datu hauek guztiak. Eta gero teknika berri bat ezarri genuen. Teknika estatistiko berria. Teknika estatistiko berria Christoph Iwisek sortua eta eskalatze dimentsio aniztuna da. Eta gero kalokatu egin genituen leku hauek 3 dimentsioko gunetan. Beraz, koordenatu batzuk jarri genituen. Eta gero interpretatu egin genuen espazio hauek modu kromatikoan, kolore desberdinak erabiliz, lehen dimentsioari kolore gorria esleitu genion, bigarrenari urdina, eta bar. Bueno, hemen dugu ordena, koloren ordena. Eta gero koloreztatu genuen mapa berbera, kontutan hartuz ze distantziak zeuden lekuren artean, koordenatu espazioen barruan. Eta nik uste dut ikuspegi oso leiala dela. Hau da, kontinuum bat agertzen da, dialekto baten kontinuma. Hau da, ez da mapa perfektu bat, ze jakina, hemen lerro zuzenak agertzen dira, eta errealitatean ez dago halakorik. Hemen ikus dezakegu antzeko mapa bat, hemen herbeeretako mapa bada, eta hemen aldi berean datuak modu geografikoan interpretatzeaz gainera, interpretatu daitezke modu linguistikoan. Eta hori da hemen, legendek diotenak, ez naiz xehetasunetan sartuko, ze ez dakit nederlandera hitz egiten duzuen, pentsatzen dut batzuek bai, baina, ez dut uste interesgarria izan daiteken duzuen. Baina datuak interpretatu ditugu modu geografikoan eta linguistikoan ere, bai, ze azken batean, linguistak gara eta ez geografoak. Eta jakin nahi dugu ze gertatzen den hizkuntza mailan. Gero azterlan gehiago egin genituen, ez ditut denak azalduko, azterlan guztiak azalduko. Gero bidaliko dudan artikuluan argitaratzeko azterlan eta referentzia guztien aipamena sartuko dut. Hemen zerrenda huts bat dut zuek jakin dezazuen ze gauza aztertu ditugun gure taldean. Baina aurrerago soziolinguistikaz hitz egin nahiko nuke. Baina orain pixka bat hitz egingo dizuet azterlan honi buruz. Hau Suediako mapa da, oso mapa eskematikoa da, non Finlandiako itxasertza ikus dezakegun eskuinean. Suediera hitz egiten da, ez bakarrik peninsula nagusian baita Finlandiako itxasertz guztian ere. Beraz, itxasertz hau ere sartzen da datu multzoan. Eta hau nire doktore gai batek egin du. Eta zer egin du emakume honek? Sartu du bai analisi akustikoa, hau da, konparatu egin ditu laginak, 1000 hiztun baino gehiagoko laginak sartu ditu, 19 bokalekin, 19 bokal desberdinekin, lagin batean barruan, lagin estratifikatu batean. Adin zaharragoko hiztunekin eta gazteagoekin. Gero analisi berbera egin zuen, eskalatze analisi berbera egin zuen, dimentsioa anitztuna lehen azaldu dudana, hau da, kokatu zituen hiztun guztiak espazio bakar batean, eta gero hiztun horiek guztiak mapa desberdinetan jarrita. Eta hemen, pantailan ikusten duguna da irudi bat jadanik Europan dagoena. Badakigu Europan dagoela jadanik. Hau da, beraz, esango genuke homologazio bat dela. Hau da, dialekto guztiak antzeko bihurtzen ari direla. Hau da, galtzen ari direla dialektoak. Hau da, visualizazio bat, eta oso visualizazio egokia prozesu honetan. Dialektoak nola galtzen diren. Eta hori oinarritzen da datu matematikoetan.
Eta hau aipatzen dut, ze iruditzen zait, aplikazio soziolinguistiko egokia dela guk garatu ditugun metodoen gain. Hau da, dialektologiaren esparruan. Eta ez bakarrik nire herrian, baizik eta beste toki batzuetan nire lankideek ere gauza berak egin dituzte. Ez ditut azterlan guztiak aipatuko, hemen agertzen den guztian, baina Charlotte Hodgkin, uste dut hor bera dagona, Charlotte Guskinsek lankideen arteko lan bat dut eta pixka bat aurrerago aipatuko dizuet zertan datzan lan hori. Hementxe dugu orain dibagazio txiki bat egingo dut. Ze linguista teorikoek esaten didate normalen ez alduzu gehiagilan egiten estatistikarekin. Beharrezko alda, estatistikarekin horren beste lan egin bertela, benetan sinisten duzu estatistikan, eta nik sinisten dut estatistikan. Baina beren lana oinarritzen da eredu kategorikoetan, antzeko eta desberdinetan, eta ez luke horrela izan behar, zekuk adibide onak dugu zientzietan. Maila batean, zientzia kategorikoak dira, baina beste maila batzuetan, ez pentsa ezagun adibidez kimika. Badakigu HBO, ura, elementu egonkor bat izan daitekeela, elektroiak handaudelako, metanoa hor dagoelako, metanoa ere izan diteke elementu egonkor bat, baina alegintzik geranean kategorizatzen zer egiten duten, gasek zer egiten duten, orduan kategoriaren planotik ateratzen gara, eta dena egin behar da estatistikaren alorretik. Beraz, ari gara termodinamika estatistikoa hitz egiten. Eta hor bi plano desberdin daude. Beraz, bueno, ez ni aipatu, baina nik horretan sinisten dut. Ze ez naiz esaten ari termodinamika estatistikoak funtzionatzen duelako guk aplikatu behar dugunik metodo berbera dialektologian ez inondik inorare, ez dut hori esan nahi. Baina bai esaten ari naizela, oinarri kategoriko on bat erabil daitekela beti maila guztietan. Lots of open questions that I'll let you look at this and if Galdera asko oraindik irekita daude, erantzuteko zain daude. Eta galdera hauei buruz hitz egin nahi bali baduzu aurrerago, primeran. Baina hemen gehiago hitz egin nahi nuke ekologia intelektualez, ematen du nahiko jakin minpiztu duela zuen artean. Egin dezagun hori beraz. Begira dezagun zer den ekologia intelektuala. Begiratu dialektologiaren auzokoak zein diren. Zein diran gure auzokoak? Zein gehiago bizi da gure auzoan dialektologiaren arloan? Alde batetik dugu inferentzia filogenetikoa, prokik, gero dugu beste azterla bat transliterazioari buruz, Nabende jaunak egindakoa, gero ze loturak dauden genetikarekin, eta bar. Baina orain hitz egingo dizuet hainbat arlori buruz, non erabil ditzakegun teknika berak, gure arloan erabilitugun teknika berak. Eta gaina arrakastaz erabilitako teknikak izan dira. Hemen dugu zerrenda bat, gero pasako naiz arlo batetik bestera, baina hemen duzu zerrenda. Gure auzokoak, edo gure auzoak ez dira bakarrik soziolinguistak, askoz gehiago ditugu, askoz auzoko gehiago. Zientzialari modernoak garen aldetik nik pertsonalki, eta seguru nago zuek ere ala pentsatzen duzuela, oso harro sentitzen gara. Ez bakarrik hobeto ulertzen ditugulako gauzak gaur egun, baizik eta baita ere ekoitzi eta produktu berriak eta zerbitzu praktikoak sortu ditugulako. Eta Peter Nabendek, doktore gai bat, gaur egun doktorea da, Nabende jauna, baina bere doktorego tesia idazten ari zenean, berak hainbat metodo erabili nahi zituen, dialektologian garatutakoak, eta prozesu bat eraman nahi zuen aurrera. Izenak identifikatu, beti ere idazkera ez latinoa duten hizkuntzetatik, adibidez urdua. Hori arazo praktikoa da, adibidez Musharrif izena bilatzen. Garai hartan, 2011an, izen hori bilatzen ari zen, baina zaila da emaitza onak lortzea, ze diferentzia oso handiak daude. Ez da ezkera latinoan idazten den izen bat. Eta Nabende jaunak teknika hau erabiltzen zuen, hau da, edizio, distantzia hau rusierarekin, txinerakin, esate baterako, zer nahi zuen egin Nabende jaunak, berak
ikusi nahi zuen nola transliteratu ziren izen horiek. The world's best results, but he was always in the top 5 or so. This is a very Ez zituen emaitza onenak lortu, baina beti lehen bosten artean egoten zen, eta hori oso emaitza ona da, noski. Zenbaitetan, 20 lagun aritzen ziren horretan, egia da Googleek irabazten duela kaso guztietan, baita orduan ere, baina ez ziren emaitza txarrak izan. Beste aplikazio bat, oso interesgarria hau ere, izan zen, Greg Kondrak eta Bonnie Dorik egindakoa izan zen, azterlan bat egin zuten, zergatik, antzeman nahi zituztelako medizinen izenak, zalantzak sortzitzaketena. Kasu batean adibidez, paziente batek narkanbut behar zuen, baina norkuron jaso zuen, ez gertatu zitzaion, bihotzekoak eman ziola ondorioz. Beraz, zenbaitetan medizinen sendagaien izenek zalantza sortzen dituzte. Eta beraz, guk neurtzeko sortu ditugun teknika horiek, ahoskera ezberdinak antzemateko eta bar, horiek aplikatu daitezke beste arlotan. Ulergarritasuna ere auzokoa dugu, eta askok esaten dute hor dagoela alde nabarmela dialektoei dagokienez. Ez da zergatik dira dialektuak eta ez hizkuntza. Hori da argudioetako bat. Hemen ere badugu azterlan bat, ikerketa lan bat, sintaxia, joskera, hiztegia, lexikoa eta bar landu zuena, zertarako igarleak aurkitzeko eta horrela beste hizkuntza bat ulertu ahal izateko. Alegia zenbateraino diren bi hizkuntza ezberdin eta bar. Hor noski faktore garrantzitsu bat izaten da beste hizkuntza bat jakitea, gero bestalde hiztegiaren gain jartzea, hori ere garrantzitsua zen. Dialektologian sortutako teknika bat aplikatu zen kasu horretan ere. Elkar ulertzeari buruz ez dut gehiegirik hitz egingo. Gero galderetarako tartea hartu nahi baitut. Egun ulergarritasunarena ez da hainbeste erabiltzen hizkuntzak eta dialektoak ezberdintzeko. Orain soziolinguistika aipatu nahi nuke, gardenki hau lehen ere ikusi dugu, eta bertan ikusten da gure teknikak erabil daitezkeela beste azterlan batzuetan ere, adibidez adin aldea, adintartea ere, beste bat izan daiteke. Hau berren lan bat dugu hemen, zer egiten du berak? Ikusten du nola hizkuntzen paisaia aldatzen doan Europa mailan zeri eta hezkuntzari esker. Hizkintzekin batera eredu jakin bat sortu du, eta autore hauek esaten dute hau pentsatzeko modua dela kono batzuk hartzea. Hemen daukazue eredu hori. Oinarrizko dialektoak hemen daude, estandarra hor erpinean dago, eta gero erregio lektoak izeneko horiek kokatzen dituzte, beraiek horiek erdi parean daude. Estandarretik pixka bat gertuago, oinarrizko dialektoetatik baino. Beraz, errazago ulertzen dira, baina nola nahi ere, erregio lektoetako hiztunak identifikatu daitezke bat egin dezakete beren inguruko dialekto horiekin. Irrati esatariekin egin zuten horrelako esperimentu bat Flandrian, eta ez zuten esperotako emaitza jaso zehatz-mehatz, ze esatarioetako biren kasuan, irrati esatarioetakoren bi kasutan, erabiltzen zuten hizkerak ez zaukan antzaundirik estandarrarekin. Beraz, besteengandik ezberdin du nahi zuten esatariak ziren. Horregatikan jotzen zuten hitz egiteko beste modu horretara edo hizkera horretara. Baziren beste esatari batzuk
bertako dialektotik gertuago zegoen hizkeran hitz egiten zutenak. Ez zeukaten antza handiagorik estandarrarekin, baina ez da bertako dialektoekin ere, besterik gabe, nahiko ezberdinak ziren bere horretan. Horrelako lanak egiten direnean, soziolinguistikan, badaukate, beren lekua eta erabilgarria izan daiteke, gainera. Baina garrantzitsua da, kontuan hartzea, aipatu dituen bi kasu horietan, garrantzitsua zela aztertzea datu kopuru handiak. Ze hortasun, hizkuntztasun ezberdin asko aztertzen baitziren. Hizkuntza aldaketak antzeman nahi baldin baditugu, hemen daukagu beste aukera bat. Ez da lehena, ez da bakarra, baina aukera bat izan bada. Hau beste azterlan bat da, oso interesgarria, hemendik gertuago egin zena. Hau Katalunian egin zen. Hor, saiatu ginen ikusten, edo saiatu ziren ikusten ze eragin izan zuen katalan estandarrak gainerako adieretan. Katalan estandarra, Kataluniako eskoletan txertatu zenean horrek eragin bat izan zuen dialektoengan. Eta, une hori aztertu zen, lehenago eta ondoren ze egoera bizi izan ziren ikusteko. Ikustagun, 3 kasu ezberdinetan nola islatu ziren aldaketa horiek. Hemen tasun edo ezaugarri ezberdinak aztertzen dira. Eskuineko 2 grafikek bat egiten dute lehen aipatu dugun horretan edo ikusi dugun horrekin. 3 kasu horietan ikusten dugu Katalunian hitz egiten den katalana gero eta estandarrago bihurtzen ari dela. Aragoin kasuan ez da hainbesteneko aldaketarik gertatzen ari, zergatik ez dalako estandarra hainbeste erabiltzen ari. Beste aldaketa bat ere aztertu da, alboko sabaikaria aldatzen ari da, jera aldatzen ari baita, eta horrek ez du bat egiten estandarraren txertatze horrekin. Beraz, hemen beste adibide bat daukagu, nola edo zenolako ekarpen egin diezaiokegun guk soziolinguistikari adierazten duena. Zhang ikasle izan nuen, eta berak frogatu zuen gai garela maileguak antzemateko hizkuntz familia ezberdinatik etorriak direnak. Horrelako maileguak erraza direla antzematen. Turkieratik etorritako maileguak aipatu zituen berak, India eta Irango hizkuntzetan aurkitu zirenak. Berak ere, horrelako teknika aplikatu zituen, maileguak aurkitzeko, antzematea identifikatzeko. Baina, ideia modernoetan, pentsatzen baldin badugu, hizkuntzek elkar ukitzen dutenean eta barreta bat, uste dut horiek garrantzitsuak direla, ze ikusten dugu nahasketak oso libreak izan daitezkela, oso askeak, eta ni hizkuntzalaria naizen aldetik urrunago joan nahi izaten dut, baino esango nuke beti puntu berera iristen naizela, alegia oso zaila dela iragartzen. Sanders eta Txinek berriz bestelako neurketak egin zituzten, zenolako gaitasuna daukaten gizakiek koklea implantedunak direnak. Ez da, oso gaztetan koklea implante bat egin dietenak ikusten da, hor zenolako eragin daukan horrek, ez? Gorrak diren aurretan adibidez. Hauek ikusi zuten
edizio distantzia teknika hori aplikatu zitekela baita ere hizkuntza asaldura batzuen inguruko azalpenak emateko. Baita ere kanpoko azentua edo atzerritar azentua dagoen kasuetan. Hori guztiak aztertzeko edizio distantziaren teknika aplikatu ahal izan zen. Esan bezala. Hitz egin dezakegu baita ere hizkuntz genealogiaz. Kasu interesgarria da, nire ustez. Ze hau aparteko aurkikuntza bat izan zen. Kasu honetan, metodo oso intensiboa erabili izan, datuetan oinarritutakoa, edizio distantzia erabiltzen zen kasu honetan ere, zartarako eta kognatuak antzemateko, identifikatzeko hizkuntzalaritzan. Guk erabiltzen dugun neurri bera erabiltzen dira kasu honetan, ponderazioetara jotzen da neurketak egiteko eta nahiko ondo funtzionatzen du. Bueno, hemen provokatzaile jokatu nahiko nuke, zerbait esan nahi dut Chambers eta Rothschilden buruan. Haiek aipatzen dute soziolinguistikaren eta dialektologiaren arteko bat egiteaz. Biak ala biak, errespetu handiko, itzala handiko aztertzaileak dira, akademikoak dira, baina soziolinguistika esango nuke interesgarria dela, aldaketa handiak aztertzen dituzten kasuetan eta bar, baina Labovianen soziolinguistika beti zentratu izan da hots aldaketetan. Alegia, gertatzen ari diren bitartean, fonema bat aztertzen dute, gehienetan, beste batzutan gehiago ere bai, baina gehienetan horrelako kopuru txikiak, bokale gutxi, fonema gutxi, aldatzen ari diren kopuru txikiak aztertzen dituzte, eta hori oso ondo dago, baina soziolinguistikaren praktika oso ezberdina da gurearen aldean. Dialektologian, ajola zaiguna da horrelako datu asko erraldoietako kopuruak. Eta nik uste dut logikoa dala alde hori egotea bataren eta bestearen artean. Ze dialektoek ez dute beren baitan aldaketa bakar bat izaten, ez hamarnaka aldaketa nozitzen dituzte edo ematen dituzte. Beraz, ikuspegi teoriko batetik, zentzu handia dauka harago joana izatea. Esker mila zuri. Eta orain galderetarako tarte badugu, 10 minuto, inork galderarik egin nahi badu. Ez dakit orduagatik, hor bada galdera bat. Hor, Rocío edo... Hemen. Right there. Well, thank you. I'm especially interested in the future field. Interesan zait bereziki eta asko, mota honetako galderak. Bada diapositiba bat, eta helburuen artean, diapositiba horretan helburuen artean, adierazten da horietako bat dela, aztertzea arlo desberdinak eta inkursioak egitea. Haietan, gustatuko litzaidake zuk pixka bat komentatzea zen motatako arlo, sektore, izango lirateke erronka bat etorkizunera begira hizkuntzalarien oro har. Ederki, eskerrik asko,
eskerrik asko emandako aukeragatik, niretzat horrela sakonago azter dezakete aurkezpenean esan dudana. Nire iritziz, hizkuntzen arteko ukipena eta kontaktuak oso interesgarria da, aukera asko irekitzen direlako. Hizkuntzen arteko ulergarritasuna ere interesgarria da, ikuspegi praktiko batetik, ate asko irekitzen baitizkie proiektuei. Eta proiektu edukatibo hezkuntza proiektuei. Esate baterako katalanean hiztegi partekatu handia dago eta ulergarritasunak zerikusi handia du horrekin. Hizkuntzen arteko ukipena ere interesgarria iruditzen zait, zeren eta osagai oso garrantzitsua iruditzen zait, zehaztu nahi dugunean ez zer diren hizkuntzak. Hizkuntza desberdinen arteko ukipena, beraz, Kotmanek eta Tomasek beren liburuan adierazten duten bezala, 90ko hamarkadan argitaratutako liburua oso gai interesgarria iruditzen zait. 90ko hamarkadan argitaratutako liburua oso gai interesgarria iruditzen zait. Oinarritu egiten baita liburu hau linguistika diakronikoaren gaia, linguistika historikoan. Eta oinarritu egiten baita liburu hau linguistika diakronikoaren gaia, linguistika historikoan. Eta ikusten dugu ukipen hori alde batera uzten baldin bada linguistika historikoan, horrek egoera zailetara garamatzala. Beraz, nik uste dut, aztertu egin baldin bada linguistika historikoan, horrek egoera zailetara garamatzala. Ukipen hori, hizkuntzen arteko kontaktu hori, baina modu fidagarrian egin behar dugu. Eta gainera egiaztatu behar ditugu eukiditzakegun ukipaz. Nik uste dut, aztertu egin behar dugula ukipen hori, hizkuntzen arteko kontaktu hori, baina modu fidagarrian egin behar dugu. Eta gainera egiaztatu behar ditugu eukiditzakegun ukipen hipotesiak. Hori interesgarria iruditzen zait. Eta nire ikasletako bat, graduko ikaslek batek, Bob Shackleton, 2010koa, berak hitz egiten du dialekto amerikarren iturriei buruz. Ikasletako bat, graduko ikaslek batek, Bob Shackleton, 2010koa, berak hitz egiten du dialekto amerikarren iturriei buruz. Eta oso lan interesgarria da ikusteko ze gertatzen den aldaera kolonialetan. Aldaera kolonial hoietan gertatzen dena interesgarria. Eta oso lan interesgarria da ikusteko ze gertatzen den aldaera kolonialetan. Aldaera kolonial hoietan gertatzen dena interesgarria baita. Eta hori ere interesgarria izan diteke Euskal Herriari begira. Ze gertatzen da esate baterako gaztelaniarekin Filipinetan baita, eta hori ere interesgarria izan diteke Euskal Herriari begira. Ze gertatzen da esate baterako gaztelaniarekin Filipinetan edo Latinoamerikan. Gai horiek oso interesgarriak dira. Shackletonek lanean adierazten du leku batera iristen diren lehen pertsonak eragin handia dutela. Normalean zer egiten dugu? Jadanik handagoen jendeak egiten duenari jarretzen dugu guk iristen garenean. Normalena hori da. Ez bali gara iristen lehenak gero jarraitu egiten dugu edo kopiatu egiten dugu jadanik handauden jendeak egiten duenari. Eta badago izen bat ere efektu honentzat. Hau da fundatzailearen efektua deigen iezaioke. Bueno, jendeak ez di sinesten ezak izergatik, baina hori horrela da. Sorry, my acoustic acuity at this moment. Barkatu mikrofonara bili behar dezue, bestela ezin dugu itzuli. John Bybee asko irakurri dut hori sinetzial izateko. John Bybee esaten dira gehiago sinisten dut. Bybeeren lanak
erakusten du terminoikoenak maileguak izan ohi direla. Hizkuntz tipologian sortzaile efektua hitza egiten da. Aditu asko aipatzen dute, eta gero emango dizute referentzia. Bai, mila esker. Oso gustoko dute zuzentzea, ze nik ez dut oso sakontasuna handiz lan egiten alor hauetan, beraz, sorpresak azten ditut. Narbon, irakaslea, nik jakin nahi nuke ze iritzi duzun dialektrometria korrelatiboaz. Ze iritzi dudan dialektometria korrelatiboaz. Göbelek txertatu zuen edo karri zuen termino hori, dialektrometrian gertatzen zena azaltzeko, baina arlo ezberdinetan. Galdera bat egiten ari naiz, galdera bati erantzuteko barkatuko didazue, baina edozein kasuan ikuste dut kontzeptu interesgarria dela. Ze efektu eragin ezberdinak aztertu daitezke korrelazio egokiak bilatuz beti ere. Hori esan dezaket. Ez badizut erantzun, behar bada gero jarrai dezakegu gaiari buruz hizketan. Ez interesa piztu du, lehen hasieran esan dugu bezala, azken galdera izanen da hau. Eta... Well, thank you again. Eskerrik asko berriro. Lehen, erantzun aurretik, landu duzun gaietako bat izan da hizkuntzen arteko ukipena kontaktua. Eta beste ideia batera aipatu nahi nizuke. Ze Groningerreko unibertsitatean ikerketak egin dituzu elkarrekiko inteligibilitateari buruz Europan. Ba alda ikerketarik edo harreman jartzen dituenak hizkuntzen arteko ukipena eta ze eragin duen horrek inteligibilitate elkarrekiko horretan Europaren barruan, hau da, hizkuntzen ukipena eta elkarrekiko inteligibilitatea. Baliteke Europan pertsona batzuk, hizkuntza batzuk hobeto ulertzea beste batzuk, baino ez bakarrik distantzia linguistikoagatik, baizik eta baita ere senidetasun hori dagoelako beste hizkuntza batzuekiko. Hau da, Euskal Herrian, esate baterako guretzat, gu oso ohituta gaude hizkuntza batzuekin, beste batzuekin, baino urrunago ditugun beste hizkuntza batzuekin, baina behar bada frantsesa eta gaztelania ez dauden hain tipologikoki hain harremanduta euskararekin. Beraz, ba aldago azterlanik ikerketarik aztertzen duena hizkuntzen arteko ukipena eta elkarrekikotasun inteligibilitatea. Bueno, erantzun Xerate Joskinek egin ditu bi azterlan, bi ikerketa egin ditu gai horren inguruan. Eta uste dut Baielina Globovicek ere ikertu dituela hizkuntza eslaboak. Eta galdetegi bada, webaren bitartez egindakoa, eta galdetegi horrek galdera batzuk biltzen ditu, jakiteko hiztunek ze ukipenik idezaketen, ze kontaktu idezaketen beste hizkuntza batzuekin. Eta uste dut, azterlan horiek zentzu horretan doazela. Kasu honetan, badu lotura kroazierarekin, bulgarierarekin duen kontaktu, hau da, eskualde horretan oinarritzen da, oso espezifikoa da azterlan hori.
aurresale edo prediktorea da ze esperientzia kantitate duzun. Hau da, beste hizkuntza batzuetako ze parte ulertu daitezken hobeto. Seguruenez hor aldaera asko edo aldagai egon daitezke. Baina uste dut esperientzia hori, eskarmentu hori beste hizkuntzarekiko interesgarria dela. Garrantzitsua dela ze esperientzia dagoen, baina elementu garrantzitsuena zein da izan diteke zein den guk dugun interesa beste hizkuntza horiekiko. Badira hainbat artikulu horri buruz eta, bueno, interesa dut zuekin partekatzeko. Behar dugu ja ordua dugulako, urrengo txanda emateko. Eskerrik asko. María Pilar sustituye Pilar a María Pilar. Espérate a ver si funciona esto. ¿Cómo es esto? ¿Cómo funciona? Ahora, me he pasado. Arratsaldeon, laugarren islaria hor dago prestatzen mikroak ipintzen eta aurrera egingo dugu bitartean. Gure tartearen gaia da hizkuntzaren variazioari eta faktore eragilei buruzko ikerketak. Gaiari heltzeko 3 leku eta esperientzia ezberdinetako adituak ditugu gure artean. Hasteko, katalan hizkuntzaren berri emango digun islaria. Islaria bera ez dago. Maria Pilar Perea etortzeko zen, baina familiarteko baten osasun arazoak direla eta ez dago, eta haren txostena beste Pilar batek irakurriko du. Beraz, egilea Maria Pilar Perea da, eta ura naiz eta hemen egonez aurkeztu egingo dut, filologia katalanean doktorea, gaur egun Bartzelonako Unibertsitatean irakasle, eta filologiako graduetan ikasketa burua da. Bere espezialidadea dira deskribapen linguistikoa, dialektologia eta morfofonologia. Horrez gainera, katalan hizkuntzaren historiari buruzko ikerketak egin ditu. Partaide da hainbat ikerketa egitasmotan, hizkuntza korpusak egiteko lanetan, hizkuntzaren tratamendua sarean bideratzeko programetan eta lan horren emaitza moduan hainbat artikulu eta libururen egilea dugu hizkuntzaren alderdi ezberdinen gainean. Gaurko aurkezpenean katalanaren dialektoetako alderei buruz jardungo du edo gai hori erabiliko du. Esan dudan moduan, bera ez dagoenez, Pilar García Mouton dugu gure artean, eskerrik asko, bihar dauka berak hitzaldia, baina gaur Pilar Perearen txostena irakurriko du. Biek lan egiten dute, Maria Pilar García, Consejo Superior de Investigaciones Científicaseko kidea da, Alpi egitasmoaren arduraduna eta horretan bat egiten dute Pilar biek. Beronek koordinadore moduan eta besteak katalan hizkuntzari jagokon alderdian. Eta besterik gabe zuri emango dizut hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Muchas gracias. Mila esker, Maria Pilar Perearen parte hartzea irakurriko dut, pixka bat laburtu egingo dut, luzegia baitzen geneukan denborarako. Duela egun batzuk Madrilgo lankide batetek kolio toponimori buruz galdetu zidan.
berriki prentsan ikusia zuen Antoni Matxadoren heriotzaren harira. Galdera zen, zergatik agertzen zen orzkari bat, Cotlliure, forma katalanean, aldera frantsesarekin alderatuta Couilleur. Nik ere, nire buruari galdetu nion, nola ahoskatzen nuen toponimo hori. Alegia, frantziar estiloan, Couilleur, aldaera katalena erabiltzen nuen, Cotlliure, bertan ahoskaria agertzen baitzen. Duela urte batzuk erabiltzen den beste aldaera ura erabiltzen duten nuen, Cotlliure. Egia esan, nengoen ziur, hasieran pentsatu nuen ahoskera geminatu egingo nuela neronek ere, hori mantenduz. Horrelako inkesta azkar bat egin nuen, administrazio lankideen artean filologoak zitzaizkian interesatzen, une hortan, eta ordan konturatu nintzen zalantza berbera sortzen zitzaizkiela. Gehienetan, teri gabeko ahoskera aukeratzen zuten. Bestalde, katalaneko aldera guztietan ez dute modu berean ahoskatzen. Hemen ikusten da dialekto arteko kontua badaudela, baina dialekto barrukoak ere bai. Argia dago toponimo bat ez dela edozein izenen parekoa. Baina, aspaldidanik dialekto arteko eta dialekto barruko aldaketak gertatu direla argi dago. Gaur ere gertatzen diren bezala. Gerta daiteke, aldagai batentzat egon daitezken aldaerak denbora batean zehar mantenduko direla eta gero bat egingo dutela. Horrek esan nahi du aldaketa linguistikoak norabide ezberdinak izan ditzakela, baina etengabe aurrera doala. Aldaketa morfologikoa irudikatzeko alderaka bat egingo dut, bi proiektu alderatuko ditut. 100 urteko aldea dago bien artean. Alde batetikan, Antoni Maria Alcoberrek egindako ikerketa, 1928koa, eta bestea Bartzelonako Unibertsitatean egitzen azterlan bat. Ahozko korpus dialektala. Hori, 1985-1988 urteetan garatu zen. Abide batzuk emango ditut, ikusteko zeintzuk diren hildo nagusiak erantzun edo irtenbide morfologiko berak euke ditzaken aldaera ezberdinak. Eta horretarako 3 osagai hartuko ditut. Lehen pertsonako posesiboak, bigarrena subjuntiboko orainaldia, o amaiera duten formak, eta 3. Izen ordain pertsonala, pluraleko lehenbiziko pertsonakoak. Ikusiko dugu ze osagai parte hartzen duten dialektoaren inguruko azterlanetan. Ez bakarrik metodologia, baita ere harmonizazioa, dialektoen aldaketak eta estandarizazioa. Morfologian sartu aurretik, 2 proiektuak aurkeztuko ditut. Ikusiko dugu, antzeko fenomeno batzuk azaltzen saiatzen direla, eta horri esker ordezkatze eta aldaketa linguistikoa garatu daitezkeela. Antoni Maria Alcoberren proiektu dialektala. Naiz gehiegirik sartuko autore hau aurkezten, baina Meyer Luke romanistak bera jo zuen katalanaren dialektolariaren sortzaile, eta Francesc Bemollerekin batera dikzionari katala-valentzia-balear sortu zuen. Material baliotsua eskuratu zuen berak aditz morfologia lantzeko. Lan horren emaitza izan zen, la flexio verbal en els dialects catalans, 500.000
aditz forma adizki jasotzen dituena, inkestak egin zituen 159 herrietan hori dana lortzeko. 1929-33 bitarteko edizioan 79 aditzen konjugazio osoa eskaintzen zen. Eta informazio horrezaz gain, oso interesgarriak dira autore honek bildu zituen landa kuadernoak. Oso interesgarriak dira azterlan sinkronikoak egiteko, baina baita diakronikoetarako ere. Landa kuadernoietan, 80.000 datu dialektaletik gora biltzen ditu, 1006 inguru geografikoetan hartuak, eta 1757 lekuko emandako datuak dira horiek. Aipatu diren lan horiek guztiak portal Alkuberren aurki daitezke, alkube.ie.cat. Bigarren proiektua, KOD izeneko proiektua. 1981an abiatu zen, Barcelonako Unibertsitateko korpusetako bat zen hori, 1998 bitartean egin ziren inkestak eskualde buruetan, guztira 86 leku, horietako bakoitzan 3 lekuko hartu ziren, gizonak eta emakumeak, 30 eta 45 urte bitartekoak guztiak ere. Zenbait baldintza izan behar zituzten, gaztelania ikasi izana, eskolan, herri horretan jaio izana, baita gurasoak ere, eta hau zenbaitetan ezan erraza izaten, eta mugikortasun gutxi izana, eta zentzu horretan norm kontzeptua respetatzen zuten. Hasieratik, 600 bat itemen inguruko galdetegi bat pasatu zitzaien hoiei, eta hor bai fonetika eta baita morfologia aipatzen ziren. Azken arlo horretan 4 aditz erregularren konjugazioa hartu zen, eta gero erakusleak, posesiboak, izen ordein pertsonalak, prominalak, lokatiboak, eta bar. Gero eskatu zitzaien 10 minutuan edo gai libre baten inguruan hitz egitea. Hor, balioztatu nahi ziren aldagai fonetikoak eta morfologikoak, ez hainbeste sintaktikoak. Hau ikusi duzue. Faktore soziolinguistikoek eragindako aldaketa morfologikoak. Aldaketa endogenoak, nondi datozen esatea ez da erraza, baina kanpotik datozenak, batipat soziala direnak, horiek errazago dira identifikatzen. Ikerketa dialektaletan eta dialektologia tradizionalean, ez ziren oso kontuan hartu bigarren horiek kanpokoak. Azken batean, banaketa geografikoa islatzea zan azken helburua. Zertarako, mugak argi ezartzeko hizkuntza baten eremuaren baitan. Gainera, bilatzen zena zen aldagarritasuna handia ez egotea inguru horietako bakoitzean. Aldagarritasuna egotekotan leku ezberdinen artean sortuko zen. Eta orduan bai azpi dialektoak antzemango ziren, identifikatuko ziren. Alkuberrek bere landa kuadernoetan datu batzuk jasotzen ditu, soziolinguistikaz, adibidez adina aipatzen du, klase soziala edo landagunekoak edo hirigunekoak ziren lekukoak. Adibide batzuk ematen dira, baina horiek ez ditugu hona ekarriko orain. Ultrakorrekzio puntu bat antzematen zaio, subjuntiboko orainaldia aztertzen duenean mendebaldeko katalanean. Aurrerago ikusiko dugun bezala, une hartan o amaiera zeukaten subjuntiboko orainaldi horiek asko zabalagoak ziren, baina jada aldaketa
ikusten zen, eta berak esaten zuen aldaketa horiek antzematen zirela fin hitz egin nahi zuen, edo zuzen, xuxen, lan hitz egin nahi zuen jende horren artean, tipat Lleidan. Printzerriko mendebaldean. 3 adibide emango ditugu katalanaren bariozio eta aldaketaren inguruan. Bai izenaren eta baita aditzaren arloan. 2 proiektuen emaitzak alderatuko dira eta ikusiko da ze aldaketak sortu diren mende batean zehar. Fenomeno haiek izango dira alde batetikan posesibo femeninoak pluraleko lehen pertsonan, oiek 2 pertsonatara, singularreko 2 pertsonatara eman ditekena baita ere, bigarrenik subyuntiboaren formak o amaierakin, eta 3. izen ordain pertsonalak lehen pertsona pluralean, oiek pluraleko bigarren pertsonalera eraman daitezkenak. Lehen pertsonako posesiboak. Markatu jaze, baina ez dut ondo ikusten pantalla, horregatik hartzen dut denbora. Katalanez, posesiboak tonikoak izan daitezke el meu, la meva, edo atonoak, mon, ma, mi. Atonoak oso interesgarriak izanik ere, denbora kontuak medioa, tonikoetan zentratuko gara, batipate forma femeninoetan. Gaur egun, meba meua, teba teua eta zeba zeua dauzkagu horretarako. Meua teua zeua forma horiek analogia sortzen dira maskulinoaren meu teu zeu horietatik. Eta oso goiz agertu ziren ertaroko hizkuntzan. Modernoago dira meba teba zeba, eta horiek prozesu fonologiko baten ondorio dira. Bukaerako semibokal horri eragiten dio v edo b, bihurtzen dira dialektoen arabera. Prozesu hori adjektiboetan, beste aditzetan ere aurkitzen da. 2 proiektuetako datuak alderatzen baldin baditugu, naiz eta kokalekuak herriak ez diren berberak, ikusten da, banaketa geografikoaren ibilbidea zain izan da, meuarena eta mebarena eta ikuspegi diakroniko batetik. Lehen mapan, ikusten dugu alkoberre jasotako datuak. Gorriz, meua. Urdinez, meba. Berdez, meua eta meba, orain bai, orain bat, orain bestea. Eta horiz, mia. Bigarren mapak forma berak erakusten ditu, baina kodetik aterea. Bien arteko konparazioak ematen dizkigu meu alde batetik gehiengoa direnak eta meba Kataluniako ekialdean eta Mallorcako erdialdean jasotzen direnak, eta azken forma hori meba hori nagusitzen doa. Gainera ikusten da, bi forma horiek erabiltzerakoan ziurgabetasun bat sortzen dela. Zergatik aukeratzen da azkenean meba, estandarraren presioaren ondorioz. Hasieran meba onartu zuen eta erabat baztertu zuen meua. Aurrerago arauak biak onartu zituen. Aldaketa nabarmena gertatu da mia formaren erabileran. 20. mendearen hasieran iparraldean kokatzen zen eta baita alge hirian ere. Baina forma hori meba eta meuak ordezkatu dute rusolioneko eran eta mebak algeresekoan. Subjuntiboko orainaldia o amaierarekin. Singularreko 3 pertsonak eta pluraleko 3. amaiera da i. Kanti, kantiz, kanti, kantin. Kanta dezadan, kanta dezazun, kanta dezan, kanta dezaten. Naiz eta bestelako desinentziak egon badauden, dialektoen arabera, bukaera o izango da, kanto, kantos, kanto, kanton, eta horrek presentzia desentekoa izan zuen 20. mendearen hasieran, batez ere Mendebaldean eta baita ere Valentzian ere.
Alkubek jasotzen ditu forma hoiek, hori 20. mendeko lehen hamarkadan mendebaldeko hirien edo herrien herenean eta Valentziako 3 lekutan, 13, 32-tik. Koden kasuan 4 herritan besterik ez. Lleida aldean ez da horrelako subjentiborik aurkitzen o amaitutakoa. Horrek atzera egindu nabarmen. O aldaera horretan ikusten da estandarrera dijoala. Eta gramatika berrian, gramatika de la lengua catalana, Institut d'Estudis Catalanesena, aipatzen da, familia artean erabili daitekela, baina ez da onargarria bestela. Lau 3 puntua. Lehen eta bigarren pertsona pluralean. Nosaltres, vosaltres, gu, zuek. Egun, katalanistun batek, ez dauka arazorik lehen eta bigarren pertsona pluralean idazterakoan. Ez dakit gardenki egokia erakusten ari naizen, ez aurrekoak beharko luke. Baina hozkoan, fonikoki aldaketa handiak ikusten ditu. Kasu batean, nusatres, busatres esaten da, L implosibo hori kentzen da, hori litzateke Bartzelonaren kasuan, eta beste kasu batzuetan egiturak murriztu egiten dira, eta bokaletan aldaketa sortzen dira. Naltros, naltrus, naltris datoz hortik. Kontuan izan, katalanez izen ordain horiek invariableak direla, genero aldaketarik ez daukatela. Esan bezala, generoen aldetik ez dago aldaketarik, edo alderik. Dizionari Katala-Valentzia balea da aldaera gehien jasotzen dituena. Eta ondorengo mapatan ikusiko duzuen bezala, hori eta honako hau, hor ikusten da, kontu hemen ez dala dialekto barrukoa, bakarrik, baizik eta herri barrukoak, idiolektala ere bai zenbait kasutan. Eta herri batzuetan 2 edo 3 forma erabiltzen dira. Ikus 5. mapan Lleidaren kasua. Kodeko eta Alkuberren emaitzak alderatuz gero, argi ikusten da nola irtenbideak murriztu egiten diren. Xehetasun gehiagorekin aztertu beharko badira ere, ikusten baldin badugu bietan agertzen diren herriak, zenbait kasutan ez dute bat egiten emaitzek. Ez datoz bat, gorriz ikusiko dituzue berberak edo berdinak direnean emaitzak. Uhartetan eta algeen erabateko bat egitea dago erantzunetan. Zergatik ziurrenik inguru horiek konservadoreagoak izan direlako. Zenbait herritan, irtenbideetan bat egite partzialak daude, alegia Alkube jasotako formetako bat gutxienez jasotzen dute. Bukatzeko, 21 herri daude non ez dago inolako bat egiterik bi proiektutako maitzetan. Berdez ikusiko duzue estandarreko aukera. Azken batean, simplifikazioa da joera leku zenbaitetan, besteak beste, ipar mendebaldean, Pondesuer, Sortremp eta batez ere Lleidan. Kasu horretan estandarra nagusitzen da. Ondorioz, aztertu ditugun datuek adierazten dute edo erakusten dute zenolako aldaketa sortu diren, denboran zehar, sinpletzera nola egin duten.
eta estandarrak ze eragin daukan dialektuek utzi duten leku hori hartzeko. Argi eta garbi aldeak desagertzen ari dira, eta hori mende bakar batean gertatu baldin bada, ze ez ote da gertatuko dialektuen ikuspegitik 100 urte barru? Mila esker. Eskerrik asko irakurketagaitik eta denporara ekartzearren beste inoren lana. Bigarren islaria etxekoa dugu euskararen inguruan ari dena. Satiana Etxebest. Santiana Maulekoa da, Euskal Filologia ikasitakoa Baionako fakultadean. Ikarketarako zubereraren ezaugarriak hartu ditu aztergaitzat. Alde batetik, alokutiboa aztertu du master tesirako eta doktoregotza tesirako zuberoako dardarkariak, 2017an aurkeztutako lana. Lanbidez, irakaslea dugu, Euskara irakaslea Seaskako 2. mailako ikastetxe batean. Gaurko aurkezpenean tesiko azterlana eta gaur egun lanbide duena biak kontuan hartuko ditu, herri eskeren atlasa, nerabeak eta zuberoako dardarkariak dena batera erabiliko baititu. Zurea da hitza. Bai, denak batera. Ikusiko dugu zemanen duen. 3 mikrorekin mintzoniz, beraz, normalki entzuen nauzie. Espero dut, ulertuko beste gauza bat izan da. Beraz, nik tesia eraman nuen zuberotar dardarkariei buruz eta variazio soziofonetikoa aztertu nuen. Baina hemengo aurkezpenerako galein zidaten atlasari buruz urbiltzea. Beraz, urbilketa bat baizik ez da izanen, ea zerbaitetara aurreratzen ahal ginen. Beraz, 5 partetan eramanen dut, txajera aski fite inen dut zuberoari buruz, hainitzak bakizien unden eta zer den eta hala, beste batzuek ez, beraz fite horretan pastuko iniz. Gero, dardarkariak deskribatuko ditut, tesiantzeak behatzi atseman dituen, eta hor eraman dutan beste lanketarekin, beste 4 behi atseman ditut, beraz eramaiten du 13 dardarkari motetara. Ondotik erakutsiko izuet nola lan egin dutan eta zer analizia eta emaitza ateratzen aldiren. Beraz, zuberoa Euskal Herrian kokatzen da, aski txikia da, behar bat txiki da. 3.000 pertsona dira eta 35 herri desberdinetan zatituak dira. Horien artean, datuak orain aski zahartuak dira, baina 152 Euskaldunak dira, eta 152 horietan, 165 60 urte baino gehiago ditu. Zer nahi du Euskaldunak aski zahartzen direla edo adinetakoak direla, eta beraz, duela 50 bat urte kasik, ikastolak sartu ziren, eta oraindik ere 2 ikastola bat dira, eta 10 eskola elebidun. Horrek eramaiten du, aurren 150 edo erdia eskolatua dela eta eskolan Euskara ikasten duela. Ez du egan nahi, beste 150ek eskora ez duela sekulen zuten. Bariteke etxean ikasten dutela, baina gutxitzen da ere zemake hori. Eskolari esker, suberotajak berpizkunde bat ezagutu du behar bada. Beraz, ejan bezala, tesiantzeak behatzi atseman dituen eta behatzi horietan 3 mota desberdindu nituen. Ege bakunak, soinuak ez dira entzun gai teknika baita eta ni sortan sartuko. Beraz, bakunak dira horiek ikusiko dugu gero programari esker nola banatuak diren, baina bakunek badute ertsigune bat, anizkunek ertsigune hainitz, eta ubulajak horietan sartzen dira. Orain gazteek eta nik barne egiten dugun soinu hori azken lehoan sartzen da. Nire aitatxik egiten du, adiez oro
edo dena erraiteko, oro erraiten duen aitatxik, gerta daiteke horro entzutea, eta nik ojo. Beraz, hiru desberdin, oso desberdin. Horietan, desberdintzen dira, eta gazteek eta helduek ere ubulajak erabiltzen baitituzte, orain dira ubulajak nagusitzen, eta lehen bi lehokoak desagertzen dira, naiz eta kantu batzuetan orainik entzuten diren, eta askotan kantuetan, pastoraletan, maskaraletan entzuten aldira. Beraz, gaurko lanketaren eramaiteko, Tesiako datuak hartu ditut ere, eta beste batzuk gehitu. Horrek emaiten du, 36 hiztun galezkatuak izan direla, eta 3 aldagaien arabera sailkatu ditut gaur. 11 dira adinetako pertsonak, horietan dira 60 urte baino gehiagokoak, eta 85 arte. 10 heldu horiek ziren 30 eta 40 urteren artekoak, eta 15 haur edo gazte. Tesian zehar eman dituen 15 eta 20 urteren artekoak, eta hor gehitu ditut 3 neska, bat 4 urtekoa, besta 7 urtekoa eta besta 10 urtekoak, 3 ahizpa. 36 hiztun horien artean, 22 emazte dira eta 14 gizon. Gero egan dut zergatik. Eta horien artean, 14ek euskara eskolan eta edo etxean ikasi dute, eta 22 euskara etxean baizik ez. Zergatik, adinetakoek euskara ez dute eskolan ikasiala izan, ez baitzen posible, eta beraz gehiago dira adinetako guziak sartzen baitira bigarren atalean. Lanketarako beraz tesiarako erabili nituen hitzetan, 17 hitz agertzen dira, eta Atlaseko lehen liburukiko intsekto eta bere izenak berriz hartu ditut. Zergatik, eta 4 urteko neska bati ez diot galde egiten ahal, nola ez dut ideiarik ere ez, baina hitz oso simpleak hartu ditut, eta marrazkiekin lan egin dut. Marrazki edo argazkiekin. Izan dut irakurrarazi 4 urteko neska hori. Beraz, Ainharba, Barbalota, Andiekotiagorria, Unhurria, Lozera, Zorria, Harra, Sardina, Arranua, Ursua, Erresinula, Sagarroia, Satorra, Hartza, Urtsaintza, Arratua eta Erbia. Zailtasunak ukan ditut, Erresinula bezalako hitz batekin, beretzat sori bat da. Zuta bat da eta ez da besterik. Deskripzioa akustikoa eraman dudanean, gero irakutsiko dizuet, eta orain erakusten dizuet, Prat programarekin lan egin dut. Prat programak, oszilogramak eta espektrogramak ateratzen ditu. Beraz, honi esker, 4 bakun desberdin atseman ditut Siberuan zehar, eta 4ak desberdintzen dira, agertzen dira beti 2 marra horien artean, 2 marra urdin horien artean, eta adibidez lehenak, ez da bat ere untsa agertzen, baina lehenak formakinak baitu, formakinak dira soinuetan agertzen diren marratxo beltz horiek. Bai, funtzionatzen du. Hemen ikusten dituzien marra beltz aski ilunagoak, nahiz eta ez den biziki argia. Eta horiek dira formakinak, beraz. Lehen irudian agertzen dira formakinak direla, baina ere gainean zarata bada, jabotsa. Bigarren irudian, formakinak untsa agertzen dira eta besterik ez da. Hirugarrenean, erre soinu hortan agertzen da zilo bat badela, formakinak desagertzen direla, eta gero zarata agertzen dela alde gainean. Eta azkenean, kalitate oso txarrekoa den argazkian, normalki ez da deus agertzen. Argazki luna agertzen da. Dardarkari anizkun apikarientzat, normalki argiago izan daiteke, baina hor ez sobera ere ez, R2 edo 5. irudian agertzen denak, 2 ertsigune markatzen ditu, H1 eta H2 markatuak dira alde gainean, oszilogramean gehiago agertzen dira 2 ertsigune horiek. Aldiz, 6. irudian agertzen dira 3 ertsigune bat direla. Izan daiteke 4 edo 5 ertsiguneko apikariak agertzea, baina nik ez ditut atseman tesian zehar. Baina ez du horrek egan nahi, ez dela Siberuan edo ez dela beste Euskal Herriko toki batzuetan. Eta azkenik, tesian zehar, lehen 3ak atseman dituen ubularetan eta ondotik agertu dira azken hori eta beste 3 ere.
Beraz, horiek dituzte soinu famatu hori. Beraz, lehen argazkian edo zazpigarren irudian agertzen da barkatu ertsigune hainitz bat direla, gainean ostilogramean agertzen dira asko. Bigarrenak edo zortzigarren irudikoak ertsigunea markatzen du eta zarata ere, piskat belztua da alde gainean. Behatzigarren irudian F0 formakina, hemen hobeki agertzen da, hemen ez da maja beltzik, formakina desagertzen da eta hori egiten da ahoskabetua egiten dela. Eta azkenean, eta hori berriki atseman dudana da, ahoskabetu egiten da, F0 desagertzen da, baina ala ere formakinek segitzen dute alde gainean. F1, F2 eta F3, markatu ez ditudanak. Eta horiek dira beste hiru berriak ere, bi txiki ez dakit, baina bi ubular desberdinetaz osatuak dira, eta bat osatzen dute. Beraz, lehen partean agertzen da, ahoskabetua dela, F0 desagertzen da, eta zarata baduela alde gainean, eta ondotik ahoskabetua eta formakinduna, azkenik ikusi duguna. Bigarrenean, bigarren irudian alderantziz, ahoskabetu egiten da eta formakinak ditu alde gainean, eta ondotik ahoskabetu eta zaratatsua da. Eta azkenak ertsiguna iniz markatzen ditu astapenean, ostilogramean untsa agertzen da lehen partean, eta bigarren partean F0 desagertzen da, baina beste hiru formakinak agertzen dira. Beraz, orotara egan nahi du, 13 dardarkari mota bat direla. Eta ni horien desberdintzeko olako irudirik ez palima dut, ez niz gai. Dibez, ubulajetan, niretzat da eta aitzina. Baina, pratek frogatzen du zazpi desberdin bat direla. Beraz, entzun dut, tesian zehar aurkeztu dut dalarik, gazteek ez dutela berastasun hori. Bai, zazpi desberdintzen ez, baina zazpi desberdin egiten alituzte, ez dakit nola, ez dakit haiek ez dira kontziente ere ez, baina zazpi desberdin egiten alituzte. Bestalde, adinetakoek ere, 5-6 zazpi desberdin egiten alituzte kontestuaren arabera. Beraz, berastasun bat galtzen dugu, beste baten irabazteko naiz eta ez den hain argia, belarriz beden. Eta tesian zehar, hiru analisi eraman nituen, analisi estatistiko eraman nituen, baina hor energiarena ez dut eman, ez bain nuen nahiko datu bildu, eta ez baitzen ere datu gutxi horiekin estatistikoki esanguratsua. Formakinak ez dira estatistikoki esanguratsuak, hiru familiak hartzen bali maitugu, bakun eta ubularek egiten dute menditxo bat, aldiz apikariek F2 formakina apaltzen da kontsonante osoan zehar. Baina iraupenaren aldetik agertzen da oso esanguratsua dela bereziki ubularrekiko. Bakunak logikak nahi duen bezala laburagoak dira, ertsigune bat baizik ez baita, aliz apikari eta ubularrak luzagoak dira, ertsigune bat baino gehiago baita. Aliz apikariek 0,075 espainizoker segundu emaiten dute, bat ez besteko, eta bakunek 0,073. Desberdintasuna oso tikia da, eta beraz ez da esanguratsua, eta esplikatzen alda ere, ber pertsonek dute erraiten. Adinetakoek dituzte erabiltzen, beraz ber denbora eskatzen diote edo emaiten diote dardarkariei. Aliz ubularrak askoz ere markatuagoak dira, 0,68 edo 0,19 ez deus ikusten emendik, emaiten baitute. Eta horrek egan nahi du, ubularrek bai apikariekiko, bai ubularrekiko desberdintasun esanguratsu bat bautela. Eta hori, estatistikoki frogatua da eskuineko taulan ikusten duzien bezala. Erabilpenari dagokionez, jolastuniz pixkat grafiko batzuen egiten, bakit Euskaltzaindean mapak iniz maite dituziela, iniz bat ere mapetan trebe, beraz grafikoak egin ditut, eta erabilpenaren arabera, astapenean errandudan bezala, agertzen da ubularrek dutela erabilpenaren gehiengoa,
eta ezin da ukatu. Urdinez ezkerreko grafikoan agertzen dira ubularrak ursaint hitzean. Beraz, txistukari baten aintzinean, agertzen da, beraz, heldu eta gazteek ubularrak egiten dituztela. Ez da salbuespenik. Eta zaharrek edo adientakoek aldiz, gorriz edo arrosez direnak, bakunak dira. Beraz, ez da ere txistukari baten aintzinean, dardarkari, anizkun apikaririk. Eta beraz, agertzen da, eskubinekoan ubularrak direla nagusi, eta bakunek pixkat indar baute oraindik, baina oitamar urteren buruan, nire ustez ez da gehiago bederen siberuan, egun guzietako hizkuntzean edo elkarrizketetan ez da gehiago bakunik entzunen, horiek baitira adientako jendeetatik jendeek ejanak. Arratu, hitza hartzen bali madut, garratoina. Agertzen da, bi bokalen artean, dardarkari anizkun apikari bat. Bat, bai, errebi agertzen da, baina agertzen da uste dut bizpairu aldiz, bi bokalen artean. Eta gero arrosez direnak dira bakunak beti. Beraz, agertzen da hor ere, bakunek 103 dute, ubularrek 165 eta pikariek 106 zakit gehiago zer den. Beraz, hor ere, pikariak desagertuko dira, nahiz eta gaztek badakiten egiten, hori ez dute egan, baina gaztek badakite egiten, baina ez dute egiten. Gehiengoak badaki egiten. Ni hemen mintzun nizalarik itzean adibidez, ez du nizalarik erraiten. Badakite egiten, ez dute bete egiten, hori ez dakit zergatik. Hor ere, beraz, ubularrak nagusitzen dira, bi bokalen artean. Eta azkenik hartu dudan adibida da dardarkari gehi erskari haustun bat, sardina hitzean. Sardina hitzean agertzen da bestetan ez bezala gazteek edo helduek, biek, ubular mota gehiago agertzen baitira, desberdintasun gehiago bat dela eta beraz variazio gehiago bat dela. Zaharrek edo adinetakoek 3 erabiltzen dituztenean, gazte eta helduek 4 desberdin erabiltzen dituzte. Hala ere, ubularrek dute beti lehentasuna eta nagusitzen dira 169rekin, eta bakunak egoiten dira 131ren erabilpenarekin. Beraz, emaitzen arabera, tesiarekiko pixkat aldatu da, baina beti agertzen da, hau da, mapa bat, pixkat multzokatu behar genituzke inkestatutako izlari guztiak. Eskuinan agertzen dira zetarekin markatuak dira zahar edo adinetakoak, gainean bada H multzo bat, H-rekin beste multzo bat, eta ezkerrean agertzen da gazten beste multzo bat. Beraz, argiki agertzen dira 3 multzo. Naiz eta heldu eta zaharrek aski urbiltasun bat markatzen duten, agertzen dira adinetakoak eskuin, gazteak ezker eta helduak alde gainean. Naiz eta salbuespenak bat diren, bada zahar bat edo adinetako bat helduen multzoan, piskat modernoa beraz, eta heldu bat bada, gazte bat bada angaldua gainean, eta bi heldu nahazten dira ere gaztean, edo 3 heldu nahazten dira gaztean multzoan. Zer nahi du, urbiltzen direla bata bestetik. Eta, beti nire ideiarekin Atlasaren lantzekoa nuela, hartu dut Marti Davant da Jean-Louis Davantren aita, eta Marti Davantek Charlesekin egin zuen lana, beraz inkesta lana egin zuen, duela orain hilda, beraz, voilà. Ez dut egan, ez dut deus egan. Eta beraz, Martiren ondokoekin lan egin nahi nuen. Martik lehen seme bat ukan zuen, Jean-Pierre, bigarrena izan zen Jean-Louis, eta Jean-Pierrek ukan ditu 3 aur, Maritxu, Maite eta Aiande. Eta nik lan egin nahi izan dut neskekin edo emazteekin, eta beraz hartu ditut Maritxu eta Maite, bigarren Jean-Pierren bi alabak, eta hartu ditut Katin, Maieta, Luisa eta Klea. Beraz, 6 emazte horiekin,
emazte eta neska horiekin, lan egin dut. Eta ohartu niz, beti aitzineko mapa hartzen bali madut, beraz. Kleak 4 urte, Luizak 7 urte, Maietak 10 urte, Katinek 18 urte, beraz markatuak dira, adinaren arabera, G18, G10, G7, G4, eta Maritxu eta Maite, Maritxuk H48 eta Maite H54. Eta horiek agertzen dira 3 multzotan. Beraz, agertzen da, hau da Maritxu, agertzen da Maritxu bere 2 ilobekin. Maite agertzen da iloba gazteenarekin. Hoitarazten izuet, Maitek ez du aurrik eta Maritxuren taldean direnak ez dira bere aurrak ere ez. Zergatik, Maritxu Barkosen bizi da. Ez da gehiago Urrustoien bizi Marti bezala. Eta G7 eta G10 ama Barkostarra da. Bestalde, Kleak, G4 eta H54 beste talde bat osatzen dute. Horiek dira nire konklusioak. Maitek badu etxenko euskara, ez du senarrik, ez du aurrik. Beraz, bizi da asko eta asko joaiten da bere gurasoen esaldera, bere anaia, aiande, han bizi baita bere 3 neskekin. Bai, beraz, osatzen du talde bat Klearekin, gazteenarekin. Gazteenak badu oraindik etxeko euskara, ez da eskolara joan edo lehen urtean da, beraz, olakorik ez du. Aldiz beste biek, G7, G10 baute amaren euskara, Barkosera jo dute. Azkena, eta hau da Katin da Maritxuren alaba, normalki hemen izan behar zen, amarekin. Ebez, Katinek egin du kolegioa Larzabalen, liseoa Baionan, eta beraz, beste gazteekin nahasten da. Ez du gehiago amaren euskara hartzen. Eta ez du gehiago etxearen euskara hartzen ere. Ez dut egan nahi, grafiko honek emaiten duela maparen eragina edo kartaren edo erri desberdintasunen eragina, baina horrek hala ere ikusi ditut datu desberdin horiek eta 3 multzotan desberdin dut dira. Ez dut nik deus egin, ez dut nik deus atera. Da, hala ere, G7 eta G10ek euskara eskolan eta etxean ikasi dute, eta amaren euskarara jotzen dute ere, Barkosera. Bestalde, G4ek euskara ez du oraindik eskolaren eraginik bizi, eta etxearen euskararekin jotzen du. Aldiz gazteenak, gazteetan handienak, 18koak, besteekin nahasten da. Bai? Beraz, ez dakit zer ateratzen aldugun hortatik, baina nik nabarriena atxemaiten dudana da G18 nola gazteetan nahasten den. Bakoitzak, beste gazteek bakoitzak baute beren historia. Batzuk liseora joan dira, beste batzuk ez, batzuek euskara etxean ikasi dute, beste batzuek ez. Baina hala ere, gazte guziek bertaldea osatzen dute. Historia berdina edo desberdina ukan ere. Mil esker. Eskerrik asko, Santiana. Oso argi azaldu dituzu zure gaiak. 3. islaria beste realidade eta beste hizkuntza batetik datorkigu Frisiar Akademiaren izenean. Hans van de Velde, ez dakit ondo esan dudan, gure islariak dialektologia eta soziolinguistikako ikasketak egin ditu, berat dinoan moduan dialektologia bere bizitza osoan eramandu berarekin, eta doktoregorako hizkuntzaren aldaerak eta aldaketak aztertu izan ditu. Nederlandera hizkuntzaren ahoskerari buruz. Brusela eta Utrechteko unibertsitateetan irakasle eta ikertzaile ibili eta gero, azken urteetan Frisiar Akademian dihardu ikerketa programak garatzen eta koordinatzen. Bere ikerketa arloa ahoskerari lotuta dago. Hizkuntzarekin zerikusia duten zenbait erakundetan parte hartzen du,
aldizkari batzuen editorial taldetako kidea da, eta Europa eta Txinaren arteko lankidetza sareetan parte hartzen du. Gaurko aurkezpenean, ahoskerako aldaketen gainean jardungo du, hizkuntzaren ikuspegi ezberdinetatik azalpenak eta argibideak bilatu nahian. Zurea da hitza. Thank you. So we go to the slides. First, I want to set something very... Hasingo gara. Terminologia gauza batzuk alveolar, alegia, obikaria, eta ubularra da frantzesak egiten duten bezala bestelako auskera hori. Hori argi geratzea nahi nuke, gaizki ulertzerik sortu ez dadin. Azteko, esan nahi dut lankide hauekin prestatu dudala aurkezpen hau, Relaman Wood, berarekin batera, eta, bueno, horregatik eskerrona agertu nahi diot, baita ebitopsi eta Kronsobresekoari ere bai. Bigarren hori ikasle izan nuen, doktoretza ikasketak egin zituenean, eta azkena Kronsobres berriz Utrechteko Unibertsitateko ikaslea izan nuen. 25 urtean amatzatik ikerkuntzan, eta espero dut beste hainbeste urtetan jarraitu izatea. Ikaragarri gustatzen zait gai hau, interes handia daukat hotzaren inguruan, ikusi nahi dut zergatik pasatzen ari da, aldatzen ari da obikaritik ubularrera. Azteko dialektologian zentratuko naiz, baina gero soziolinguistika, aldakortasunaren soziolinguistika aipatuko dut, fonologia eta fonetika. Horlako galdera bitxiak egingo ditut beste galdera batzutara eramango dituztenak, eta bukatzeko ondorio batzutara iristen saiatuko naiz. Zergatik ikertu errea? Neerlanderan oso aldakorra delako. Batez ere, artikulatzeko moduari dagokionez eta baita lekuari ez. 20 aldaera baino gehiago ditu, Euskaldunak baino hobeto, beraz. Fonema aldakorrena da, baino hau, egia da, beste hizkuntza batzutan ere, 10, 12, 15 aldaera daude Brasilgo portugesan, alemanean ere bai, euskeraz ere bai. Gainera, osagai horrek aldakortasun soziolinguistiko asko aurkitzen da. Eta eragin nabarmenak dauzka aurreko bokaletan kolorea aldatzen die eta luzera edo iraupena ere aldatu egiten da. Aldaketa fonetikoan ere eragina dauka eta L-arekin daukan loturare aipatu behar dugu. Ez da lehen ikusi dugun elefante haundi hori, baizik eta erefante bat, erreaz ari gara eta ez L-az. Hemen ikusten nire t-shirtan ikusten duzuan bezala. Gogoratu gainera aurrek esaten duten azken hotza dela. Beraz, hor bat dira aldagai konplexuak eta ikuspegi anitzekoak. Kontsonante obikariak dira gehien gertatzen direnak mundu zabaleko hizkuntzetan. Ubularraren uharte moduko bat da, Europa, izan ere munduko 180 inguru, Espainian eta inguru belarren artean gertatzen baitira. Beraz, aldakortasun hori Nederlanderan ez da ezoikoa, baina ezaugarri artikulatorioak edo akustikoak ez dira berberak. Erre guztiak ezin dira bildu eta hori kitzikarria da, harrigarria da. Aipu bat ekarri nahi nuke ona. Kontsonante errotikoen
bat egite horrek zerikusia dauka historikoki euren artean egon diren loturekin, eta nolabait horien danak ezaugarritzeko gaitasunagatik. Lindau saiatu zen aldaera ezberdinak elkarri lotzen, 7 hartu zituen bera kontuan, Nederlanderan oinarritu zen, baina baita beste hizkuntza batzuetan, Afrikako zenbaitetan, eta bar. Eta antzekotasunak bilatu zituen erre hoien familian, bata beste lotuko diogu, elkarri lotuko dizkiogu, eta azken batean familia oso bat sortuko da. Baina ezin esan dezakegu zuzeneko aidetasuna dagoenik. Antzekotasunak bai, baina zuzeneko aidetasunik ez. Erre obikari horren aldaketa, alegia ubularrera pasatzera, erretik, rera pasatze horretan, Lindauk zer esaten du, dardar hori, dardar hoiek denen oinarrian daudela, baina horrek ez du azaltzen zergatik aldatzen da obikaritik ubularrera. Esaten du ze ezaugarri dituzten. Bueno, dialekto mapa ospetsuenetako bat, ezagunetako bat daukagu hemen, James Stracheyek sortua, eta hor ikusten da, zelako bilakaera izan duen erre ubularrak Europako mendebaldean, Frantzian, Alemanian, Belgikan, Suedian, Danimarkan. Ikusten dugu erre ubularra leku horietan guztietan erabiltzen dela, leku oso ezberdinetan, bestalde. Obikaritik ubularrera pasatze hori askotan lotuta dago hizkuntzen arteko ukipenari, frantsesarekin, harremana egondalako, baina baita bestelako hizkuntzekin ere, alemanarekin adibidez, hizkuntza horrek badu kontsonante ubular hori. Frantsesean nahiko gertukoa da, 17. mendetik aurrerakoa edo. 20. mendearen amaieran, aldaketa handi bat gertatu zen, oso azkar gertatu zen gainera, obikaritik ubularrera pasatzeko. Baita hots hori estandarra etzela erabaki aurretik. Garai batean, arazo lokutibo gisa ere hartzen zen, izan ere. Nederlandera hitz egiten den inguru ikusten duzu hemen, baina gu Flandrian kopatuko gara. Leeuwarden, Frisia, ni Flandriatik nator, eta horregatik hor kokatuko naiz. Lehen iturria, aipatu nahiko nuken lehen iturria izango da RND Nederlandararen atlasa, Rixena. Atlas dialektala da, 1922-tik 1953 bitarteko datua jaso zituzten, eta argitalpena 25-tik 62 bitartean egin zen. 1956 kokapen edo herri hartzen dira, Nederlandera hitz egiten den lurralde guztiak hartzen dira, baita Frantzia iparraldekoak ere. 151 esaldi hartzen dira, eta 4.000-tik gora lekuko hartzen ditu. Esaldi horiek idatzi egin ziren, bertatik bertara idatzi, eta 2 aldaera ezberdindu ziren. Bata alveolarra, trilloa deritzona, eta bestea da bestelako artikulazio ubular gehienak. 1949 leku hartuko ditugu kontuan une honetan, Bruselan eta beste zenbait inguruko zenbait herrialdetan. 3 termino, 3 hitz hartuko ditugu, aukeratu ditugu, esaldi horietatik hartutakoak. Hemen ez da lexiko aldaketarik antzematen. 805 herritan alveolarra ikusten dugu, 93, beraz, eta 56 lekutan 6,5, 6,5ean beraz, ubularra.
Argazki honetan ikusten dugu nola leku batzuetan puntu ilunagoa dauzkagu, ubularra ikusten dugu hor, hemen markatzen ari naizen inguru honetan, Frantziar muga daukagu hemen, Brusela dago hor, elebiduna, hemen ezkerraldean ere badaude puntu beltz batzuk, puntu ilun batzuk, hor berriz ere ikusten dugu muga dagoela, eta hor puntu ilunagoak ikusten ditugu. Beraz, hor ubularra da errea. Bigarren iturri batera jo nahi dut orain, GTRP deituko diot honi, Goeman Toldeman Van Reenen proiektua da. Atlas fonologiko eta morfologikorako oinarria da, 617 lekutan hartua, ia 2000 item dituena, hitzak, hitz kopuruak, esaldiak, eta gehienetan lekuko bakarra hartzen dugu herri bakoitzeko. Flandriako 200 herritik bera aztertzen dira. Kasu honetan grabazioak dira, transkripzioak egiten dira, bi ikertzaileen lanari esker, eta hemen 3 aldaera antzeman ditugu. Obikaria, ubularra atzean eta desagertu dena. Desagertzen diren kasuak. Hemen ez ditugu 3 termino hartuko, 167 baizik. Dialektoen 188 erre obikaria besterik ez dute ageri. Ia 7% ubularra besterik ez daukate. Eta 5% kasutan, beraz 20 dialektutik bat mixtoa da. Kasu horietan, erre ubularra ageri dute eta noizean behin obikariren bat ere erakusten dute. Ziurrenik, jendeak logopeden gana jo behar izan duelako erre hori esaten ikasteko. Emaitza horiek indexatuta dauzkagu herri bakoitzean eta hauek emaitzak. Berriz ere, ikusten dugu non dauzkagun erre ubularrak, hemen ekialdean kokatzen dira. Frantsesarekin daukagun mugan, badaude puntu batzuk, eta hemen Gante hiria ere agertzen da. Hor, erre ubularra daukagu. Hemen hizkuntzen arteko harremana da erantzuna, frantsesarekin dago ukipen puntu hori, baina ekialdean ere ematen da kasu bat, Brusela ez genuen sartu lagin honetan, beraz ezin dut horri buruzko azalpenik eman. Baina sargaitezen orain aldakortasunaren soziolinguistikan. Alegia, hiztun komunitateak heterogeneoak dira, eta erre hori kamaleoi moduko zerbait da, hori da hemen daukan azpian dagoen ideia. Topsek inkesta anonimo bat erabiltzen du, azkar egiten dena, elkarrizketa batzuk, grabatuak, zertarako banaketa geografikoa zein den ikusteko. Soziolinguistika da, baina geografoa ere bada. Gehien bat, obikariak eta ubularrak lantzen dira, aldara ezberdinak dauden kasuetan. Azterlan honek 2 fase dauzka, lehenbizikoan 39 leku hartzen dira kontuan, bigarren fasean 50. Aldaketak edo aldaera ezberdinak ageri diren kasuak izaten diran. Nori galdetzen zaio, kalean dijoan jendeari edo denda batean dagoenari eta ikerlan horretan parte hartu nahi duen jendea izaten da. Azaltzen diegu, azterlan bat dela, hizkuntz kalitateari buruzkoa, eta parte hartzaileak gehienetan inguru horretan bizi izan dira, herri horretan bizi izan dira, bertan hasi dira.
eskatzen zaie 20 hitz ahoskatzeko, irakurtzeko. Eta herri bakoitzean 20 lekuko dauzkagu, guztira 1912 beraz, 23.000 erantzun, edo ahoskera ezberdin, errearen ahoskera, eta 12 aldaera guztira. Gehienetan, hiztunek ez dituzte nahasten obikaria eta ubularra. Artikulatzeko moduetan, badira aldaerak, baina guztira 5% besterik ez ditu nahasten biak, erre obikaria eta erre ubularra. Multzokatu ditzakegu, taldekatu ditzakegu, herriak aldaeren arabera, hemen gune ubularra izango litzateke, eta horrek baieztatu egiten du azterlanaren emaitza, eta ganten badago hor kokapen bat erre ubularrari dagokiona. Bi eratako kombinazioak daude obikariaren eta ubularraren artean. Hemen zona gune mixto bat daukagu, gero dardarkari anizkoitza daukagu, gero ubularrak, eta gero hemen horiz markatuta ikusten dira obikariak eta ubularrak. Beraz, fenomeno interesgarria da. Enaiz gehiago sartuko gai horretan. Adin kontuak aipatuko ditut orain. 89 herri aztertu dira eman. Marraren gainetik dauden hoiek, gazteak irudikatzen dituzte, hor ikusten da ubulizazio gehiago dagoela hoien artean. Beraz, gazteek ahoskatzen dute erre ubular hori gehien bat. Hemen datuen banaketa bat daukagu adin tarten arabera. 54 urtetik gorakoak dauzkagu hemen zenbat eta ilunago kolorea orduen eta ubular gehiago. Gazteetara etortzen baldin bagara, hemen puntu ilun gehiago daude. Beraz, hor edapena nabarmenagoa da, baita geografikoki ere. Hemen gure interesgarriak daude, baina ezin aizoietan sartu. Esetasunetan behintzat. Ikustagun, datu dialektologikoak eta soziolinguistikoak elkarrekin hartuta. 4 azterlanen emaitzak aipatu nahi dituzke. Antiguoleko atlasa, modernoa, inkesta anonimoak, adin gehiagoko hiztunen artean eta gazten artean egindakoak. 80 urteko aldea daukagu guztira, eta hemen ikusten dugu, erre ubularraren kasuan ikusten dugu beltzez, ilunez zarragoak direnen kasuak, eta gero kolore argiagotan gertuagokoak, alegia denbora gutxiago dutenak. Eta ikusten duzue nola zabaltzen dijoan erre ubular hori ikaragarria da. Beraz, ikerlan azterlan horiek aztertu ditzakegu. Ikusten ari gara aldaketa oso azkarra dela, geografikoki ere asko ari dela zabaltzen, bizi berritzen ari dela garai bateko gune zaharra, baino gune berrietara ere iristen ari dela aldaketa hau. Nazketa bat dago baitare artikulazioari dagokionez eta erre hori artikulatzeko modu ugari dago. Fonologia adituek aldaera horiek aztertzen dituzte, aztertu dituzte eta saiatzen dira elkarren arteko harremana aurkitzen. Hemen ikusi nahi duguna da ea erre obikari hori ubularrera pasatzen ari ote den. Hemen Sebretzen lana daukagu, Flandriako 4 lekutan eta Herbeheretako 6 lekutan aztertu zituen. Eta Lindesen antzeko eredu batera iristen da. Hemen ikusten dugu ze harremana dagoen Nederlanderako 22 aldaeren artean. Sebretzek oso azalpen egokia ematen du,
aldaera ezberdin arteko loturak, familiak eta bar, jatorria ere azaltzen du, alegia familiarteko edo hizkera informala, baina erregularraren kasua ez da erabat argituta geratzen azalpen horiekin guztiekin. Horri iradokitzen da behar bada ikastetik etorri daitekeela aldaketa hori, erregularra erabiltzea. Baina orain, ikuspegi aldatuko dugu eta fonetikara joko dugu aldaketa hori azaltzeko. Obikaritik ubularrerako paso hori edo aldaketa hori. Aldaketa artikulatorioa da, baina akustikoki aldaketa nabarmenak etortzen dira. Teoria kuantikoa ere ekarri nahi nuke ona Stevensen 1972koa da, dezente egin dugu atzera denboran beraz, baina, claro, dialektologoa baldin bagara, betiko gara dialektologo, ezta? Ikusten ari gara azken 50 urteotan, ez dugula arazo edo auzi honen erantzuna deurten bidea aurkitu. Behar da aldaketa daude artikulazio lekuan, eta horrek seinale akustikoa ere aldatu egiten dutela, baino ez batak besteak hartzen duela ezin bestean, ez inguruaren arabera eta trakto bokalaren arabera aldaketa horiek ezberdinak direla. Gizakiaren artikulaziorako badago egitura jakin bat, zeinaren arabera ezaugarri artikulatorioak definitzen dira estatu kuantikoen arabera. Stevensek hala deitzen die. Etengabeko fluxu bat da, mugimendu artikulatorioarena eta modulazio bat gertatzen da, beraz aldagai fisikoak dira erabat. Gizakiak oso sentibera gara atalase batzuen arabera presiori dagokionez eta emariari dagokionez, eta horrek ondorio akustiko batzu dauzka, ez egonkortasun akustikoko guneak sortzen dira, beste alde batzuen akoplamentua dela eta sudurretik eta trakeatik edo sudurrean eta trakean gertatzen denak. Eta harreman horiek guztiak, harreman kuantikoak, berak Stevensek deitzen zien bezala, printzipio fisikoetan oinarrituta daude. Erre ezberdinen ahoskera irudikatu nahi dugu hemen daukagu sortzen den irudia, ezta? Atzeko aldean, mingainaren punta urdin ezageri da. Hor ikusten dugu, miaren puntak sabaia aukitzen duela, bigarren kasuan pixka bat jaitsi egiten da, punta, eta hirugarrenean ikusten duguna da, are gehiago jaisten dela miaren punta, eta miaren gorputzare aldatu egiten da. Eskuinaldean erre-ubularra daukagu, beraz nahi dut ahoskera eta posizioa alderatzea. Miaren posizioa, mingainaren posizioa. Errebi eskuinekoarekin alderatzen badin baditugu, ikusten dugu mingainaren posizioa ia berbera dela. Erre alveolaren, obikariaren posizioa ia bera da erre ubularrarekin alderatuta. Eta horrek, pixka bat azaltzen ditu gauzak, ezta? Fante autorera joango gara orain. 1960an simulazio bat egin zuen, ikusteko formanten balioak nola aldatzen dihoazen. F1, F2, F3, F4 eta F5 ikusten dira hemen. Hor nolabaiteko ersketa bat gertatzen da, ertsitze bat gertatzen da, aurreko aldean espainetan eta atzeko aldean glotisean. Konplexu xamarra da, baina uste dut ulertuko dela. Hemen aurreko aldean artikulazio post-obikaria
Hor ikusten zuen, gezitxo bat, F3 eta F4 oso gertu daude elkarren artetik. Ez bi formante dauzkagu hor, eta impresio daukagu beraz aurreko aldean kokatzen dela. Baina F bat, F2 kokatzen baldin gara artikulazioa atzerago gertatuko da. Baina zer gertatzen da hotza murrizten dugunean eta mingaina jaisten dugunean? Ba, gertatzen dena da, jada ez dauzkagula bi formakin. Kasu horretan, F3, F4 edo F2, F3 desagertu egiten dira, eta akustikoki inpresioa sortzen da R ubular bat ematen ari garela. Aurrera jarraituko dut, gardenkio alde batera utzita, ezin baita ezinbestekoa, eta amaitzen jo nahi dudalako. Hau eredu bat besterik ez da, baina zeintzuk izan beharko lukete hurrengo pausoak. Ba, azterlan artikulatorio bat egin beharko dugu, R ubikariei eta R ubularrei buruz, ubularizazioaren aurreko resistentziari azalpen bat emateko. Ze badira, ubularrari buruzko susmo batzuk dauzkagu. Eta horrek azalduko luke, nola ubularra zabaltzen ari den. Elebitasunaren fenomenoa ere garrantzitsua da, horregatikan beste gune elebidunekin elkarlanean jardun beharko dugu. Eta orain, lanean ari gara bide artikulatorio eta akustiko batean. Hain zuzen ere, trillo ubularrera iristeko. Behar bada horrek azalpen teoriko bat eskainiko digu. Hori da espero duguna, edo espero dugu gure hipotesiak zuzenak izatea. Noski. Simulazioak ere egiten ari gara, banaketari dagokionez, gatozen ondorioetara. Aldaketa bat gertatzen ari da, azkar, eta modu nabarmenean, R obikaritik R ubularrera pasatzen ari gara Flandrian. Soziolinguistika eta dialektologiaren ikuspegitik lantzen ari gara. Zergatik, frantsesaren eragina dago, baitare garai bateko patroien biziberritzea, hor dialektologiak laguntzen digu, barruko aldaketa bat dago, fonologiak eta fonetikak lagunduko digute hori azaltzen, eta artikulazioak ere badauka zer esana hor. Atlas dialektologikoa iturri ezinbestekoa da hizkuntzen aldaketa aztertzeko. Baina hori ez da bakarrik gertatzen euskararen kasuan, ez? Hoiei esker, azpian dauden fenomeno batzuk antzeman ditzakegu. Informazio eta ezagutza maila handia etorriko da hortik, lekuan gertatzen den patroie dagokienez, maila ezberdinetan gainean fonetikoan, fonologikoan, morfologikoan, lexikoan eta sintaktikoan. Eta bestalde, ikerketarako gai gehiago ematen dizkigu, beraz gehiago landu beharko dugu, disiplina artekotasuna eta baita dialektologia ere. Mila esker. Eta hau niri bezain beste gustatzen bazaizue, R hainbeste gustatzen bazaizue, zatozte azaroaren 7 eta 8 Parisa. Mila esker. Eskerrik asko, Hans, hain azalpen biziak emotearren. 5 minutu edo daukagu, hurrengo atseden aldira arte, galderari badago egiteko. Bai, han Lourdesek eskatu da mikrofona.
Xantianarentzat eta Hansentzat ere baditut. Segidan egingo ditut, ala lehenengo Xantianari eta... Ez dut entzuten. Xantianarentzat eta Hansentzat ere baditut. Orduan lehenengo Xantianari galdetuko diot. Bueno, mila esker, hiruei, denei, zuen hitzaldi interesgarriengatik. Xantiana, 11 galdera, 11.000 izango nituzke zure aurkezpen interesgarri horretatik. Kontu tekniko batzuk utzi nauzu pixka bat harrituta F horin gabeko ahoskabe horiekin, baina tira horretaz behar bada beste momentu batean. Galdera bat, hola labur. Aipatu dituzu 13 tresna bidez ateratako 13 alofono, 13 aldaera gutxienez atera dituzuela, Hansek esan du berako 20 edo badituztela, baina 13 horiek esan duzu ere hiztunek ez dituzte 13ak bereizten. Pentsatzen dut, behar bada adinaren arabera edo, uste dut zeharka esan duzula, bereiziko dituzte, 2, 3, hori aldatzen da, belaunaldi batetik bestera, zenbatuta daukazu, oharmen ikerketak, oharmen pertzepzio testak egin dituzu, ala zintzilik dagoen lan horretan? Pertzepziorik ez dut landu, ez diet eskatu ere ez, baina uste dut desberdintzen dituztela aitatxik egiten dutena eta haiek egiten dutena. Hori argi eta garbi bakite desberdintasuna badela. Batzuek ez dute maite desberdintasun hori, ez dute asumitzen, baina hala ere hola egiten dute. Bestalde, bestek, edo, heldu batzuek edo bakun hori oraindik egiten dute, baina oso gutxitan eta ez dira hartzen. Ez dira hartzen zein den desberdintasuna bakun eta apikarien artean. Hori xurrezetz. Gero ubulara argiki desberdintzen dute. Gero bakoitzak ez ditu 13ak egiten. Zaharrek apikari eta bakunen artean 6 ditut, nire ustez iztun batek 3 eta 5 artean egiten ditu. Gazteetan aldiz nire ustez aski aldakorra da, hori adinaren arabera ere. Hor, 3 gazteago sartu ditu nire inkestalanean eta 4 alofonek gehiago sartu ditut beraz. Ez dut egiten 3 berri horiek 4ak egiten dituztenik, baina bakit lehenago landutako ubularrak ere egiten zituztela. Beraz, nire ustez gazteek ere 4-5 egiten dituzte. Ez dira motak desberdintzen, baina bai ubularrean egoiten dira, 5 alofono egiten dituzte, baina ez dira bakun edo apikarira joaiten. Hori ez. Eta nire ustez ubularrean gelditzen direnean ez dute desberdintzen ezin da. Ez dut uste. And Hans, thank you for your illustrative... Hans, mila esker. Zure aurkezpenagatik oso interesgarria izan da. Oso iradokitzailea. Ederra izan da. Eta, bukaeran azalpen bat eman duzu, eta nik horretara jo nahi nuen. Behar bada, fonetika fikzioa egiten ari gara, da fonologia fikzioa egiten ariko gara. Baina badakigu zeregin asko dagola, obikaritik ubulorrera pasatzeko bide horretan. Pentsa genezake, une jakin batean denak bihurtuko dira ubular, erre guztiak. Eta obikariak erresistenteak besterik ez direla izango, ala ezagutzen duzu lekurik non alderantzizko aldaketa gertatu den? Alegia, ubularretiko obikarira pasatu da inon? Bai, mila esker galdera horregatik, espero nuen horrelako zerbait galdetzea. Ze, ez da erraza horri erantzutea eta hori gustuko dut. Badira, alderantziko prozesu batzuk. Ziurrenik Nederlanderaren gunean gertatuko zen, baina ezin dugu ziur esan, behar bada itzulera inposatu bat izan daiteke. Zenbaitetan logopedek erakusten digute errea bestera batea ahoskatzen, baina badira hiztunak, gai ez direnak, dardakari obikaria egiten lortzen ez dutenak, garai batean horrelako
mozketa txiki bat egiten zitzaien, erre hori modu jakin batean ahoskatu ahal izateko, ja da ez da hori egiten. Gure teoriak ez du azaltzen aldaketa obikaritik ubularrera besterik ez dugu egiten azterketa, baina harrituko ninuke alderantzizko egoerara, edo beto esan da, ubularra besterik ez dagoen egoera batera iristea. Badira erre ubularrak edo badira ubularrak beste konsonantetan, baina nik ez dut uste prozesu alderantzizkoa denik, izango denik, ez dakigu zer gertatuko den, ez da euskera zer gertatuko den ere. Alegia aldaketa fonetikoak aurre ikusteko gaitasuna banu, aberatsa izango izateke. Hizkuntzalari aberatsa asko ez dira, baina ziurrenik horrelako aldaketa fonetikoak iragartzeko gai izango bagina, nahiko aberats izan gitezke Bill Gatesen pareko, diru asko irabaziko genuke. Ez dut espero horrelako aldaketarik gertatzea, orokortzea erre ubularrera, baina egia da Europako gune zabaletan ubular hori nagusitzen ari dela. Herbeeretan bada aldaera berri bat, desente garatu dena azken 10 aldietan, eta hori izango litzateke aurre belarra. Eta aldaera horiek zenbaitetan elkarri lotua daude eta elkarren artean lehiatzen dira. Baina Nederlanderan alde handia dago, lehenizio prozeso horretan, alegia lehuntze prozesu hori oso edatutan dago, eta dardarkari anizkoitzak oso ezoikoak dira Nederlanderaz, ze akustikoki hori iruditzen zaigu, baina gero horiek nertzen direnean soa moduko bat, dardarkari sinpleak edo bakunak izaten dira benetan. Amaitutzat emango dugu, eta orain atsedenaldia daukagu, horratzean dago zerbait hartzeko, eta gero jarraituko dugu hurrengo tartearekin. Eskerrik asko.
Arratzaldeon guztioi, eta eskerrik asko, hemen izatearren, zera arratzalde azken saio ni hasiera emango diogu, eta 3 islari ditugu gaur hemen, lehenengo dugu Aritza Baroa. Aritz da Euskal Filologian eta Teknologia Berri eta Hizkuntza Modernoetan lizentziatu batean graduatu bestean, Deustuko Unibertsitatean, aldi batean ikasle izandakoa, gaur egun irakasle izango litzatekeena, ibilbide luze eta oparoa egin du euskararen, esango dut, euskararen herrizkeren atlasean, eta horko teknikari ere badelako, soinuen atlasa lantzen izan da, hain zuzen ere, horretaz gainera euskara ibiltaria erakusketaren antolaketa taldean ere badabil. Eta beraren aurkezpenaren titulua da Euskararen herrizkeren atlasa, irakurtzeko atlasetik entzuteko atlaserako bidean. Bueno, arratzaldeon guztioi eta mila esker. Nire aurkezpenaren izenburuak esaten duen bezala Euskararen herrizkeren atlasa, irakurtzeko atlasetik entzuteko atlaserako bidean. Ibilbide horri buruzko azalpenak eman nahi nituzke, azalpen deskriptiboak alde batetik, baina deskripziotik haratago ere joan nahiko nuke eta lan hildo berriak etorkizunera begirako lan hildoak ere proposatu nahiko nituzke. Gaur hemen hainbat aurkezpen entzun ditugu, hainbat aurkezpen Euskararen herrizkeren atlasa egitasmoarekin lotutakoak baita ere, atzera begirada bat egin dugu, aurrera begiradak ere bota ditugu, eta nik bide horretatik, baina Euskararen herrizkeren atlasean batez ere soinuen alorrari eta soinuzko korpusari lotutako ekarpenak egin nahiko nituzke. Hemen esan da moduan, Euskararen herrizkeren atlasa aspaldiko asmoa du Euskaltzaindiak, dakizuen moduan, 80. urteetan ekin zion Euskaltzaindiak egitasmo horri, eta orduko aurrerabide teknologikoez baliatuz, Euskaltzaindiak lan metodologia bat ezarri zuen. Urteak igaro dira bai ordurik ona, hainbat urte igaro dira hain zuzen ere, baina nik esango nuke Euskararen herrizkeren atlasa lantzen dihardugun hainbat urte horiek beharrizan eta teknologietara egokitzera eraman gaituztela. Gehiago esan ezake oraindik ere, urte luzeak gaitz bihurtu ordez, bertute bihurtzen ere jakin du Euskaltzaindiak eta Euskararen herrizkeren atlasa egitasmoak izan ere, gaur-gaurkoz Euskararen herrizkeren atlasa atlasgintzan punteroetariko bat dela eta erreferenteetariko bat dela ere esaten delako. Ez dagokit niri ordea atlasaren ibilbide historikoari buruz hitz egitea, eta ibilbide diakroniko honetan azken txanpara salto egin nahiko nuke. Hau da, azken 6 urteko erreferentzia bat eman nahi nuke. Hain zuzen ere, esandako moduan, soinuen atlasari buruzko azalpenak eman nahi nituzke. 2013 urtean ekin zion Euskaltzaindiak lan horri, eta 2013 urtetik ona 2 liburuki sarean irakurtzeaz aparte entzuteko aukera ere eskaintzen duelako. Esandako moduan, nire gaurko aurkezpenaren helburua bikoitza da. Alde batetik, aurkezpen deskriptibo bat egin nahiko nukeelako, hau da, Euskaltzaindiak gaur soinuen atlasa landuteko duen lan metodologiaren berri ematea, eta bigarrena proposamenaren lan hildo horiek azaltzea. Horretarako ordea, bai gaur egun erabiltzen dugun lan metodologiari buruzko azalpenak emateko eta baita ere etorkizunera begira proposatuko ditudan lan hildo berriak azaldu ahal izateko, garrantzitsua da atzera soa egitera, atzera begira jartzea, batez ere ezagutu behar dugulako Euskaltzaindiak urte luze hauetan landu duen korpusa nola antolatzen den, eta batez ere zein bilakaera izan duen ibilbidean diharduen 40 urte hauetan.
Euskaltzaindiaren EHH-aren lantaldeak 1982 urtean ekin zion kanpo lanari, hau da grabazioak egiteari. Ez naiz gehiegi luzatuko datuak emanez, baina 145 herri ordezkatuta agertzen dira Euskararen herrizkeren atlasean, eta 319 lekukorekin landu ziren orduko galdekizun guztiak. Bilakaera aipatu dut, eta baita ere aipatu dut sasoian sasoiko teknologietara egokitzen jakin duela egitasmonek, eta garrantzitsua da bilakaera horren berri ematea izan ere, bilakaera horri esker gaur egun daukagun kodetze, izendatze edota erreferentzia sistemak, batzuk eguneratu egin dira eta mantentzen dira, baina beste batzuk duela 40 urteko kodetze sisteman geratu dira eta ibilbide horretan nolabait esateko zaharkituta ere gelditu dira. Esandako moduan, 80. hamarkada hortan, 4.000 ordutik gorako korpus bat landu zen, eta datu hori da behin-behinean aipatuko dudana, 4.000 ordutik gorakoak. Hemen beste aurkezpen batzuetan esan den moduan, kaseteetan jaso ziren grabazio horiek, eta sasoian sasoiko teknologietara egokitze horrek eraman gintuen kaseteetako material hori CD-etara digitalizatzera. Hau da, digitalizazio prozesu bat egon zen formatuz aldatzeko. 2012. urtean beste egokitzapen bat egin zen eta kaseteetatik CD-etara bilakatu zen eta MP3 eta WAV formatuetara aldatu zen material hori barne zerbitzarira igo zen. Barne zerbitzarira igotzeko urrats hori garrantzitsua izan zen batez ere orduantxe konturatu ginelako zenbat ordu genituen ofizialki, ordenagailuak datuak ematen dituelako. Gaur hemen 4.000 ordu aipatu dira, Sarlesek 5.000 ordutik gora aipatu ditu. Datua, eta datua baizik ez da, 5.848 grabazio ordu dira. Ikaragarrizko korpusa eta altxorra ditu, bai EHH-ak eta nola ez Euskaltzaindiak. EHH-aren korpusean, kontuan izan behar dugu, grabazio guztiak helburu batekin egin zirela orduan. Hizkuntza atlas bat lantzea izan zen helburua. Helburu horretarako egokitu behar izan zen lan metodologia bat, eta lan metodologia horrekin kodetze eta erreferentzia sistema bat asmatu behar ziren. Gaur egungo lanak ere, kodetze eta erreferentzia sistema horretan oinarritzen dira. Eta esan behar dugu, 5.848 ordu horietan, hizkuntzari buruzko 2.857 galdera egin zirela. Ia 1.000.000 bat erantzun baino gehiago biltzen ditu atlasak, baina ezkera erantzunetan soilik gelditzen. Erantzunez gain, eta gaur hemen aurkeztu dira, beste hainbat informazio gehigarri ere badagoelako. Bai oharrak, bai istorioak, bai pasarteak, bai abestiak, eta bai beste hainbat informazio ere. Soinuzko korpus horrek, helburua hizkuntza atlasa sortzea izan baldin bazuen, lan metodologiak eskatzen zigun informazio bat hautatu behar genuela. Hau da, ezin genituen 4.000 orduak baliatu hizkuntza atlas bat egiteko. Eta horrek eskatu zigun 4.000 ordu horietatik zenbait informazio hautatu eta korpusa bera ere eraldatu egin behar izan genuen. Hau da, soinuzko korpus izatetik idatzizko korpus izatera pasatu zen. EHH-aren orduko lantaldeak kuadernoak erabili zituen behar genituen eta hautatu behar ziren informazio guzti horiek idatziz jartzeko. Hemen ikusten dituzue kuadernoetako informazio horriak eta datu bat soilik ez da, baina guztira 725 kuaderno bete ziren. 5 kuaderno herri bakoitzeko. Beraz, oso garrantzitsua da urrats hau. Soinuzko korpus izatetik idatzizko korpus izatera pasatu ginen. Eta zer biltzen da kuaderno horietan? Alde batetik, eta ez naiz gehiegi luzatuko honetan, galderaren kodea bilatzen da, jartzen da, erantzuna eman duen berri mailea nor izan den agertzen da, zein zintatan agertzen den hautatu dugun informazio hori, zintako zein biratan agertzen den, horregaitik esan dut garrantzitsua da jakitea zer nola hasi ginen lanean, izan ere oraindik informazio horrekin lan egin behar dugu, hau da, zinta biren gainean lan egiten dugu, baina, klaro, zinta birak aspaldi utzi genituen, izan ere korpus digital batekin lanean ari gara beraz, hau da, adibide bat nola informazio esparru batzuk zaharkituta gelditu diren. Erantzunak alfabeto fonetikoan agertzen zaizkigu, eta
berriemailearen eta inkestagilearen oharrak ere agertzen dira proposamenekin batera. Esandako moduan, sasoian sasoiko teknologietara, idatzizko korpusa bai, baina idatzizko korpus hori paperean idatzizkoa izan zena, beste evoluzio bat jasan zuen. Hau da, korpus digital batera salto egin zuen. Eta hemendik eta aurrera, korpus digitalari buruz ari naizenean, datutegi erlazional moduan agertuko da korpus hori. Hau da, datutegi erlazional bat eratu zuen EHHaren lantaldeak. Ikus dezagun korpus horretan, hau da, daukagun material guzti horren artean, zer nola agertzen den eta nola kodifikatuta agertzen diren material guztiak. Eta hau garrantzitsua da, izan ere, gero soinuzko atlasa lantzerako orduan, kode guzti honek erreferentzia bihurtuko dira, adibidez, erakusketan ikusi dugun mapa interaktibo hori soinuak entzuteko aukerak ematen dituena, hori posible izan dadin besteak beste. Bueno, lehenik eta behin, audioak beraiek, nola izendatu ziren EHHak bildu zituen audio fitxategiak. Bueno, audio zinta bakoitzak bere izena hartu zuen, eta izen horretan kode eranskindun bat agertzen da. Hau da, informazio bikoitza eskaintzen duen kode bat jarri zen audio bakoitza edo zinta bakoitza izendatzeko. Lehenik eta behin, agertzen zaigu herriari buruzko informazioa. 3 zifra baliatzen dira horretarako, eta 3 zifra horietan ere lehenengoak lurraldeari erreferentzia egiten dio, Bizkaia bat zenbaki hartuko du, Arabak 2, Gipuzkoak 3, Nafarroak 4, eta horrela Zuberoaraino, eta bigarren partean, kode eranskindun bigarren parteak, zinta bakoitzari modu korrelatiboan, herri horretako zinta bakoitzari modu korrelatiboan eman zaion zenbakia hartuko du. Gutxi gora bera, 12 eta 20 zinta artean grabatu ziren herri bakoitzeko. Beraz, begiratu zenbat zinta grabatu ziren, eta digitalizatu zenean, artxibo digitalek zintaren A aldea zuten eta zintaren B aldea zuten. Hau da, informazioa oraindik bikoiztu egin zen. Eta galderak, esan dugu, 2857 galdera egin zirela. Bueno, galdera horiek ere, kode eranskindun bat hartzen dute izena adierazteko. Kode eranskindun horrek, ze informazio ematen digu, kasu honetan informazio hirukoitza ematen digute. Alde batetik, gaia, lehenengo zenbaki biek gaia adierazten digute. Atlasean, EHHaren atlasean, 85 gai desberdin landu ziren. Beraz, lehenengo kode biek hori adierazten dute. Ondoren, gai bakoitzaren barruan, galdera horri dagokion ordena zenbakia. Hori ere modu korrelatiboan eman zena. Eta azkenik, amaieran 0 edo 1 agertu daiteke, eta hori noiz erabili da, galdera bat bikoiztu denean edo bikoiztu ez denean. Eta zer da galdera bat bikoiztea eta noiz bikoiztu da? Galderak normalean bikoiztu dira, inkestagilearekin grabazioak egin ostean. Eta adibide bat jarriko dizuet. Adibidez, 72-0 galderan, faja galdetu zen. Gaztelaniazko faja galdera egin zen. Baina lekukoek fajaren euskal forma ematerakoan adierazi bi ematen zituzten. Alde batetik faja eta bestetik zinturon. Orduan, galderak lantzerakoan eta informazioa lantzerakoan ikusten zen galdera horretatik bi ateratzeko aukera zegoela. Alde batetik fajari dagokiona eta beste bat zinturoni dagokiona. Orduan zer egiten zen? Galdera kodea mantentzen zen, baina amaierako 0 hori bat bihurtzen zen. Orduan egongo ziren 72-0-0 eta 72-0-1 galdera. Beraz, horrela 2857 galdera arte. Esan dugu, ia 1.000.000 erantzun edo 1.000.000 erantzun baino gehiago jasotzen dituela atlasak. Baina nola klasifikatu ziren erantzun hauek? Erantzunak kategoria bitan bereizten ditu Euskararen herrizkeren atlasak. Alde batetik, erantzun zuzenak daude. Eta beste alde batetik, zeharkako erantzunak edota hemendik eta aurrera seguruenik proposamen moduan aipatuko ditugunak. Zertzuk dira edo zertzuk ulertu ziren erantzun zuzen modura eta zeintzuk ulertu ziren proposamen edo zeharkako erantzun modura. Erantzun zuzenak, argi dago, lekukoak inkestagileari galdera egin eta honek zuzenean emandako erantzunak izan ziren. Bat
edo gehiago izan zitezkeen. Zeharkako erantzunen kasuan, galdera egin, erantzunak ematen zituen, baina ostean lekukoak inkestagileak proposatu egiten zituen. Erantzun posible batzu proposatzen zituen. Lekukoak erantzun horiek ezagutuz gero eta esaldi batean erabili eta forma mugagabean ematen bazituen, erantzun hori zeharkako erantzun modura ulertzen zen. Baina esan dugu, gure datutegi erlazionalean, erantzunez gain beste informazio batzuk ere klasifikatuta daudela, beste batzuk ez, baina oharrak adibidez, eta gaur hemen, Charles Bidegainek aurkezpena egin duenean, oharrei buruzko azalpenak eman ditu. Oharrak, argi dago, sarri askotan lekukoak berak egindakoak izaten ziren, eta beste askotan inkestagileak egiten zituen. Eta ohar hauen helburua, behinik behin, galderei buruzko azalpen gehigarriak ematea izaten zen. Oharren kasuan ere, kategoria bi bereiztu ditu eta bereizten ditu Euskararen Herrizkeren Atlasak. Alde batetik, ohar orokorrak daude. Hau da, galderari buruzko ohar orokorrak edo informazio orokorra ematen dutenak. Eta beste alde batetik, erantzunei lotutako oharrak aurkituko ditugu. Hemen ikusten dugu datutegi erlazionalean, nola agertzen diren oharrak, proposamen bati buruzko oharra izan daiteke, edota erantzun zuzen bati buruzko oharra izan daiteke, edota ohar orokor bat izan daiteke. Honela antolatzen du Euskararen Herrizkeren Atlasak bere gaur egungo korpusa, idatzizko korpusa ikusten duzuen moduan, eta idatzizko korpus hau soinuzko korpus batetik dator. Horregaitik azalpen hori. Hemendik eta aurrera azalduko dugulako EHH-ak nola lantzen dituen bere soinuzko atlaseko materialak. Euskaltzaindiak esandako moduan 2013 urtean ekin zion lan honi, soinuzko atlasa lantzeari, eta helburua argia da. Hau da, atlasean aurkitzen ditugun erantzunak entzuteko aukera eskaintzea da soinuzko atlasaren helburua. EHH-ak ez du hau zerotik egin, beste esperientzia batzuk ere hor daudelako, Europako beste hainbat hizkuntza atlasek urrats hau eman zuten, eta urrats horiek baliatuz eta horien esperientziatik ikasik, Euskaltzaindiak bere lan metodologia ezarri zuen. Hau posible izan dadin, argi dago, erantzunak 4.000 edo 5.848 orduko korpus horretan, erantzunak aurkitu egin behar dira, markatu egin behar dira, izendatu egin behar dira, eta gero erantzun horiekin zuzeneko lotura bat egin behar zaie. Prozesu hau, liburuki egiten dugu. Hau da, liburuki bakoitzean dauden galdera guztiak bilatzen ditugu korpus horretan herriz herri, 155 herrietan. Horretarako baliatzen dugun, gaur egun baliatzen dugun lantresna, Speech Filling System izeneko softwarea da. Software hau Londresko Unibertsitatean sortu zen 2000 urtean, eta besteak beste audioen etiketaziorako aukerak eskaintzen ditu. Audioen etiketaziorako etiketa batzuk behar ditugu, eta helburua zein da, esan dugun moduan, hau da, gure soinuen korpus horretan, 4.000 edo 5.000 eta piku ordu horietan, markatu behar dugu erantzuna, bilatzen ari garen erantzun hori, non hasten den eta non bukatzen den. Etiketa bikoitza jarri behar diogu beraz, erantzun bakoitzari. Kasu honetan erantzunak soilik etiketatzen ditugulako. Horretarako, etiketa bikoitz horiek informazio bat eskaini behar dute, hau da, kode erantzkindu bat izan behar dute. Erantzuna non hasten den esateko, letra batez eta zenbaki batez osatutako etiketak erabiltzen ditugu. Eta erantzuna non bukatzen den adierazteko, hor ikusten duzuen barra hori, ikur hori, erabiltzen da kasu guztietan. Baina hemen benetako lana eta benetan garatu beharrekoa lehenengo atal hori da. Hau da, nola izendatu zein erantzun mota den eta zein ordenatan emanda dauden. Izan ere, erantzunak, gero ikusiko dugun bezala, zuzen nahi zeharkako izan, bat baino gehiago aurkitu daitezkeelako, eta horiek antolatu behar ditugulako sekuentziaren arabera. Hau da, lekukoak eman dituen ordenaren arabera antolatu behar ditugu.
mota bi bereizten dira etiketetan. Alde batetik, lehenengo erantzun zuzena etiketatuko dugu, V bat jarriz eta galdera bakoitzari korrelatiboki emandako zenbaki bat erabilita. Liburuki osoko galderak zenbakituta daude eta liburuki osoko galdera horiek herri guztietan etiketa bera hartuko dute. Hori lehenengo erantzun zuzenean, baina hortik aurrerako guztiak, hau da, bigarren erantzuna, hirugarrena, laugarrena edota proposamen guztiak, V hartu ordez S hartuko dute. Eta hortik aurrera zer egin behar da? Adibide bat hemen, ez da? Lehenengo erantzuna, guk galdera bat baldin badugu eta lau erantzun baditu, lehenik eta behin, V bat izango da lehen erantzun hori. Eta gainontzeko guztiak, hau da, beste hiru erantzunak S bat moduan etiketatuko dira. Horrek zer esan nahi du? Hortik gero guk soinu artxibo hori etiketatu ostean TXT dokumentu bat lortuko dugu non agertzen diren erantzun guztia non hasten diren eta non bukatzen diren. Orduan, guk egin behar duguna da TXT horretatik datorren informazioarekin eta script bat erabiliz audio lagina sortzen ditugu. Arazoa non sortzen da? Arazoa sortzen da bigarren erantzunetik aurrerakoetan ordenarik jarri ez dugula. Beraz, eskuzko aldaketa bat egin behar da. Hau da, sistema automatizatu horrek mugak ditu. Eta muga horien aurrean eskuzko aldaketa bat egin behar da. Eta horregaitik, eskuzko aldaketa hori egin behar dugulako nik gaur beste lan hildo bat proposatzera nator. Lan hildo bi proposatu nahiko nituzke batean ez nahi sartuko. Alde batetik, soinuzko informazioa mapen bidez eskaintzea, hau da gaur egun erantzutegian eskaintzen delako, baina ikusten dugu Europako beste hainbat atlas hartzen baditugu mapen gainean eskaintzen dutela informazio hori. Lehenengo urratsa erakusketan eman dugu, baina uste dut informatikaren aldetik garatu behar den kontu bat dela, baina bideo honetatik jo behar dugula. Nola informatikaren alorra den, ni ez naiz horretan sartuko, baina bai proposatu dut bigarren lan hildo bat. Eta lan hildo hori, eta etiketazioetan ez nahi sartuko denporarik ez daukateta, baina lan hildo horretan urrats bat ematea proposatzen dut. Hau da, erantzunak etiketatu ordez, datutegi erlazionalean dauden elementu guztiak etiketatzea proposatuko nuke. Hau da, galdera osoa, elkarrizketatua eta elkarrizketatzailearen tarteko hizketaldi osoa, horren barruan erantzunak eta horien barruan ohar orokorrak eta erantzunei buruzko oharrak. Horrekin lortuko genuke eta proposamena hemen dago etiketazio sistema nola egingo genukeen, horrekin lortuko genuke alde batetik soinuzko korpusa antolatzea, baina beste alde batetik soinuzko korpusa eta idatzizko korpusa uztartzea. Hau da, konsultak idatziz edota soinuz entzunez egin ahal izatea. Eta proposamen hori garatzeko software berri bat ere proposatzera nator. Ez softwarea berria delako, baizik eta lanerako metodologia berria delako. Orain arte SFS Win erabiltzen genuen bezala, Prat erabiltzea proposatzen dut, izan ere lehen maila hierarkiko bakarrean lan egiten genuen, hau da, erantzunak soilik, orain maila hierarkikoa askoz ere zabalagoa da, galdera erantzunak eta oharrak daudelako, galderaren barruan erantzunak eta erantzunen barruan oharrak, eta Prat softwareak audio artxibo batekin edo audio fitxategi batekin maila desberdinetan lan egiteko aukera eskaintzen digu. Horretarako, lehenengo mailan galdera osoak etiketatuko genituzke, bigarrenean atalak izena jarriko geniokenan ohar orokorrak eta erantzunak etiketatuko genituzke, eta hirugarrenean erantzunen barruan agertzen diren ohar guztiak. Hemen ikusten duzue adibide bat nola landuko litzateken, hortik ere TXT dokumentu bat aterako genuke, eta TXT horretako HTML ereduko informazioarekin script bat garatuko genuke, eta script horri esker 4.000 orduko korpus hori audio lagin txikietan moztuko litzateke. Baina audio lagin txiki horiek ez lirateke bakarrik erantzunak izango, ezpada ere datutegi erlazionalean dauden informazio esparru guztiak soinu entzuteko aukera egongo litzateke. Hemen kasu bereziak nola tratatuko diren ere ikus daitezke, baina ez naiz gehiago luzatuko. Uste dut lanerako materiala badugula,
uste dut Euskaltzaindiari dagokiola material hori ustiatzea. Urrats garrantzitsua eman genuen 2013 urtean, metodologia zorrotz bat ezarri genuelako. Metodologia hori erabiliz ikusi dugu EHHaren korpusean kasuistika zabala dagoela, horrek erronkak jarri dizkigu, erronka horiei aurre egin behar diegu, eta horrek eraman gaitu lantresna berriak probatzera eta prozedura berriak diseinatzera. Uste dut EHHaren soinuzko korpusa balioan jarri behar dugula bai edo bai, ez da erraza 4.000 orduren barruan identifikatu gabeko informazioa aurkitzea, beraz, antolatu behar dugu, antolatu behar da lan egiteko, antolatu behar da gainontzeko hizkuntzaren alorretako edozein ikerketa egiteko moduko materialak daudelako, ez soilik atlasa egiteko, baliatu behar dugu korpus hori beste modalitate batzuetarako ikerketetarako, eta esaten dudan moduan Euskaltzaindiari dagokio bide honetatik lan ildo berriak finkatzea eta euskararen aberastasun dialektala bizirik dagoen hizkuntzaren mesedetara jartzea. Mila esker. Eskerrik asko zuri Aritz, zorrotza metodologietan ez ezik, denporaren erabileran izan zera zure aurkezpenerako. Ondoren aurkezle izango dugu Joseba Abaitua irakasle eta ikertzailea, Deustuko Unibertsitatean da irakasle eta ikertzaile. Joseba bere doktorautza Manchesterreko Unibertsitateko Institute for Science and Technology delakoan lortu zuen, eta arrezkero bete utzi dio hizkuntzalaritza konputazionala deitzen zaion horri, baina aldi berean lekuan lekuko hizkuntzak eta hizkuntzen kontaktuak eta harremanak ere horrekiko interes handia izan du, eta ez hori bakarrik, gainera jakin izan du uztartzen bere bi egitasmo eta gogoko dituen bi gai horiek, alegia teknologia informatikoak jakin ditu erabiltzen bere ikerketa proiektuetan eta bere argitalpenetan herri hizkerak eta harremanen dauden gainera hizkuntzetan direnean bi horiek elkarrekin uztartzeko. Gaurko aurkezpenaren titulua izango da El continuo dialectal del euskararen herri hizkeren atlasa. Joseba, nahi duzunean. Quiero agradecer a la organización mi presencia. Mila esker antolatzaileei, gonbidatzeagatik, mila esker zuei hemen egoteagatik. Hansi entzunetan gero, uste dut Germen Ubular kuadrilla batek hartu nahuela, eta behar bada inbazio hori erreproduzitu izango da, baina espero dezagun ez dut gehiago zentzutea. Baina behar bada egokituko zait hori egitea. Bueno, EHA aztertu nahi dut, hasieratikan gustuko izan dudan proiektu bat. Inés Fernández Ordóñezek Alpin egin zuen bezala nik ere horrelako zerbait egin nahiko nuke. Hark 20. mendiko atlasa erabilizun, Espainieraren atlasa berraraikitzeko, eta horrek begiak ireki zitzaizkidan. Euskal dialektoen ikuspegi klasikoan oinarrituko naiz, ez dira ados jartzen, zenbat dialekto diran eta ze ezaugarri dotasun dituen bakoitzak. Eta ikusita atlasen ondorioak zeintzu diren, esango nuke Bonaparteren emaitzabek ez direla baieztatzen, baina bai kontinuumaren kontzepturi Ralphenik eman zuena. Joan Beini entzunion lehenbiziko aldiz 1982an biltzar batean aurkeztu zuen lan batean, Fronteras y áreas dialectales. Animalia bekarri dut azaltzeko, atlas linguistiko baten, hizkuntza atlas batean esan nahiak jasotzen direla. Kasu honetan, asto kontzeptua hartzen da, ikusi dugun irudi hori. Mapa honi erreparatzea nahi nuke, zenbein baino gehiagotan itzuliko naiz edo aipatuko dut.
eredu baten adibidea da zero patroia. Patroi geolistikoa da, nola baiteko enbor komun bat ematen diguna. Hitz patrimoniala da, bukaera dauka, atzizkia dauka, eta dialekto guztietan agertzen da. Beste mapa hau, beste mapa honek beste esan nahi bat dauka, analogia semantiko eta metodologikoak ematen ditu, lotuta dago aurrekoarekin, baina kasu honetan ikusten duguna da, lehen aldiz agertzen da laugarren patroia, nik ala deitu diote. Eta hemen Espainiaren eta Frantziaren arteko muga jarraitzen du, nahiko gertutik. Hemen oinarri bat ikusten dugu, burro ere deitzen baizaio honi, kalko moduan funtzionatzen du bi hizkuntzetan. Hegoaldean kalko bata eta iparraldean mailegua. Astoren sarrera, iztegi orokorrean, lau zatitan dago banatuta, lau adiera ditu, eta atlasak horiek laurak eman nahi balitu orduan, lau mapa beharko lituzke. Hau lotuta dago Mirian Urkiak eta Maia Jaurezirrekik azalduko dutenarekin, ez? Nola saiatu bi horiek lotzen. Ia homonimoa den aste terminoak harriko dut orain, hau familia semantiko ezberdina da, referentzia ez da hain argia, ja ez da animal hori, kontzeptua pitin bat abstraktuagoa da, behar bada egutegi batean erakutsi beharko genuke. Naiz eta hori kontzeptu arbitrario bat eta intelektual bat besterik ez dan, baina zero patroiarekin jarraitzen dugu lan egiten hemen. Orain, astelena ikusiko dut eta patroi geolinguistiko berriak ekarriko ditugu. Hemen ikusten da laugarren patroia, muga argi markatzen duena, kasu honetan aspirazio aldatzen da hegoaldean, asteartearen kasuan, ikusten dugu mendebaldean aldaera bat sortzen dela hor, berrikuntza moduan harlitekeena, eta orduan hori nabarmentzen da beste aldaren aldean. Honi deituko diot modu arbitrarioan lehen patroia, bat zenbakia duen patroia. Zer da patroi geolinguistiko bat? Joan Beinen lanean oinarrituko naiz hori azaltzeko. Abstrakzio bat da patroi geolinguistikoa. Isoglosa kopuru jakin bat irudikatzen duena, eta forma batzuk ematen dituenak, topologikoki eta geografikoki garrantzitsuak direnak, errelevanteak direnak. Eta hori atlasean gertatu. Hemen ez goratzen hor gaipatu duen. Zapatutik pasatu gero. Hemen adierazi nahi duena da, lehen patroia ikusten dela, eta eskuinaldean agertzen dela Zuberoakoa, eta horri bost deituko diot, berriz ere modu arbitrarioan, ez? Izen horiek, komenitzitza izkidalako erabili ditut. Patroi horien artean badago ordena kronologikoa 0-tik 4, baina bostekoak antza handiagoa dauka 3arekin. Domek agertzen da hemen, igandean. Kasu honetan garrantzitsua da, edo interesgarria da, nola sakanaldean, Nafarroan, agertzen den, Zuazoren teoriari jarraiki, adieraziko luke, inguru hori, Nafarroako mendebalde orokarrarekin harremanetan egon zela Arabarekin, eta erdigunea egongo litzatekeela Lautadaren erdian. Lehen aldiz, 3. patroia ageri da, Gipuzkerarekin lotuko duguna.
modu lotxatian agertzen da, baina aldaera erdialdeko aldaera nagusitzen da, igande eta te ahoskabeare agertzen da. Eta hor, eztabaidak sortzen diran kronologia proposatzen dugunon artean. Esaten dugu lehenbiziko aldentze hori mendebaldean gertatzen dela. Nik ordena kronologiko bat proposatzen dut, baina patroien artean, ez dialektoen artean. Hemen ez dira oraindik argi ageri dialektoak. Dialekto horiek gain jartzen ondorio dira. Dialektoek ikuspegi sinkroniko bat ematen digu, baina atzean prozesu diakroniko bat dago patroiena hain zuzen ere. Eremu semantiko aldatuko dut, aditzetara aditz lagunetara joango naiz, aditz laguntzaileari. Mapa honetan berriz ere laugarren patroia agertzen da, Espainia eta Frantzia arteko muga adierazten duena. Eta Nafarroako ekialdean ere berrikuntza hori sartzen da, kutsatu egiten da. Eta mapa honetan ikusten duguna berriz ere da lexiko komunaren oihartzun hori aldaera guztietan ikusten dena eta berriki aldaketa batzuk izan dituena. Edun aditzaren lehen pertsonaren kasuan, Kaminok aipatzen zuen edun horri asteriskoa kentu beharko niokela dokumentuta dagoelako. Mapa honetan, lehen aldiz ikusten dugu bigarren patroi geolingustikoa. Lehenaren aurrekoa izango litzateke eta hirugarrena etorriko lehenaren ondorengoa eta hirugarren aurrekoa. Hor muga nabarmen bat ikusten da, muga administratiboa, badakigu noiz sortzen den. Ondo dakigun bezala noiz sortzen den Frantziaren eta Espainian arteko muga. Baina ez ikusten dugu mapa honetan erdialdea Iruñaren parean banatzen dena. Dot eta det etimologiagatik dakigu daut batetik datorrela. Gero hortik daut, deut eta det etorri zena. Eta esan bezala bi erditan banatuko litzateke gaurkoa baino sinpleagoa dena. Xuberoan dut aldaera bat ere ikusten dugu. Euskal Atlasean mapek ez dute bat egiten ehun Bonaparteko eta Bonaparten eta Zuazoren mapekin. Goikoa duzue Zuazorena eta bekoa Bonaparterena. Mendebaldeko euskara hor daukagu, Gipuzkera eta eskuinaldean ekialdera goazen heinean hor desadostasunak sortzen dira mendebaldean ez hainbeste, mendebaldeko aldaerei dagokienez. Lau patroi aurkeztuko dizkitzuet. Batetik laura bitartekoak. Horretarako lehenik signifikantea hartuko esan nahia. Okarana, batentzat, sugeitzua, birako, eta bar. Lehen patroiaren kasuan, okaran daukagu mendebaldean eta aran erdialdean. Ikusten dugu berriz ere ekialdeko aldaera Nafarrora ere zabaltzen dela. Toponimian ikusten dira zehaztasun horiek.
Hemen aldaera lexikoak hartu ditut kontutan fonetikoak baino. Ze ekialdean R, D eta H hoiek aldatu egiten dira eta ziurgabetasuna handia ikusten da kasu horretan alboko konsonanteetan mapei dagokionez beti ere, hoiek irudikatzeko moduari dagokionez. Urrengo mapan ikusten dugu edunekin ikusi dugun antzeko gauza bat. Ziraonen kasuan esango genuke Zironen mailegu bat izango litzatekeela, ekialdean kalko bat daukagu, suge itxuarena etimologiatik eratorria da beraz, eta hor ikusten dugu berriz ere patroi horrek nola espazio erditik banatzen duen. Nafarroako lurraldea banatzen du. Patroi hau antzematea kosta egin zitzaidan, baina garrantzia handia eman zaio. Kamino, Iñaki Kamino, Kurtzi Regero, Mitxelenak berak garrantzia eman zioten, eta Ibarrak ere bai. Lau patroiak dauzkatzue hemen, beko azpiak erraza dira identifikatzen, Nafarroaren eta Gipuzkoaren artean, eta oantxe aipatu ditudan hoiek. Lehen patroiaren adibideak, errepikatzen dira, asko dira, batzutan jarri egiten dira, bigarren patroiaren adibideak, hemen gazu gramatikalak barne daukat badut, oilarrako oilarrek, pluralaren, erratiboaren pluralean dauden aldeak, hirugarren patroiaren adibideak ere bai, Nafarroaren eta Gipuzkoaren arteko mugakoak, atzizkiak pluralerako, eta bar. Aipatu ditugun lau patroi hoi dagokienez, aldaera lexikoak ikusi ditugu, kasu honetan morfosintaktikoak dira aldaera horiek, eta periodizazio absolutuak pentsatzera eraman inon. Lehen patroia ikusi dugu okaranekin, eta ia bere horretan errepositzen da dabil eta aridaren kasuan. Bigarren patroiari dagokionez, zira honek eman diguna, ikusten da baita ere aldaera horiek dator heldu da ematen digutela, erregimena, laguntzearen erregimena ematen digu baita ere. Frantziaren eta Espainiaren arteko muga dirazten duena. Zein da arazoa? Kronologiak ez dirala parekoak, parekagarriak. Oain azalduko duet, zein dan kronologia hori, okaranen ikusten duguna. Askoz lehenagokoa da, dabil eta arida hoiekin alderatuta. 17. Mendean oraindik etzen etzegon gramatizatua literatura idatzian. Horrek honako ondoriora narama. Patroiaren kronologia eta fenomeno linguistikoarenak ez daukatela zertan sinkroniko izan. Patroi markatzen dutena dira berrikuntza markoak, zeinetan fenomeno ezberdinak, kronologia ezberdineko fenomenoak gertatzen diren. Badira patroi zarrak lehenbizikoa adibidez,
fenomeno baten distribuzio oso nabarmena ageri dutenak eta iraun egin duela ondorengo patroien gainetik. Hori ikusten da adibide horretan. Hauxe, aipatzen ari nintzena. Okaranen antzekoa da kipularen kasua Nafarrora etorri dana. Kipula eta tipula kronologia ezberdinekin. Ekialdeko aldaera bat ikusten dugu Zuberoan. Askoz gerokoa izango dena ziurrenek. Beraz, datazio absolutua da auzia, baina patroi horiek lotuta daude gertaera historikoekin. Eta hori da Ines Fernandez Ordóñezen lanetik ekarri dudana. Eta metodologia hori erabiliz, uste dut, hautatu ditudan 4 patroi horiek, 4 etapa, 4 une, 4 aldi ematen dituztela eskema kronologiko hau osatu dezaketenak. Ualdek sortu zuen ura 2015an. Akitaniako izkribuek adierazten digute hizkuntza badagoela, eta behar bada hori izan daiteke Mitxelenaren proto-euskara, alakarrak dio hori gezurtatu egiten dela, baina nik uste dute hori dela dukagun evidentziaria nagusiena jakiteko hizkuntza egon bat zegoela. Euskara batu zaharrekin lotura bat ikusten da, eta hortik eratorria dira gaur egungo dialektoak. 4 patroiekin saiatzen naiz hutsune horiek betetzen, 6tik 16 bitarteko mendeetan uzten duen hutsune hori betetzen saiatzen naiz. Bizpahiru mendeko alditan banatuta. Hau Joseba Lakarraren eskema da, eta hemen bi gauzatan urrundu egiten gara gero aipatuko dudan eskemarekin. Lehenbiziko banatzea edo banaketa ikusten da. Lehenbizikoan ekialdeko euskara eta erdialdeko euskara ikusiko genituzke, erdialdekoa eta mendebaldekoak. Horiek batera ematen ditu, eta nodo horretatik banaketa gehiago etortzen dira, lehenbizi mendebaldekoa, gero erdiunekoa, horrek ez du bat egiten Lakarraren eskemarekin. Baina bigarrena zerikusia dauka adarkako planteamendu horrekin, vertikalak direnak, argia direnak, baina erakusten ez dituztenak dialektoen arteko harremanak. Eskema asko sinpleagoa da, eta bertan periodizazio bat txertatzen dut, eta hor esaten dut badagoela alde bat hasieran ekialdeko eta mendebaldeko euskaren artean, ertaroan, gero 10. mendetik 15. arte, hor haustura bat dago, eta hor sortuko litzateke Nafarreraren eta Gipuzkoaren aldeko ezberdintasunak, eta lerro jarraitu bakarra izango litzateke mendebaldeko euskarara garamatzanak. Beste guztietan hausturak egon dira. 9. eta 12. mendeen artean. Hor konexio lotura harreman bat badago mendebaldeko eta erdialdeko inguruien artean. Eta hori mapa geografiko batera eramango benu horrela irudikatuko genuke. Mendebaldean ikusten dugu zergatik banatu ziren erdialdekoa, Iruñakoa eta Arabakoa, historikoki badakigu hor inbasio musulmana dagoela, batzuek Kordobaldera begiratzen zutelako,
eta beste batzuk Asturias aldera. 10. mendean, historiak esaten digu, Iruñeko koroak Errioxan interes bat izan zuela. Naiarako konkista gertatu zen, Gartzia Jimenez lehenak egin zuena, eta monasterioak eta batetxeak sortu ziren, hor harreman fluxu bat sortu zen Nafarroaren eta Errioxaren artean, eta hortik letorke bigarren hizkuntz patroia. Mendebaldeko aldaeraren zabaltzea Zuazok aurkezten du, azaltzen du. Nik Oja eta Tiron ibaietatik egin zen zabaltze hori enuke hor kokatuko, baizik eta Burgos aldera Trebiñutik. Mapa hau ere interesgarria da, kronologia emango diguna, izara hitzarena, arabiratik etorritako hitz bat da, eta badakigun noiz hasi zen erabiltzen, eta horrek bat egingo luke Zuazoren maparekin, badirudi erdigunean lehenagoko aldaera bat daukagula, eta ekialdean berrikuntza bat dagoela dirudi, baina hemen izarrari buruz ari gara, maindirari buruz ari gara. Baina mise hitza leku ezberdinetan herrialde osoan agertzen da, behar bada esanei ezberdinekin. Beraz, hoiek dira lehen aipatu ditugun hain jartzeak. Naiz hontan sartuko nik uste dut. Mapa honi buruz 1992 oso erabilgarria gertatu dena. Honi buruz esan nahi nuke oso ondo adierazten duela darabilgun argudio bat, alegia esaten dutenean Zuberoa ekialdetik alboratu zela Auhari hori lehenango gertatuko zela Afari baino. Nik hori, argudio hori ez dut ondo ulertzen. Auhari daukagunean, iparraldean. Nafarroaren goiko aldean, iparraldean. Antigualeko forma bat da, termino horrena, eta oso adierazgarria dana gainera. Hemen Afariri dagokionen sarrera da, hiztegian aurkitu dudana, orotarikoan, eta Lakarraren argudioa, deribazio arbola bat ere bai, eskema kronologikoan nola kokatuko litzateken, mapa gainean ere bai, ez daukaten borarik horretan sartzeko. Adibide bat ekarra nahi nizuen kontinuuma azaltzeko etxearen inguruko edo zuaren inguruko familia hori azalduz, ikusten duzu zenbat dauzkagun, kontinuumaren ideia horren oinarri izan daitezkenak. Hau bereziki gustatzen zait Eltze Dola Pikoarena, badago hizkuntz patroi bat 0 hori dagokiona, eta hor tupin agertzen da gaskoieratik datorrena, eta bat patroia daukagu horren gainean, Eltze ematen duen ardian, eta Lapiko mendebaldean, eta tupin tipina mailegua ere horra geri da. Hemen oso adibide argia dauzkagu, kontinum horri dagokionez, fondoan badago zerbait komuna dena, eta aldaera batzuk ikusten dira horren gainean. Mila esker. Eskerrik asko, Joseba. Eta gaurko azken islaria dugu Manuel González.
ibilbide luzeko ikertzaile eta irakaslea. Hain luzekoa esan egindako guztiak hemen esaten hasita neuk beteko nituzke 25 minutuak, baina berak behar ditu, hortaz bakarrik, olak sartzela da pare bat, Doneiakueko unibertsitatean filologia erromanikoan katedraduna da, eta hainbeste erakundetako kide ere bada, besteak beste Instituto da Lingua Galegakoa, Real Academia Galegakoa, Termigal edo Servicio Gallego de Terminologia delako erakundekoa ere bai, ez horietakoak bakarrik, baizik eta eremu erromanikoan ere baitu beste harreman batzuk, eta esate baterako Institut d'Estudis Catalans delakoan ere bada kide, eta beste gauza batzuen artean duela zenbait urte, eta 21 urtez izan zen honako ikastaroen sortzailea, Cursos de Lingua y Cultura Galegas para Extranjeros, esate baterako. Ez du naiz gehiago luzatuko, uste nahikoa dela olako ideia bat izateko, Manuel Gonzálezen hitzaldiak honako titulua dauka, Distinta suerte de los fenómenos dialectales en el establecimiento de la norma de la lengua gallega. Gracias, Josu, por la... Eskerrik asko Josu aurkezpenagatik eta baita ere Euskaltzaindiari aukera eman didatelako gaur hemen egoteko. Uste du duela 28 urte honetatik ona, uste du egintzela lehen dialektologia biltzarra, eta berriki egin den biltzarrera arte, Arantzazun egindakoa 50. urte urrono ospatzeko euskera batuaren inguruan, aldi askotan, epe horretan aldi askotan izan dut aukera ekitaldietan parte hartzeko, Euskaltzaindiaren ekitaldietan parte hartzeko. Lagun asko ditut Euskaltzaindian eta benetan etxean bezala sentitzen naiz Euskaltzaindian, mila esker Euskaltzaindiari beraz. Hizkuntza historika errealitate presistematiko da, bada, eta hainbat sistema funtzional bizi dira, bai ikuspegi diakroniko batetik, bai ikuspegi sinkroniko batetik, sinkronikoki, kultura hizkuntz gehienetan, hainbat sistema daude. Sistema horiek banatuta daude diatopikoki, diastratikoki edo diafasikoki. Hizkuntza estandarra bat besterik ez da sistema funtzional hauen barruan. Gaur egun une jakin batean, kultura hizkuntza batean dagoena. Egia da berezitasun partikular batzuk dituela. Normalean, elaborazio maila altuagoa du, hizkuntza ideal bada, beraz adimenaren konstruktu bada, bere izaera integratzailea, bere eredu funtzionamendua, bere ospe eta onarpen soziala handiagoa, egonkortasun handiagoa ere badu, erabili egiten da normalean hizkuntza idatzian eta harreman formaletan, eta eskolan zabaltzen da eta baita ere komunikabideetan, normalean ezarrita dago autoritate baten bitartez, erabili egiten dute ia normalean beste baritate batzuk erabiltzeko gai diren pertsonen artean, eta gainera normalean tresna bat izaten da erabiltzaileak gora egiteko maila sozialean. Beraz, hainbat dira oinarriak, eta hortik aurrera estandarrak sortu dira hainbat hizkuntzatan. Hiri baten aldaeran edo eskualde baten aldaera, baita ere idazle batek erabili dezakena, edo idazle multzo batek erabili dezakena, baita ere hainbat une jakin batean hizkuntza erregiosional erabili daitekena, eta beste hainbat mota, orain ez da unea horri buruz hitz egiteko. Estandar bat ezartzeko, galegoren estandar bat ezartzeko, ezinbesteko da aldi historiko bat gogorak hartzea. Historiaren une jakin batean gertatu zen. Eten bat, transmisio batean. Por lo que se perdió la correa de transmisión. Eta hor galdu zen eredu komun baten referentzia, garai batean erdiaroan zegoena bezala galegoa, euskararen antzera, hizkuntza gorde bat
herri beak gorde zuen ahozkotasun gisa eta lurralde bakoitzeko berezitasunekin. Gainera, ez da de referencia con el eta horrela, ez zuen bere eredua ezarri, hori gertatu zen adibidez Italian Danterekin eta Petrarkerkin. Horretaz, kexatzen zen, esate baterako Manuel Murgia, 1865 esaten zuenean. Poeta handi bat beharko litzake, eta baita ere gure hizkuntza ohituren eta sentimenduen ezagutzaile handi bat ark emateko, ez bakarri gure poesiaren eredua, baizik eta ere gure literatur hizkuntza. Eta hildo berean Nikolas Taboadak 1883an esan zuen, hemen behar duguna da Dante bat gure hizkuntza finkatzeko. En esta situación, egoera honetan, aukera gomendagarriena estandar bat eratzeko, zen galego modernoa barne hartzen duten aldaera diatopikoen multzoen elementu adierazgarrienen koine bat hautatzea. Prozesu hori euskararentzat Koldo Mitxelenak egin zuen antzekoa eta euskara batuaren proposamenen gainerako sinatzaileek egin zutenak Arantzazuko biltzarrean aurkeztuan 1978 urtean. Eta hau izan zen hain zuzen ere bidea zeinaren bitartez ezarri egin zen eredu batua gaur egun ezagutzen duguna galego komun gisa. Galego komun. Sekula ez dira zehaztu beharrainako doitasunez ze irizpide jarraitu ziren aukera dialektal bat edo beste hautatzeko. Gaur egun elkarrekin bizi direnak esan beharra dago. Naiz eta irizpide erabiliena izan zen dialektoaren zabalkundea. Hori ulertuta bai lurralde eremu handiako gisa edo baita ere kontuan hartuta alderdi demografikoa, hau da hiztun kopurua. Baina ikusiko dugun bezala, hau ez da inondik inora ere sistematikoki jarraitu den irizpidea. Galegoaren koinea ez hartzen joan zen arian resurdimentotik, 19. mendearen erdialdetik eta 20. mendean ere bai. Eta arbitrarietate maila handi xamarra du baita ere inkoherentzia kasuak ze ezarri zenean, sarri askotan beste izaera bateko faktore batzuk jokatu zuten. Aztertuko dugu ondoren eta exhaustibotasuna bilatu gabe zeintzuk diren gaur egungo arauaren soluzio batzuk bere dialekto indarraldiarekin lotuta eta kasu gehienetan erabili diren irizpideak ere kontuan hartuko ditugu. Fonetikaren arloko adibide batekin hasiko gara gea da delakoa. Naiz eta gaur egun oraindik ere ez dugun izaera preskriptiboa duen arau ortofonikorik, arau hau eratorri egiten da ura ezartzeko ardura duten hizkuntzen erabileretatik. Batez ere akademikoak, irakasleak eta komunikabideetako profesionalak besteak beste. Eta bereziki ze gomendio egiten diren ahoskeran. Errege akademiak egiten duen ahoskera gomendioak hiztegien barruan dauden lemen barruan. Galegoan fonema frikatibo belar ahostuna normalean egiten da edo egiten zen orain dela gutxi arte hots multzo baten bitartez. Alde batetik frikatiboa, faringekoa eta gorra eta haus gabea zen eta zabalduagoa frikatiboa ubular edo ahostuna edo frikatiboa belar eta ahos gabea kastelaniaren jotaren antzekoa. Gea da izeneko fenomeno fonetiko honek eragina du gutxi gora bera lurralde galegoaren 95% eta herritaren 80% gutxi gora bera. Galiziako mendebaldeko hizkerei berezkoa baitzaile eta hor bizi daia biztanle gehienak, hau da mapan urdinez markatuta agertzen den lurraldea. Fenomeno honen zabalera dialektala ikus daiteke mapa honetan, gure atlasetik ezarritako datuetan oinarrituta. Eta batek du gutxi gora bera, Alpiko enkuestak egin ziren garaian zegoen egoerarekin. Horrela, atera daiteke ondorioz, aguiaren mapa ikusten balin badugu atlas honetan.
Asko eztabaidatu da gauzapen fonetiko honen jatorriari buruz, eta horretarako 3 azalpen mota eman dira. Alde batetik, sustratori dagokiona, eslaitzen zaiona, hau da gaztelaniaren interferentzia jotzen da, eta beste alde azaldu egiten du galegoaren barne garapen gisa. Baina orain guri interesatzen zaiguna da galdetzea zergatik. Naiz eta errealitatean gehiengoa izan, etzen kontuan hartu galegorako egin ziren arauzko proposamenetan. Eta aipatzen denean normalean kondenatu eta gaitzesteko izaten da. Arrazoia bilatu beharra dago prestigio sozialean. Geada beti estigmatzat jo izan da. Beko klasei berezko zitzaien fenomenoa, pertsona iletratuena, osperik gabea, eta horretaz kexatzen zen jadanik Padre Sarmiento 18. mendean. Zeinak deitoratu egiten zuen galego askok duten zailtasuna G eta G bereizteko barre gai bihurtzen zen askotan. Miras izan ezik lehen gramatikari galegoan 1894, gramatikari eta iztekikile nagusia gure hizkuntzan ez dute kontutan hartzen edo gogor egiten diote eraso egiari sortzaion ohoreagatik. Geada bakarrik gertatzen da eskala oso apaleko norbanakoen artean, esate baterako arrantzaleak, barazki saltzaileak, palankinak eta bar. Esaten zuen Kubeiro Piñolek 1876 urtean. Bereziki indartsua da urte hoietan antzean Balladaresek egin zuen balorazioa bere hiztegian. Geadak akats bat dira ergelen artean. Hau da, fuerte egiten dute leuna, gaita, gerra, jinda, jozo, justo, esate baterako. Bai, eta bere gramatikan esaten duenean, geadak onartezinak dira, bai galegoan eta bai gaztelanian, hitz egiteko modu guztiz bat ere zilegia. Trauskilek bakarrik erabiltzen dutenak. Mirasetik itxaron beharra dago, Aurelio Ribaltar arte, 1910, boza bat entzuteko geadaren alde, galegoaren berezko gauzapen fonetiko normal gisa, eta horretarako Balladereseri aurka eginez aurrez aurre. Ondoren, linguista asko ahalegindu ziren fenomeno hau gaitzezten, eta ez ikasten eta deskribatzen. Eta eragin erabakigarria izateko, eta haren gainean estereotipo negatiboak erortzeko. La geada, kulturari gabeko jendeari berezkoa zaio, la geada, gorakada soziala oztopatzen duen fenomenoa da. Geadakin hitz egitea, lanean aurrera egitea oztopatzen du. Edo geadakin hitz egite duten personak normalean iseka gai dira. Hau da, estereotipoiek oso ezarriak, oso zabaldua duen gizartean. Eta gauzapen hau arau fonetikoa baztertu egin du. Hain zuzen ere, geadarekin gertatzen denaren kontrakoa ikus dezakegu bigarren pertsonaren, izen orden pertsonalaren, sujetoren, formaren aukeran. Ti turen aurrean. Ti da mendebaldeko galegoaren forma eta pisu demografiko handia duena, baina tu da erdiko eta ekialdeko galegoaren forma. Eta gutxi gora bera galegoa hitz egiten herrialdearen erdia hartzen du. Gaur egungo araudi ofizialak erabaki du ti erabiltzea eta modu erean horrela egin zuten aurreko arauzko proposamen gehienek. Kanpotik ikusita ematen du haizeak beti ere turen alde egin beharko lukela. Bat egiten baitu portugesarekin, zati batean eta gaztelaniarekin. Eta horregatik aukera honek prestigio sozial handiena izan beharko lukela. Bat bainoko izan dira tiren garaipena erazaltzen duten faktoreak. Esan dugu jadanik demografikoki nagusi den forma dela. Naiz eta ikusi dugun bezala geadaren kasuan, hau ez da beti arrazoi erabakigarria. Hau da, forma honek ezaugarritu eta personalizatzen du galegoa gainerako inguruneko hizkuntz romanikoren inguruan. Hau da, aukera hau hautatzea beti ere zama identitario handi batekin batera doa, eta tuk ez du identitate karga hori. Ti, bestalde, da resurdimentuko idazle galego garrantzitsunak erabilitakoak.
Rosalía de Castro eta Eduardo Pondal. Naiz eta Curros Enriquez, beste idazleak aurrekoekin gainera, 19. mendeko poeta handien hirukotea eratzen du, eta tu erabiltzen zuen Orenseko bere dialektoari jarraikiz. Ikusi dugun bezala, ti aukeratzea turen aurrean bultzatu eginda eta lehenetsi eginda pisu demografikoa handia duen ekialdeko forman. Baina ez da gauza bera gertatzen jelo eta joaren aukera, hau da, je eta gehi loren izen ordainen amalgamaren ondorio gisa. Kasu horretan lehenetsi zena izan zen hielo, hau da, ipar-ekialdeko lurraldeari berezkoa, eta gutxiengoarena geografiaren ikuspegitik eta baita ere demografiaren ikuspegitik. Ez bada geografikoki forma zabalduena, da ikuspegi demografikotik aukera minoritarioena. Eta gero gainera, hizkuntzan tradizio gutxiena due, 19. mendeko literatura galegoaren idazle handien artean. Eta horren zergatik, araudi ofiziala zergatik erabaki du hielo lehenestea lioren ondoan. Kasu honetan, arrazoia bilatu beharra dago soluzio honen errendimendu funtzionalean. Lio soluzioa hautatzeak ekarriko nuke ezin bereiztea ile singularra gehi o eta ile esplurala gehi oren artean. Hau da, forma desberdinak hautatzea amalgama hauen emaitzerako horrek lagundu egiten du mezuaren edukia argiagoa izan dadin. Eta horrela informatuz, komplemento indirektoa singularra edo plurala den. Baina gaztelanian, se lo dijek, ez du usten jakiten nor den hartzailea. Pertsona bakarra den edo bat baino gehiago. Eta galegoak hileloren oposizioari esker, jakin dezakegu dixenlo dala bera, eta dixenlo beti da aiei. Aiei egiten dira ipamena esan nahi nuen. Bereziki gatazkatsua izan zen, ana amaiera latinoen emaitzaren soluzio estandarra. Presente dagoena hainbat izenetan eta hizkuntzan asko erabiltzen diren izen horretan. Bananduta aztertzen balin badugu anu eta ana, hau da gaur egun galegoaren panorama dialektala. Hortxe dugu irmanen mapa, hermano, anaia. Gauza bera, hartzen balin badugu beste mapa bat, man, bezala manutik datorrena, emaitza berbera izango litzateke. Ikusten dugu 3 arlo dialektala handi daudenak. Emaitza handuena, irman man, ezaugarri hori A Coruñako mendebaldeko ezaugarria da, eta Pontevedarako probintziakoa, bestalde A, meu irma, una ma, ezaugarri hori Ferroleko eskualdekoari berezkoa zaio, Mariñasetik gertu, eta hau emaitza, hau aldaerarekin, A Coruñako ekialdeko zerrenda batean, eta hau da gehiengoaren soluzioa. Baina, harrigarria bada ere, galego komunerako erabilizena, autotuzena etzan hau, baizik eta han, meu irman aman. Beraz, izen ordain asko daude horrelako amaierarekin eta genero mozioa aurkezten dutenak. Meu irman, mina erma, ourensan. Horregatik garrantzitsua da aztertzea baita ere, ana atzizkiaren emaitzen gaur egungo mapa. Eta aurkituko dugu honako panorama hau. Hau da, han emaitza, mina irman, mendebaldean, eta a emaitza, erdikoa eta ekialdekoa mia erma. Hau da, kasu honetan estandarrak a hautatu zuen, anu amaierarako erabilitako justu kontrako irizpidea erabiliz. Eta divergentzia honetatik, anu eta ana emaitza dialektaletan, a soluzioa ematen du zentzuzkoena. Behin maskulinorako han hartu denez beharrezkoa da forma desberdin bat bilatzea femeninoarentzat, eta hau, besterik ezin da izan. Beraz, paradigma hautatua izango litzateke, meu irman, mina irma. Baina ikus dezagun zeintzuk ziren anu, ana
latineko atzizkiaren jarraitzaileak diren maskulino eta femeninoaren oposizioan funtzionatzen duten egiazko paradigmoak. Mapa Irman eta Irma. Lau arlo bereizi ikusten ditugu. Mendebaldekoa, batetik, ez du bereizten zein den maskulino eta femeninoaren amaiera, meu Irman eta mina Irman. Ferroleko egune txiki bat, marinakoa ere bai, ez du formalki bereizte maskulino eta femeninoa, hau da, kolore berdean dagoena, meu Irma eta mina Irma, eta ekialdeko arloa oposizioa aurkezten duena, meu Irmao eta mina Irma. Hau da, gorriz agertzen dena, eta transizioa gune bat dago, urdinez agertzen dena, eta horrek aurkezten du femeninoarentzat, han eta maskulinoarentzat, hau, mina Irmao eta mina Irman. Beraz, egitate beretan harrigarri baten aurrean aurkitzen gara. Hizkuntza estandarreko eskinetako paradigma ez da existitzen, edo etzen existitzen zen, gaur egun eskolaren bitartez jadanik existitzen da, galegoek hitz egindako hizkuntza. Hau da, errealitate honen konstatazioak zalantzak ekarri zituen arauaren ezartzearen arduradunen artean. 1990ean, Instituto da Lengua Galegak manual gallego bat landu zuenean, lehenen proposamenean meu Irmao eta mina Irma eredua hautatzen zen. Gehiengoa galego modernoan. Baina, lanaren kontseilarien oharren ondoren aldatu egin zen eta han bihurtu zen. Eta antzeko zerbait gertatu zen 1977an, Bases para unificación lingüística do galego idatzi zirenean. Ponentziaren proposamenean, puntu hori aztertzean, eskaintzen zen aukera trinko edo kongruentena izaten zen hau oposizioa aurkezten zuena. Galegoan zabalduen zegoen eredua erakusten zuelako. Eta aukera honek gainera beste abantaila bat zuen. Anu eta han amaieren emaitzak bereizten laguntzen zuen. Hau da, Irmao edo Mariñao, bereizten zuen katalan o kapitanetik. Eta bereizten egiten zituen gainera femeninoaren Irma Mariña batetik, eta katalana kapitana bestetik. Asko zer hobeto egokitzen zaizkiola hizkuntzaren bilakaera historikoari. Baina azkenean, bi alditan, han formaren prestigioaren irizpidea ezarri zen. Rosalía de Castro, eta Eduardo Pondalek erabiliak 19. mendean. Ondoren beste idazle batzuk imitatu zituztenak, eta Galaxia editorialak bere egin zituenak. Beraz, formaren prestigioaren kasu batean aurkitzen gara. Idazle batzuk erabilitakoa, eta beste alde batetik argitaletxe batek argitaratutako testu baten pisuaren aurrean. Horrela, ia existitzen ez den paradigma bat hautatu zuten, eta arbitraritate maila oso handi batean. Errealitate dialektalean gehiengoa zen beste baten aurrean, eta gero gainea errendimendu funtzional handiagoa eskaintzen zuena. Harrigarria da gainera, linguistarentzat, hizkuntzalariarentzat, eta bukatzen dut. Galegoaren errealitate dialektaletatik abiatzen dena besterik gabe, eta benetan zer izan duen bilakaera aztertzen duena, reaiz, kurraiz, animaiz tipoaren hautatzea pluralerako, monosilbak ez diren pluralerako, ele amaieran bukatuta. Plural mota honen azterlanak hitz galego patrimonialetan eta testu historikoen azterketak banaketa dialektal bat marrazten laguntzen digute. Mapa honetan agertzen denaren antzekoa pluralaren emaitza patrimoniala ez da. Baina zerrenda txiki batean ekialdean reaiz da. Harrigarria, soluzio hau oso minoritarioa delako eta diptongoa gorde egiten delako. Eta hori inposatu da hezkuntza estandarrean. Adierazitako arrazoiak lehentasuna emateko aukera minoritario honi bi izan dira. Alde batetik bat egiten duelako portugesarekin eta beste alde batetik pluralaren eraketaren prozedura hau arlo dialektal txiki horretan gorde egiten dela errizkuntza gisa. Eta ahots tradizional askotan gaztelaniaren plurala hartzen da, les. Baina ez da irizpide bera erabili enen amaitutako izen oxitonoen pluraletan. Hor ez da ekialdeko soluzio paraleloa hartu pantaloz bezala, baizik eta
enen amaitutakoa hartu da, mendebaldekoa. Azkenik, pasatu ingo dut, ez da ere asko ulertzen, gauengo gallegotik hartuta, isto, iso, akilo, izen ordain erakusle neutroaren formak hizkuntza estandarrean. Mapa ikusezak egun bezala, neutroa tonikarekin oso txikiak dira. Hor, alegatzen den arrazoia da, forma hau hartzeko da, gaztelaniarekiko dagoen irizpide diferentzialista. Baina benetako faktorea aukera hau hartzeko izan zen portugesarekin bat egiten zuela. Amaitzeko, galego guztierentzat komuna den arauzko hizkuntza batean, hau da, esaten denean bere buruari leiala izan bartzaiola, eta egungo galegoaretik abiatu behar dela, elementu espureo behargabekoetatik abiatuta, espero beharko genuke, hautatutako soluzioak guztiz galegoak izan barko luketela, eta gaur egungo dialektuan benetan daudenak. Eta egia esan horrela da kasu gehienetan. Hau da, hartu da oite, moito, loita, noite, muito, luita, nuite, o mutioren artean. 4 frente a 4 hartu da, dardar, guardar, gehiengoak diranak, eta hautatu da hiru bigarren pertsona titxe, tetxe, objektu direktorentzat, dira gehiengoa, gainera hautatu dira normalean gehiengoaren soluzio gisa, baina beti ez da horrela gertatzen. Badira erabaki batzuk, ez diotenak logika honi erantzuten, baizik eta beste arrazoi batzui basater baterako literatur tradizioak duen pixua, badibidez meu irmanen kasua, edo portugesera hurbiltzeko nahi hori, hau da plural animais, edo isto, edo errendimendu handia lortzeko sisteman, esate baterako lelo oposizioa, baita ere titu diferentzialismoa, baita ere desprestigio soziala, fenomeno linguistiko batzu hildotuta. Gea da esate baterako. Beraz, arrazoi asko daude, aldaera asko daude, batzuetan modu kontzientean, eta beste batzuetan modu inkontzientean, eragina izan dutena, koine hau eraikitzeko egindako hautaketan. Eta gaur egun horrela ezagutzen dugu hizkuntza galegoa koine hori. Eta fenomeno dialektalen hautaketa honetan denok ez dute tratamendu eta zori berbera izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Manuel. Ia minuturen bat edo badaukagu, galderaren bat edo harren bat egin nahi izan eskero. Bai? Bakago mikrofon horik edo galderak egiteko. Bai. Sí, una apreciación a Joseba Baitua en el sentido... Bai, abaituari osnarketa bat, lehen bifurkazio, lehen banaketei buruz. Ez dakiz zergatik ez dan entzuten mikrofon hori. Ez dugu eitzen, ez zaigu iristen ahotsa. Badarazoren bat. Sí, tiene que hablar así. Bai, orduan, Koldo Zuazok esaten duenean lehen bifurkazio hori mendebaldekoa dela tasun kopuruaren gatik, baina hor ahulezia bat ikusi nuen eta behar bada pentsatu nuen ekialdera begiratu beharko litzatekela arkaismo asko dauzkalako erronkariko eta lapurdiko euskarak. Arkaismoak ez dira argudionak izaten bifurkazio goiztiarrak azaltzeko, baina Kapadoziaren kasuan hori izan da oinarria. Ni berrikuntzak bilatzen saiatu nintzen, eta bat izan ziteken kluster konsonantiko bat, igante, alte, sukalte bezalako hitzetan,
ezin daiteke frogatu berrikuntza den ala arkaismoa den, Michelenak dioen bezala, baina esango nuke osagai horrek alde bat marka dezake herriaren gainerakoen aldean. Afariren kontuarekin ados nago, Aihari eta Auhari eukitzea ekialdean, Erronkarin eta Mikuzen ez da oso argudio argia, ze berrikuntza bat izan daiteke, baina lehen gotikoa edota ondorengoa. Beraz ez da erraza argudio horiek erabiltzea, baina ulertzen ez dudana da zeintzu diren argudioak mendebaldeko tasunak edo ezaugarriak hain antigualekoak direla. Nola dakigu hori horrela dela, zertan oinarritzen gara? Bizkaitarrak zurekin bat egin egon zirela 8. eta 10. mendeetan, konforme, baino hori nola utzen dugu gertakari lingustikoekin, hizkuntz gertakariekin, plano berera ekartzeko. Pertzepzio ohikoena izan da, Bizkaiera Debaren arroatik harago oso urrun geratzen zela ingurukoetatik, pentsatzen zen baita hizkuntz ezberdin bat zela. Urtzi Erregerok Ertaroko euskara aztertzen duenean kontu hori aipatzen du baita ere, toponimiatik abiatzen da gehien bat, lehen banaketa nagusi hartan, herrialdean ikusten dituen terminoetan, mendebaldean daude komunak. Berri, barri, hiriuri, oste, mendebalean baino ez da agertzen, padura, termino asko dira, hitz asko dira, eta tasun asko, ezaugarri asko dira ezberdinitzen dituztenak, eta oso goiz ageri direnak mendebaldean. Nik uste dut alor hori espekulaziozkoa dela, eta nik uste dut, hau guztia hobeto argudiatu beharko dugula. Oraintxe ez dauzkat froga argiak mahai gainean jartzeko modukoak. Kluster konsonantiko hori, aipatu duzuna, sudurkaria eta horzkaria hartzen dituena, ekialdean besterik mantentzen ez dena, esan duzun bezala, badirudi hor, ziurgabetasun bat dagoela, ez da? Ahoskabe, ahostun, da orain, aldatzen doa, altu zaintu mantentzen dira, beraz, hor ez daude argi gauzak. Ubularrekin eta obikariekin ikusi dugun bezala, hizkuntza historikoan hartzen dira, isoglosak martzen dituzten ezaugarria, baina esan nuke fluktuazio haundia dagoela. Nik uste du lanean jarraitu beharko dugula, ze froga argirik ez dauzkat. Ez ditut ikusten. Evidentzia asko, datu asko bai, baina ez dakit, zer gehiago esan. Ez dakit erantzun dizudan ere. Ja. Buenas, pasatzu gara. No, bueno. No, es simplemente un... Nik besterik gabe komentario bat, iruzkin bat aritz entzat. Softwareari dagokionez, etiketatze egiteko, ahozko korpusean SFS oso software erabilia da, label teknologietan, nik ahots sintesian asko lan egin nuen horrekin, baina gaur egun bat nator zurekin, software hori ez dela bat ere egokia etiketatzea egiteko, soinuzko korpuserako, baina prataren aukera, prat da programa bikaina analisi fonetiko egiteko, baina uste dute ahozko korpusaren pretentzioa harago joan behar duela.
analisi fonetikotik harago joan behar duela. Nik imaginatzen dut uneren batean etiketatu egingo da morfologikoki, baita ere sintaktikoki, pragmatikoki, eta pratek ez du eskaintzen malgutasun hori. Beraz, nik besterik gabe proposatuko nuke, gaur segurenez ere programa erabiliena da ELAN programa. Eta programa hori oso malgua da, utzi egiten du etiketatzea egitea maila oso desberdinetan, oso modu errazean. Nik gonbidatzen zaitu gutxienez proba dezazun eta ikusi nola funtzionatzen duen. Praten proposamenari dagokionez badakit beste programa batzuk daudela, aukera desberdinak eskaintzen dituzenak, baina egia da gainera ibilbide bat landua dugula jadanik, eta bilatu behar dugu ze bateragarritasun dagoen egin dugunarekin eta egin nahi dugunarekin. Bilatzen duguna ez da etiketatzea edo fonetikoki lantzea baizik, eta guk identifikatu nahi dugu ze puntutan gauden, gero beste ikertzaile batzuk horren gainean, korpus horren gainean egin dezaten, baina nola nahi ere apuntatu dut zure proposamena, eta hainbat proba egingo ditugu softwareekin. I would like to add on that because I completely agree with you. Elan is a much better bet. I'm from the country of... Ni Prat hirietatik nator, Herberetatik eta ela ere erabiltzen da. Izan ere lanean ari gara eta elak aplikazio zabalagoa dauka, hobea da. Eta Prat azterketa fonetikoan erabil daiteke. Mas Planck Institutuan horretan dihardute lanean, beraz ikuste dut harremanetan jarri beharko genuke haiekin eta laguntzeko pres nagoni, oso pozik lagunduko nuke. Orduan, gaurko saioa amaitu beharrean gaude, eskerrik asko etortzagatik eta jakizue bihar jarraitu egingo duela honek. Eskerrik asko.